Buenas tardes a todos y a todas. Son las 4:01 y vamos a dar comienzo al pleno correspondiente al mes de marzo. En primer lugar, como hago siempre, un aviso para los vecinos y vecinas que nos acompañan hoy. Pasa castellano. Vecinos, vecinas o quienes nos acompañéis tienen a su disposición el servicio de traducción simultánea euskera-castellano, castellano-euskera, y para ello los utensilios a tal efecto necesarios. Eta beraz, iragarkia eginda, hasiko gara gai zerrendarekin, edo hobe esan da gai zerrendan sartu baino lehen, minutu bateko isilgunea gordeko dugu gaur goizean udal talde politikoen bozeramaileekin hitz egin ondoren adostasuna batetara llegatu gera, isilguneko edo minutu bateko isilgunea gordetzeko Bruselan gertatutako atentatu terroristaz gaitzesteko eta bertan gertatutako biktimenganako eta euren familia eta deskinenganako gure elkartasuna adierazteko. Beraz, minutu hori gordeko. Por lo tanto, vamos a guardar ese minuto de silencio. Beraz, orain bai, gai zerrendari aurre eginez, 42. puntua, lehenengo puntu bezala, Getxoko udalbatzak 2016ko otsailaren 24ean egindako aurreko ohiko osoko bilkuraren akta onesteko proposamena. Inork ez du iradokezun edo aldaketa proposamenik aurkeztu, beraz, onetxitzat eman dezakegu akta, inork ez baldin badu ezer esaten. Eta beraz, hurrengo puntura pasatzen gara, kaso honetan, alkatetzaren esparruan, 53. puntuan, bozeramaileen batzordearen akordioaren berri ematea, martxoak 8 emakumeen nazioarteko eguna dela eta. Idazkari jauna. Alkatetza proposatuta, hau da, jakitu negotea bozeramaileen batzarrak erabakitako onetzitako adierazpen instituzionalaz. Udalerri eta eskualdeetako gobernuek bat egin dute emakumeen eta gizonen arteko berdintasunaren alde Europan eta munduan. Europako udalerri eta eskualdeen kontseiluko gizonen eta emakumeen arteko berdintasuna tokiko bizitzan sustatzeko batzorde iraunkorrak adierazi du, emakumeen eta gizonen arteko berdintasuna funtsezko eskubidea eta oinarrizko balioa dela demokraziarentzat. Tokiko eta eskualdeetako gobernuak herritarrengandik gertuen dauden esperak dira. Eta hortaz, esku hartzerako maila garrantzitsuak dira oraindik ere dirauten desberdintasunei aurre egiteko eta emakumeen eskubideak Europan eta mundu osoan sustatzeko. Emakumeen nazioarteko egun honetan 2016ko martxoaren 8an, tokiko eta eskualdeetako gobernuen ordezkariak helburu hauen inguruan elkartu dira. Gogoratzea, demokrazia ezin eraiki daitekeela emakumerik gabe. Eta horren bestez, beharrezkoak diren neurriak hartu behar direla maila guztietan, tokikoa, eskualdekoa, estatukoa eta Europakoa.
emakume eta gizonek parte hartze berdina izan dezaten erabakiak hartzeko prozesuetan. Emakumeen eta gizonen arteko berdintasuna gure balioen eta Europar gizarteen oinarrizko elementua dela bermatu dezatela eskatzea estatuetako gobernuei eta Europako instituzioei. Beraz, elementu horrek agenda politikoaren erdigunean egon behar du, eta politika eta lege garrantzitsu guztietan txertatu behar da. Berdintasunaren aldeko konpromiso formal bat hartu dezatela eskatzea Europako hiri eta eskualde guztioi. Batzordea 2006an plazaratu eta dagoeneko 1500 hiri eta eskualdek baino gehiagok sinatu duten tokiko bizitzan emakumeen eta gizonen arteko berdintasuna lortzeko Europako gutuna sinatzearen bidez. Genero berdintasunaren alde lan egitea tokiko gobernuek emakumezkoen egoera profesionala hobetzea babesteko zerbitzuen kontratatzaile eta hornitzaile diren aldetik eta emakumezkoek ekonomiari egiten dioten ekarpena aitortzea. Berdintasuna eskualde eta toki mailan sustatzeko neurri politiko konkretuak hartu ditzatela eskatzea. Guturaren sinatzaileari batzordeak behatoki honen bidez eskura jartzen dituen tresnak erabiliz, estatu bakoitzean tokiko eta eskualdeetako gobernuei ematen zaizkien boteren arabera, eta horren implementaziorako beharrezkoak diren finantza eta giza baliabideak eskaini ditzatela. Emakumeek 21. mendean pairatzen jarraitzen duten indarkeria salatzea. Bizitza pribatuan, zein publikoan, emakumeen aurka zuzentzen dien indarkeria forma guztiei aurre egin behar zaie eta ezabatu egin behar dira. Honako forma hauek barnez hartuta, emakumeen trafikoa, sexu esplotazioa, etxeko indarkeria eta giza eskubideak urratzen dituzten gainerako ekintza guztia. Genero indarkeria prebenitzeko eta horren biktimak babesteko eta laguntzeko politika eta lege bateratuak sortu ditzatela eskatzea estatuetako gobernuei eta Europako Batasuneko instituzioi, emakumeen aurkako indarkeria eta etxeko indarkeria prebenitzeari eta haren aurka borrokatzeari buruzko Europako Kontseiluaren hitzarmena, Istanbulko hitzarmena, berretsi desatela eskatzea gobernu nazionalei. Kontuan hartzea, gerra eta jasarpenatik ihes eginda gure hiri eta udalerrietara iristen diren errefuxiatuen artean dauden emakume eta aurren behar espezifikoak. Beharrezko harrera eta arreta ziurtatzea eta era guztietako indarkeria eta diskriminazioa eragoztea. Maila globalean, elkarlanean aritzeko borondatea erakutsi desatela. Nazio Batuen erakundaren 2030ko agendaren 5 helburua lortzeari begira. Horrek xedetzat hartzen baitu emakumeen aurkako diskriminazio forma guztiak ezabatzea. Eskerrik asko, Keltze Iguren. Eskerrik asko, arratsaldeon guztioi. Os traemos a este pleno la dación de cuenta del acuerdo alcanzado en la Junta de Portavoces celebrada. Bozeramaileen batzordean lehengo martxoaren 8an hartutako akordioa dakarkigu emakumeen nazioarteko egunaren karietara. Eta gogorarazi nahi dut erakunde baten adierazpena gai garrantzitsuei buruzkoa dela. Eta gaioen kasu honetan hala da, gizonen eta emakumeen arteko berdintasuna. Testu honetan proposamen bat dago eta aurreko urtetan bezalakoa. Aurten ez da berdinsarearen ekimenez etorri, baizik eta berdintasunerako batzorde iraunkorrean hartutako erabaki baten bidez etorri da. Eta horregatik hori da gizon eta emakumeen arteko berdintasunerako Europako gutunaren 10 urte betetzen direlako. 2007an onartua. Eta testuinguru horretan, deklarazioaren helburua da Europako tokiko gobernu guztiak ikusgai jartzea. Adierazi bai dute berdintasunaren aldeko konpromiso irmoa dutela euren udalerrietan. Deklarazio hau behar bada lausoa ageri daiteke alor honetan Getxoko udalak aurten eta aurreko urtetan hartutako erabakien konparatzen baldin bada, baina Europako hirien adostasun puntuak biltzen ditu. Izan ere, maila desberdinak daude Europako hirietan. Era berean,
Berritasun kontseiluan eta udal talde guztiei ekarpenak egiteko eskatu zala, baina etzan ekarpenik jaso. Eta bukatzeko hasi naizen moduan. Adierazpen hauen helburua batez ere izaten da konpromisoa ikusgai jartzea erakunde horren aldetik eta kasu honetan gure udalarena. Babestea merezi duen kausa baten aldeko konpromisoa. Eta era honetako adierazpen hauetan erkide dugun hori jartzen dela azpimarratuta eta ez desberdintzen gaituen hori. Beraz, urrengo puntura paratzen gara. Ogasuna kontuak, ekonomia sustapenak izabalebedak hezkuntza gaztere eta euskaren esparruan, 54. puntua, hainbat dekreturen berri ematea aurrekontuak egarrizko kredituz baliatuta aldarazita. Jaskari jauna. Batzordearen proposamena hau da. Kreditu gehigarrien bidezko aurrekontu aldaketaren dekretuetaz jakitun geratzea eta bertan zerrendatzen dire dekretoa. Eduardo Andrade. Muchas gracias, señor alcalde. Buenas tardes a todos y a todas. Mila esker, alkate jauna, eta hemen bildu garen guztioik. Berriz ere publikoki salatu nahi dut, areto hontan, eta berriz ere aktan agertzea nahi dut, alkateak eta bere taldeak gure bizilagunen diruakin nola jokatzen duen. Berriz ere berri ematen digu, baina guk ez daukagu bozkatzeko aukerarik tesoreria soberakinaren diru horrekin zer egiten duen. Ez dio, iritzirik eskatzen gainentzako udalei. Getxo Antzokiari 850.000 euro bideratzen ditu Getxo Antzokia ondori gabeko zaku horretara. Santa Eugeniako plazara ete 1.970.000 euro bideratu ditu eta beste diru batzuk era. Ez du galdetu, ez du adostu zer egingo den plaza horretan. Badakit dena legezkoa dela eta beste garai batean delegazio bidez alkateak eskumen hori jaso zuela, 82,5 milioiko kredito guzti horien 1/5 bere esku dauka erabiltzeko. Eta horrela nahi bezala erabili dezake diru hori, delegazio horri esker. Hala da hori, baina ez gaude ados. Uste dugu delegazio hura gehiagizkoa izan dela eta aldatu egin behar da. Mila esker. Antxa Gutierrez. Kaixo arrastion. Guk puntu honetan eta hurrengoan ikusten dugu aurreko legealdian errepikatzen den konstante bat, ez? Eta udal diruaren erabilera eta nola erabiltzen da, nola aurrekontu horiek nola erabiltzen da dirua, gobernu taldeak martxan dituen 2 makroproiektutarako aurrekontuak hemen pleno honetatik pasatu barik, ez? Eta kasu honetan 2 milioi euro, ia 2 milioi euro Romoko kulturetzean ingurua urbanizatzeko eta 1,5 milioi Getxo Antzokirako. Eta hauen gainera ia erdia hartzen da etxe bizitzara zuzendu beharreko PMS delakotik, ez? Hortik hartzen da. Eta Getxo Antzokia sari garela, aprobetxatuko dugu esateko erdoiltzen ari dela. Eta, ikusi dugu nola oxidoak kalte egiten duela, ez? Eta oraindik ez dakigu ea zein bideragarritasun ekonomiko eta zein bideragarritasun soziala izango duen Antzokiak, baina dagoeneko inauguratzeko oraindik denbora geratzen denean ikusten dugu erdoiltzen hasi dela. Ez dakigu kudeaketa honen metafora, hori amaieraren metafora bat dela, ez? Eta ikusita, beldur gaude, ea gertatu zitzaiguna Gobelako polikiroldegian. Hori ere izan zen, estrenatu eta berehala hasi zen, nolabait dirua izan zen zulo beltz bat. Eta beldur gaude Antzokiarekin gauza bera gertatuko zaigu, eta izango dela zulo beltz bat, zeinetan dirua sartu beharko dugu etengabe, ze ematen du hasiera ona ez duela izan. Eta, pentsatzen dugu gainera hori, urrengoetan
olakoak gertatzen baldin badera, espero dugu hemendik eztabaidatzea eta hemendik jakitea zer dirua gastatzen den, ze ikusten dugu nola hori behar bada konpontzeko zulo beltz horretan, oraindik ez dakiguna zer bideragarritasuna izango duen, ez soziala, ez kulturala, ez ekonomikoa, zulo horretan dirua sartzeko ohitura jarraitu eta hemendik pasatu barik atzeko atetik jarraituko duela. Beraz, guk ere honetan, eztabaidatu ezin dugun honetan ere gure politika honen kontrako jarrera adierazi nahi dugu. Eskerrik asko. Zuri, Iñaki Amorortu. Eskerrik asko. Bueno, guk también tenemos algo que decir a este respecto. Guk ere badugu zer esanik kontu honi dagokionez. Hiru kreditu gehigarri pasatzen dira hemendik, batzuk garrantzi gutxikoak txikia direlako, eta orduan berri ematen moduan ematen dira. Gero beste gastu batzuk ez dira lehentasunezkotzat jotzen, eta orduan akordio proposamen gisa ekartzen ditu, eta azkenik garrantzi handikoak jotzen direnak, eta ez ditu osoko bilkura ekarri nahi eztabaidatzeko, baizik eta berri ematen moduran. Eta hor sartzen dira Santo Eugenia plazakoa, Getxo Antzokia, eta 2,5 milioi euro ari dira gure aurpegi aurretik pasatzen, eta oposaketaren aurretik pasatzen, eta guk ezin dugu ez zer egin horri buruz, haserretu besterik. Zergaitik ekartzen ditu ona diru kantitate horiek, zergatik ez ditu ekartzen akordio proposamen modura, denon artean erabakit ezagun, guztion dirua obra horietara bideratu nahi dugun erabaki dezagun. Badirudi alkateak demokraziaren beldur dela. Egoera hau demokraziaren aurkakoa da. 2011an eskumen delegazio bat egin zion plenoak alkateari, eta egoera horren ondorio da hau. Hala esan dute, aurrean hitzaren erabileran nire aurrez hitz egin dutenak, eta horrekin ados gaude. Baina guk eskatzen dugu eztabaidara ekar ditzala, horrela herritarron nahia gauzatu dezagun. Arratsaldeon. Bueno, voy a intentar ser muy breve y muy claro. Saiatuko naiz labur eta argi intzatzen. Osoko bilkura honetan aho batez erabaki izan bi ekipamentu hoiekin aurrera egitea. Eta, eraikitzen hasi ondoren, talde batzuk babesa kendu zioten proiektu honi. Udal talde hau zer egiten ari da? Hasiera batean, osoko bilkura honek hastea erabaki zuen bi azpiegitura horiek bukatzeko konpromisoa betetzen. Alderdi Popularrari esan nahi diogu guk ez dugula gehiengo absolutorik izan. Beraz, osoko bilkurak erabakita dauzkagu, guk dauzkagun eskumenak. Bilduri ez da erdoltzen ari, detaile teknikoak nahi izan ezkero, hurrengo plenoan hitz egin genezake. Egurraren tinteaz eta mintza gaitezke, baina ez da ari erdoltzen. Eta guk taldeari, jarrai ezazue haserretzen, baina guk argi daukagu, zein den gure konpromisoa. Bi ekipamentu horiek, behar izan zehatz batzuei erantzuten diete eta herritar askok eskatuak dira. Eduardo Andrade. Gracias, señor alcalde. Vamos a ver. Este pleno nunca aprobó el proyecto de construcción, osoko bilkura honek inoiz ez du proiektu hori onetsi. Aldaketa urbanistiko bai bat adostu zen, eta geratu zena zen eraikitze proiektu hori zatikatu egin zen pleno honetatik ez pasatzeko. Ze ez zuen behar besteko babesik lortu. Beraz, proiektu hori era horretan etzen onartu pleno honetan. Eta orain egiten ari den maketa honek gainera hasiera batean onartu zen ura, ez dute elkarren batere antzik, ez da? La delegación al alcalde se aprobó por mayoría absoluta del PNV más Ezker Batua. PNV, Ezker Batuak, antzeko taldeek
Zarragoaren garaian onartu zen eskumen delegazio hori. Zarragoaren garaiokoa da delegazio hori. Ez da 2011koa aurrekoa da. Baina, ez dugunez aurrekontuak aldatzeko modurik aurkitu, horregatik jarraitzen du. Imaginatzen dute, inork ez dula ardura bere gain hartuko erdoiltze kontu horrenak. Gaur, prentsan irakurri dut, egurraren taninoak omen dira erortzen ari direnak, baina nork hartu du egur hori hor jartzeko erabakia? Hasi, orduko fatxada zikintzen ari duten likido batzuk erortzen ari dira eta itxusitzen ari da. Eta hor ere, dirutza bat sartu beharko dugu hori garbitzeko. Zeinek hartu zuen egur hori hor jartzeko erabakia. Inork ez zuen pentsatu zer gertatuko zan, ez da, demorarekin. Gero, arkitektuak esango du, ez dakit, ingurumenarekin bat etortzearren dela, eta kulturetxearen kontuan bezala, ez da. Materialaren zahartze natural horri etekinen bat atera nahiko dio norbaitek. Inork ez du bere bizkar hartuko ardura. Eta azkenean udalak ordaindu beharko du hori konpontzearen kostua. Santiago Zaindeko hitza eskatu da horretik eta ez dioteman. Vale, eskerrik asko alkate joana. Bueno, a nosotros nos gustaría un poco hacer memoria, se ha hablado del Getxo Antzoki. Guk, Getxo Antzoki aipatu denez, pixka bat atzera egin nahi nuke. 2010ean gu oraindik ez geunden hemen, eta kontratuen legean, garai hartan, bidea ematen zuen proiektua zatikatu eta aurrera egiteko, ez da. Guk, proiektu osoa lizitaziora ateratzeko proposamenarekin ados egun ginateke, baina horietzen egin. Eta gogora ekarri nahi genuke uztaileko plenoan hartutako akordio bat, ez da? Akordio hori aurrera aterazan eta aurrekontuaren 110%tik gorako proiektuak herritarren inkesta baten mende jarri beharrakoak ziren. Ez zertarako, Getxoztarrek erabakitzeko modua izan zezaten ze obra mota nahi dituzten egin euren udalerrian. Eta, Romnoren erreforma proiektuan gaudenez, hor hausnarketa bat egitea beharrezkoa litzateke, ez da? Rom horren erreforman. Izan ere, hor badaukagu lan bat egiteko. Hausnarketa hori besterik ez nuen egin nahi, mila esker. Arantxa, oimai. Bakarrik komentatzea Arregi jaunari askoz lasaiago gelditzen gaela jakinda tinte arazoa dela eta ez oxidoarena, eta espero dugu hurrengo hirigintza batzordean azalduko duzula, eta espero dugu gaitz guztiak, edifizio horren gaitz guztiak horiek izatekoa. Zeia badaukagu aurreko esperientzia bat beste edifizio batekin, beste udal edifizio batekin, eta badakigu zer den izatea horrelako zulo bat urtero behar duena dirua funtzionatzeko. Beraz, pizkat lasaiago eta hurrengo hirigintza batzordearen zain. Eskerrik asko. Zuri. Iñaki Amorortu, zure da hitza. Eskerrik asko. Nada, aclarar a Joseba Arregi, pues que nosotros no estamos en contra de Joseba Arregiri argitu nahi nioke gu ez gaudela obra bukatzearen kontra, ez dugu inoiz esan hori. Gu bakarrik esan dugu ez gaudela ados nola egiten ari den kontu hori. Guk nahi genuke diru hori beste kontu batzuetan gastatzea. Baina ez gaude obra hori bukatzearen kontra, ez dugu alakorik esan. Joseba Arregi. Bueno, por aclarar, Eduardo, falla la memoria. Eduardo, oroimenak uste dut huts egin dizula. Proiektu hau 2010ko apirilean onartu zen aho batez. Eta aho batez aldatu zen PGU plana, APO plano hori, eta egungo plan horretara ekarri genuen, eta zuek ere aldeko bozka eman zenuten. Eta lehenengo fasea ere pasasan plenotik hor lurrazpiko egitura hori egiteko. Eta horrek ere Alderdi Popularraren babesa jaso zuen. Eta gainerako doiketak herritarren parte hartzearekin egin zen Alderdi Popularrak behin eta berriz eskatutako zerbait. Eta hor txertatu ziren behin betiko proiektu horretara doiketak.
nik, ez dut arkitektuaren defentsarik egingo, haren kurrikulona hortxe dago. Eta, material ontakoa izan edo bestekoa, eraikina garbitu beharra dago. Egurrezkoa izan, kristalezkoa izan, edo dena delakoa izan, ez da? Ez dezagun gauza zentzugaberik esan. Santi, proiektua faseka zatitzeak emaitza oso onak eman dizkigu, zen merkatuari doitzeko aukera ematen digu. Gobela politikerioldekiaren kasuan, antzeko, hausnarketa bat egin genuen, ez da? Eta Iñaki nik zuena ez dut ulertzen. Esaten duzue, ez duzuela nahi proiektua gelditzea, baina nahiago duzuela beste zerbait egitea, baina zertara nahi duzue zuek dirua bideratzea. Zuek egin behar duzuna da guzak proposatu, eta orduan erantzungo dizuegu. Ezker, Eduardo Andrade, zu eskenengo txanda. Eskerrik asko. Nosotros aprobamos, que repetimos, nosotros estamos a favor del antzoki y a favor de la cultura. Antzokiaren eta kultur etxearen alde gaude, horregatik onartu genituen urbanizazio planaren aldaketak. Baina ez gaude ados, bai gainean, 40 milioiko proiektu batean jarri zitzaigunean, eta esan zenigutenean, fasetan zatituko dugu, eta ez, gu horrekin ez gaude ados. Ikusten dugu, hilez hil, behin eta berriz dirua sartzen eta sartzen eta sartzen ari dela, maileguekin eta lursailak saltzen jarraitzen dugu, eta ez dakigu diru hori guztia, zer egiten den horrekin, ez da? Eta orain, orban horiek agertu dira. Hasieran lehen proiektua harri beltzezkoa zen proiektuak, eta orain berriz egurrezkoa da. Imaginatzen dut, hirigintza batzordeak esango digula zenbat diru kostako zaion getxostar bakoitzari fatxada hori garbitzea. Behar bada ez dugu garbituko, eta gelituko da zikina, marroia, hori neritzat diseinu akatsak dira. Se manifiestan las redes sociales, les parece feo. Nire iritziz, eta, sare sozialetan, beren iritzia plazaratzen duten herritarrentzat, itxusia da hori. Eta hori jakin nahi dugu. Nork garbituko du, eta zenbat diru beharko dugu garbiketa horretan. Imaginatzen dut, esango diguzuela, ez da? Enpresara bat kontratatu behar baldin badegu, garbiketa hori egiteko. Batzaigu ondo iruditzen, behar bada, beste material bat hautatu izan bagenu, behar bada, kostu horri ez genuen aurre egin beharko. Zergatik aukeratu zen egurra? Eta guk hori adirazten dugu, nola transferitzen den dirua antzokira. Eta horretaz hitz egiten jarraituko dugu, eskerrik asko. Iñaki Morrotu, eskenengo txanda. Para contestar al señor Joseba Arregui, que dice que no nos entiende. Joseba Arregiri erantzutearen esaten digu ez digula ulertzen, baina nik labur erantzungo diot. Ongi garbi azalduko diot. Guk ez dugu nahi etxe bizitzetara bideratutako dirua getxo antzokian gastatzerik. Ez dugu nahi etxe bizitza sozialetarako dirua getxo antzokira bideratzerik beste leku batetik atera zazue dirua. Santiago Sain. Bueno, ya me hecho Arregui, pues hablabas de que dividir la obra, el proyecto. Arregui, esaten zenuen fasetan banatzea obra, horrek doitzeko aukera ematen digula, bai, behar bada egia da, baina guk uste dugu horretaz postea edo zoriz sortatu diren emaitza batzu ez postea, ez da zuzena. Kontrako emaitza ere sortatu izan ziteken, eta beraz, guk hasieratik proiektu horri bukaera manai genioke, hasieratik egin ziteken hori, lizitazio bakarra eginda, eta une jakin batean, eskerrik asko. Joseba Arregui, eskenengo txanda. No me sale el nombre. Ez eta ateratzen izena, bai, Eduardo, hori da.
bikaina zela esan zenuten, 2010 urtean, oker ez banago. Beraz, orain gustatzen ez bazaizu ere, hori horrela da. Beraz, besterik gabe, eta bide batez, proiektu hori aukeratu genuenean, Romoko kulturetxearen proiektu aukeratu genuenean, aditu bat ekarri zenuten, eta ark onartu egin zuen, hau da, orain egiten ari garen hori bera onartu zuen. Beraz, inoiz ez da izan harri beltza ideia. Bazegoen infografia bat beltzez, baina etzen harri beltza. Eta, bai, guk beti garbituko ditugu kultur baliabidetako eraikuntzak, nola ez. Beno, Iñaki pozten naiz bestalde. Azkenean badakigu zer nahi duzuen, hau da, kontua da, etxe bizitzara bideratzea dirua, bale, perfektoa. Baina hori ez da batera ezina, beste ekipamentu batzuk edukitzearekin, adiez, getxok behar dituen ekipamenduekin. Eta Santi, ez da zoria, hau da, guk ez dugu zoriarekin jokatzen, kudeatzen dugunean. Guk profesional honekin lan egiten dugu, eta lizitazio bakarra edukizan bagenu, gehiago, askoz diru gehiago gastatu behar izango genuken, eta gainera gero krisia etorri zen. Beraz, urrengo puntura partzen gara, 55. puntuan, hainbat dekreturen berri ematea, transferentzien bidez aurrekontuak aldarazita. Jaskariuna. Batzordearen proposamena hau da, transferentzien bidezko aurrekontu aldaketaren dekretuak jakitun geratzea, eta bertan zerrendatzen dire 3 dekretu. Eduardo Andrade. Sí, gracias, señor alcalde. Este caso yo creo que es más sangrante que el anterior. Nik uste dut kasu hau oraindik ere larriagoa dela. Delegazio bat izendatu da, tesoreriaz hitz egiten dugu. Kasu honetan gauza bera dugu, partida bat dago eta bertan hor jakinarazten da. Nikuk iritzia eman, besterik ezin dugu egin, eta gaur konturatzen gara, gaur jakinarazi digute, alkateak diru hartu duela, etxe bizitzarako aurrekontuetan zegoen diru bat hartu duela eta antzokira bideratuko duela. Beraz, guk Alderdi Popularrean esan nahi dugu horren kontra gaudela. Hau da, horrelako diru mugimenduak egitearen kontra gaudela. Etxe bizitzara bideratuako diruak hor gelditu behar dugu. Hor gelditu behar du diru gutxi delako. Eta beraz, etxe bizitzara bideratutako dirutik, diruetatik zati bat lortu da udalaren lurrak saltzetik, eta hori orain bideratuko da Getxo Kultur eta Antzokira. Eta gure ustez, hori gaizki dago, guk nahi dugu aktan jaso dedila horren kontra gaudela. Esker, Iñaki Amorortu. Eskerrik asko. Bueno, a riesgo de ser pesado con este tema... Ez dut, astu nahi izan nahi, baina berriz esango dut. Azken aldi honetan, osoko biltura guztietan, kreditu eransken hauek ditugu, eta kreditu aldarazpena ditugu, Getxo Antzokira bideratuko diren diruak. Eta alkateak esan digu, etxe bizitzara bideratutako diru bat bajan emango dela, eta beste aurrekontu partida batean alta emango dela. Beste gauza batzutara bideratuko dela. Guk ezakigu arrazoia duen ala ez, baina guk txosten hau eskatu dugu, idazkaritzan dago eskuragarri, eta guk txosten horretan aurkitu dugu etxe bizitzako teknikariak sinatutako ondorio bat, eta esaten du korporazioak bere diskrezionalitatearen barruan, eta tarteko diren elementu guztiak kontuan hartuta, eta kontuan hartuta egokia den ala ez aukeran dauden destino guztiak, PMS-eren eraginpean dauden baliabideak nora bideratu. Hor aztertu dira, alkatearen arrazoiak zein izan diren, erabaki hori hartu izateko, eta fede honeko egintza batetik abiatuko gara, eta alkateari galdetuko diogu, osoko bilkura honetan, azaldu dezan zein diren bere arrazoiak, hau da, etxe bizitzako diru hori Getxo Antzokira bideratu izanaren arrazoiak. Dalze, gainditu dituzuen minutuak. Eskerrik asko. Jarraituko. Continúo, me gasto la siguiente... Bai, baina lehenengo galdetu behar beste norbaitek nahi baldin baduen hitzartu, edo bestela jarraitzen duzu. Bigarren txanda.
¿Acaso cree el señor alcalde que los jóvenes de Alkateak pentsatzen du behar bada, getxoko gaztek ez dutela etxebizitza behar? Eta beste galdera bat. Alkateak pentsatzen aldu babes ofizialeko etxeen beharrak oso ongi aseta daudela gure hirian. Alkateak pentsatzen du lehen estekoa dela obra faraoniko bat hiritarren etxebizitza eskubidea baino. Alkateak pentsatzen du, ze arrazoi du alkateak etxebizitza erostea ez den beste zio baterako bideratzea diru hau? Joseba Arregi. Bueno, lo primero es decir que no es cierto. Azteko, esan behar dut, etxebizitzaren destinuari buruz esaten duzuna, ez dela egia. Irakurri legearen 115. Artikulua, lurzoruaren legean. Nahikoa da, ez dugu joko honetan gehiago ibili behar. Gai hau oso serioa da, askoz ere serioagoa da, eta sartu egingo naiz gaian. Zein da guken proposamena PMS nora bideratzea proposatzen duzue? Hau da, existitu izango zen PMS hori? Non eraiki nahi du gukek etxe bizitza? Iturribarrin, Ormazan, Sarriko Bazon, Belantzan, nahikoa da, mesedez, etxe bizitzaren arazoa, konpondu nahi baduzue, egin ezazue etxe bizitza eraikitzeko proposamena, edo alokairua sustatzekoa, baina proposamen zehatza behar ditugu, eta ez ezazue demagogiara jolastu, gauzak suntxitzera jolastu, eta nahasmena sortzera. Iñaki Morortu. Bueno, vemos que no hay respuestas. Ez dago erantzunik, beraz, galderetarako. Eta beraz, Este tema sigue sin argumentarse. Gai honek ez du argumenturik, espedientean ez da zer agertzen, beraz, hau, erabaki arbitrario bat izan da alkatearen aldetik. Eta nik zinegotzi naizenez, ezin dut hori partekatu, kontuan hartuta zer nolako egoera soziala bizi dugun. Hau da, ez nago ados, etxe bizitza, hiritarrei eskaintzea ez den beste helburu baterako erabiltzerekin, dirua. Kontua da, alkateak erakutsi digula, osoko bilkura honetan, bere etxe bizitzarako politika ez dela existitzen. Eta etxe bizitzarako udal politika, hain zuzen ere dela, Getxo Antzokia eta kulturetxea. Hemen zerrari da gertatzen, lurzoruaren legearen arabera beste destino batzuk dira, baina udal honen kasuan destino bakarra da, Getxo Antzokia. Legearen arabera lehenestekoa da, baina gure etxe bizitza, baina gure hirian ez da existitzen. Eta legeak behar bada onartzen ditu beste destino batzuk, baina horrek ez du esan nahi, hiritarren beharrak alde batera utzi behar direnik. Beraz, hori gaizki iruditzen zaigu. Esker. Chef Holanda. Pues no pensaba intervenir sobre el tema del famoso plan de vivienda. Etxebizitza planen ospetsuaren inguruan hitz egingo dut. Akordio bat dago, bi alderdi politikoren artean, eta, behar badirudi, udal etxebizitza plana izendatu dela, baina ez da inolako udal etxebizitza planik. Gu hitz egiten ari gara, alderdi politiko desberdinekin, hain zuzen ere, etxebizitza plan berri bat idazten hasteko, gainditzeko, hain zuzen ere, orain arte, indarrean dagoena, hau da, lurzoru, hiri lurzoruan etxe bizitza eraikitzeko. Hau da, plana bikaina da, eta tarteko diren elementu guztiak kontuan hartzen ditu, baina osatu nahi dugu hori, beste alderdien parte hartzarekin, eta batez ere, etxe bizitzaren lege berria indarrean sartu delako. Beraz, plan berri bat bidean da, eta badago asmoa, aurreko legegintzalditik ere badatorrena, hori martxan jartzeko, praktikan jartzeko. Ezin izan da, talde batzuk kontra izan direlako, hementxe dauden talde batzuk hain zizen ere. Beraz, badago ideia bat, baina ez da ideia orokor bat, hori planteatu egin beharko da, baina badira helburu nahiko zehatzak, hartara etxe bizitza publikoak alokairurako eraikitzeko babespean. Ezin izan da atera, berriz ere esango dut, talde batzuk kontra gertu direlako, eta badiru dizuek ere jarrera berberan zaudetela orain. Eta ideia batzuk badaude, hobetu egin daitezke eta hobetuko ditugu. Esker, beraz urrengo puntura pasatzen gara, 56. puntua, kreditua erantziarazteko hainbat dekretuaren kontu ematea. Jaskari jauna. Batzordearen proposamen hau da, erazketaren bidezko aurrekontu aldaketaren dekretutaz jakitun geratzea eta bertan zerrenditzen dira dekretuak. Inork ez baldin badutxe eskatzen urrengora pasatuko ginateke, 57. puntuan, gehigarrizko kreditua honesteko proposamena, bi babes ofizialeko etxe bizitzak erosteko.
Batzordearen proposamen hau da. Honesteak igarrizko kreditu emateko espedienteak 2016 enbatekoa 284.854,10 euro duela aurrekontu partidak bertan zehazten dira. Ibon Rodríguez. Baina, arratsaldeon alkate jauna. Bueno, gizarte zerbitzuen legearen garapenak dakar jendarte zerbitzuen karta dekretua eta Bizkaian, beste lurralde historikoetan dagoeneko egina dutelako zerbitzu sozialen maparen berrantolaketa. Berrantolaketa honen ondorioz, zerbitzu sozialen arloan, zein eskumen dagokion erakunde bakoitzari zehaztuko da hots, zer nolako zerbitzuak eskaini behar dituzte udalek elkarrekin lanean, aldundiak eta jaurlaritzak. Eta berrantolaketa horren ondorioa da bi etxe bizitza hauen erosketa. Urteak eman ditugu bitarteko hauen beharrak azpimarratzen, eta urteetan zehar jaso ditugu erantzun korapilatzuak, baiezkoak ematen zuten ezezkoak eta antzekoak. Gaur zorionez urteetan eskatutakoak gauzatzen hasi da. Lege baten beharrez bada ere. Baina lege horrek zerbitzu sozialen berrantolaketak aldaketa gehiago ekarriko ditu. Kalean bizi direnentzako aterpearen inguruko aldaketa, egun ez dugun aterpea alegia, bitarteko gutxi dutenen jantoki sozialaren inguruko aldaketak, udalegoitzaren inguruko aldaketak etorriko dira, eguneko zentruen inguruko aldaketak, aldaketa nabariak izango dira. Eta aldaketek dirua eskatuko dute finantziazioa eta zentzu horretan ona litzateke ikuspegi orokor bat izatea. Egia da orain arte, batzordean, gizarte zerbitzuetako zinegotzi arduradunak berregokitzapen prozesu honen informazioa eman digula, baina gure ustez garaia da ikuspegi orokor bat izateko. Zeintzuk izango diren udalak hartu beharko dituen eskumenak, eta zeintzuk izango diren utzi behar izango dituenak, zeintzuk izango diren eskaini beharko ditugun zerbitzu berriak, eta nola eskaini behar izango ditugu, eta batez ere, aldaketa guzti horiek nola finantziatuko dira. Aldaketa orokorraren zati bat da, eta bi pisu hauen erosketa, eta ontzat ematen dugu, beharrezkoa direlako, baina aldaketaren ikuspegi osoa nahi dugu izan, eta aldaketa horren gauzatzean ere parte hartu nahi dugu. Eskerrik asko. Esker. Participar en todo ese proceso. Gracias. Eduardo Andrade. Gracias, señor alcalde. Desde el Partido Popular vamos a apoyar esta propuesta. Alderdi Popularrean proposamen honen alde izango gara. Gobernuak babesa eskatzen digu, babes ofizialeko bi etxebizitza erosteko, eta etxebizitzako bat amoblatzeko, altzariz janzteko, guruk baiezkoa erantzungo diegu, iruditze zaigu beharrezkoak direla, eta beraz, ados gaude horrekin, iruditze zaigu behar hori, estali egin behar dela, gure udalaren aldetik, eta beraz, baiezkoa botako dugu, baina, Ibonek esan duen bezala, iruditzen zaigu, faltan botatzen dugu, nolabait, aurkezpen bat, ikusteko zein izango diren udalaeko beharrak, alor honetan, hau da, Ibonek esan duen bezala, hainbat alorretan beharrak daude, eta gainera, mehatxu bat ikusten dut nik, apartamentu, Romoko nagusien etxeak zuzentzen dituen apartamentuetan bizi diren haientzako arriskoa ikusten dugu. Beraz, oraindik ere ez dago irten biderik, pertsona horiek etxe bizitza behar dituzte, eta beraz, 11 etxebizitza horiek hor daude, gaur egun ez dakigu zer gertatuko den, eta pertsona horiekin zer gertatuko den, eraiste mehatxu horren inguruan. Beraz, jakin nahi genuke, orokorrean gauza nola dagoen, eta gure herrian etxebizitza sozialerako beharra zein de, eta pertsona horiei irtenbide bat eskaintzea. Esker. Beste norbaitek. Gracias, ¿alguien más? Elena Coria. Bai, arratsaldeon guztioi. Bien, el sistema vasco de servicios sociales se orienta... Euskal sistema soziala, zerbitzu sozialen sistema, poblazioaren bitartez finantzatzen da, eta gizarte bazterkerian egoeran daudenei erantzun bat ematen saiatzen da. Beste sistema eta eremu batzuekin elkarlanean jardun da, helburua da egoera horietan dauden pertsonei nolabait estaldura bat eskaintzea, eta hori ezinbestekoa da ongizate estatuan babes sistema bat edukitzea hain zuzen ere. Getxoko udalak bi etxebizitza horiek erosten ditu behar jakin batzuei erantzuteko, hain zuzen ere ostatu zerbitzu bat martxan jarri ahal izateko, zerbitzu sozialen kartan agertzen diran zerbitzu batzu dira hain zuzen ere.
martxan jarri beharko dira, udalak martxan jarri beharko ditu, eta beste udal batzuek ere bai, hainbat zerbitzu, hainbat baliabide, Eusko Jaurlaritzak eta Foru Aldundiak ere bai, eta horiek agertzen dira, orain urrian, 2015 urrian, onartu den zerbitzu sozialen kartan edo gutunean. Eta hor agertzen da zer nolako baliabideak jarri behar diren martxan eta eskaini behar diren. Santiago Saiz, nik eskertzen dizut abizatzea, ze batzutan zaitut ikusten eskaini horretan. Mila esker. Eskerrik asko, Alkaterina. Bueno, Ciudadanosen txalotu egiten dugu proposamen hau, iruditzen zaigu horrelako erabakiak hartu behar ditugula, etxebizitzaren alorrean, udalak etxebizitza sorta bat eduki dezan, halako beharrei aurre egiteko. Eta gogorarazi nahi dugu gainera, joan den osoko bilkuran akordio balortu genuela, bizigune plana hobetzeko. Espero dugu hori ere gauzatuko dela, eta horrela, udalerri honetan utxik dauden 3.000 etxebizitzatik gora baliatu izango ditugula. Orain, hausnarketa bat ere egin nahi dut, iruditzen zaigu beharrezkoa dela udal etxebizitza bulego bat bultzatzea. Zertarako, hiri honetako beharrak kudeatzeko. Eskerrik asko. Beraz, bozketan apartzen gara, proposamenaren alde, hau batez, onetsita, eta urrengo puntua batzen gara beraz, 58. puntuan gehiagirrizko kreditua donosteko proposamena, babes ofizialeko etxebizitza bateko altzariak erosteko, idazka diona. Batzordearen proposamena da, honestea gehiagirrizko kreditua emateko espedientea 2016 zazpi zenbatekoa, 18.688,43 euro duela aurrekontu partidak bertan adierazten dira. Bosketara partzen gara orduan, proposamenaren alde, berriz ere hau batez, beraz, onetsita geratzen da proposamena, eta mozioak eta interpelazioan esparruan sartuz, 59. puntuan, PP alderdiko udal taldeak aurkeztutako mozioa Getxoko familiei laguntza. Miguel Ibabe. Gracias, señor alcalde. Moción del partido... Eskerrik asko, alkate jauna. Sobre apoyo a la familia Getxotarra. PP udal taldeak aurkeztutako mozioa Getxoko familiei laguntza. Mozio honen bitartez, udaleko talde popularrak gure udalerriarentzat horren oinarrizkoa den familia laguntzen jarraitu nahi du. Krisi ekonomikoaren garaian eta suspertze ekonomikoa ematen ari den une honetan, familia bere bizikoa izan da eta oraindik ere bada gizarte honen garapenean. Familia laguntza, babesa eta kemena ematen den tokia da. Bertute eta balioen eskola da. Familia esfortzua, lana, sakrifizioa eta eskuzabaltasuna da. Guztiok, norberaren alderdi politikoa kontutan hartu barik, gure gizartearen muinaren garrantzia azpimarratu behar dugu. Familia. Familiaren bizitza egiteak aitita mamaren lana aitortzea dakar. Baita guraso askoren lanaren garrantzia nabarmentzea ere. Gutariko bakoitzak bere kasu pertsonala izan dezake gogoan. Alaginez gero, adibide bikainak izango genituzke. Adibide horiek herritar anonimoak dira. Getxoko biztanleak, familiari buruz hitz egiteak termino bat aipatzea baino askoz gehiago da. Familiari buruz aritzea etorkizunari begira segurtasuna esatea da. Udaleko talde popularraren ustetan oso garrantzitsua da gehien behar duten familiek aurrera egiteko laguntzak izatea eta prest dago guztion artean laguntza horiek negoziatzeko eta adosteko. Horrenbestez mozioa aurkezten dugu guztion artean jorratu dezagun. Udaleko talde popularra familiaren errenta estandarra abian jartzea proposatzen dugu. Hau da, per capita errenta, seinalaben kopuraren araberakoa eta horiek eragiten duten gastuaren araberakoa. Era horretan, familia bakoitzaren ikuspegi errealagoa lortuko da. Popularrok, aipatutako errenta estandarra udal honetako jarduketa guztietan kontuan hartzen nahi dugu. Esate baterako honako jarduketa hauetan bekak, laguntzak, zerbitzuak, etxebizitzak eta mar. Diru-sarrera familiako kideen arabera aztertzak udalerriko biztanleei emandako laguntzak kuantifikatzerakoan objetibotasun gehiago izatea bermatuko du. Eta horregatik guztiagatik Getxoko udal talde popularrak egiten du hurrengo erabaki proposamena. Lehenengoa, Getxon familiaren egun bat ezartzea, Getxoko familia guzti golazarrea respetua eta eskerrona adierazteko. Bigarrena, familiaren errenta estandarra ezartzea udalerrian ematen diren beka laguntzak kenkari eta bestelako guztietan, bai udalekoetan, bai erakunde autonomokoetan. Eta hirugarrena, mozio hau udaleko hedabideetan jakinaraztea. Eskerrik asko. Bai, Txefonanda. El
Gobierno vasco publicó un decreto hace 3 años. Eusko Jaurlaritza dekreto bat argitaratu zuen duela 3 urte eta esate zuten helburua zela familia errentaren estandarizazioa depuratzea edo araztea nolabait. Familia politikaren alorreko laguntzak estatuko lege bat hartzen du bere baitan eta joan den ostiralean Urkullu lehendakariak gainera familiei laguntzeko proiektu bat aurkeztu zuen 201 milioi euroko inbertsioarekin. Eusko Jaurlaritzaren dekretu bat aipatu dut eta deskribatzen du familiaren batasuna eta 5. artikuluan aipatzen du eta 6. artikuluan barkatu aipatzen du nola kalkulatzen den koefizientea. Hor aipatzen da hitzez hitz ezkontidea edo izatezko bikotea eta aipatzen dira eskatzaileak bikoterik gabekoak, ezkontiderik gabekoak. Beraz, guraso bakarreko familiak. Baina niri iruditzen zait, Alderdi Popularrak emozio honetan egiten duen deskribapena edo interpretazioa familia mota bakarrarekin lotuta dagoela, da familia eredu tradizional batekin. Eta ez ditu aipatzen beste modu bat bestelako konbibentzia ereduak eta behar bada badira bikote heterosexualak, bitiro heterosexualeko osatutako familiak, baina beste batzuk ez dira horrelakoak. Batzuek matrimonio erlijiosoak egiten dituzte, beste batzuek ez, eta erabakitzen dute izatezko eskubideak egitea. Eta beste hiritar batzuek erabakitzen dute elkarrekin bizitzea inori konturik eman gabe eta inongo registrotan agertu gabe. Eta gainera, bestalde, badaude pertsona batzuk bakarrik bizi direnak, hau da, singleak, bikoterik gabeak, eta aukeratu dezakete aita edo ama izatea. Haiek ere. Proposamen honetan bigarren puntu bat badago, gu ados gaude, onargarria iruditzen zaigu, baina ezin dugu mozio honen alde bozkatu, zarkitua iruditzen zaigu ikuspegia, eta iruditzen zaigu aspektu reproduktiboa edo igualketaren aspektua aipatzea zarkitua gelditu dela, eta rol sozial jakin batzu bakarrik bultzatzen direla. Eta ikusi behar dela osongi zein rol transmititzen diren. Eskerrik asko. Zuri, bai. Gracias, señor alcalde. Susana Andoyo. Bueno, esto es un poco en la línea de lo que ha dicho el señor Landa. Bueno, Landa jaunak esan duenaren aritik, guk ez dakigu zer hartzen den hemen familiatzat. Gu ados gaude, neurri jakin batzuekin, hau da, ados egongo ginen, natalitatea bultzatzeko neurri batzuekin, baina honekin ez gaude, ados. Hemen familiaren ondasunak ez dira kontuan hartzen, beraz, iruditzen zaigu hau ez dela zuzena. Eskerrik asko. Koldo Iturbe. Bai, arratsalde on guztioi, momentu egokian ekartzen duzu gaurko osoko bilkura honetara zuen proposamena. Batez ere Eusko Jaurlaritzak lehendakariaren bitartez familia eta haurtzaro estrategiaren lerro nagusiak azaldu dituelako Gasteizen martxoaren 19an. Horrela 2008tik aurrera Jaurlaritzak 200 milioi euro gehiago bideratuko nahi ditu urtero familia eta haurtzaro politika sozialetarako, gaur egun bideratzen denez aparte. Helburua erakunde arteko estrategia bat gauzatzea da, egonkorra eta zabala, familien eta haurtzaroaren aldeko herri itun baten bitartez, eragile guztiekin, bai alor pribatuan, bai publikoan, erakundeak, alderdi politikoak, eragile sozialak eta hirugarren sektorea, gaia jorratzeko ibilbide horria omen da. Eusko Jaurlaritzak dekalogoa osatu du seme-alabak dituzten familiei oinarrizko balibideak emateko eta aurren probezia saiesteko. Gazten emantzipazioa sustatzeko, gurasoek seme-alabei beharrezko denbora guztia eskaintzeko, familia eta lana uztartzeko eta horren arretarako kalitatezko zerbitzua eskaintzeko, denentzat eskuragarri izateko moduan. Gure helburua familiak segurtasun pertsonalerako egitura giza sendotzea da, eta horretarako ezinbestekoa da babestea, adierazi du Urkullu lehendakariak. Hau da gure proiektua, eta honen garapena izango da gure proposamena herritarrei. Horrek ez du baztertzen, zuek hemen proposatzen duzuen neurriren bat. Eskerrik asko. Esker, beste norbaitek. Bai, Miguel Ibabe. Gracias, señor alcalde. La verdad es que me resulta llamativo como... Deigarria iruditzen zait, zer nolako interpretazio eta ondorioak ateratzen diren, batzuetan txapeletik, txefok esaten zigun bezala. Hain zuzen ere, martxoko dekretu hori, aipatu den dekretu hori, da guk oinarritzat hartu duguna, eredu gisa, lortzeko familiaren errenta estandarizatu hori ikusteko bideragarria dela,
eta hain zuzen ere getxoko familietan erabili dadila eskatzeko. Bestalde, zer nolako balioak ari garen transmititzen, erligiotsuak diren ala ez, hori zuk zeuk asmatu duzu, zuk ondorioztatu duzu. Bakoitzak nahi duen bezala transmititzen du balioa, familiaren balioa. Hau da, nork erabaki dezake, bakoitzak erabaki behar du eskondu ala ez, baina ez gara inor hemen ona etorri eta esateko zer nolako familia hitz egiten ari garen. Hau da, dekretuaz ari gara hitz egiten, errenta estandarizatuaz ari gara hitz egiten, eta getxoko kasuan zer nolako diru laguntzak nahi ditugun ari gara hemen aipatzen. Ez dugu hitz egiten ez transexualez, ez bikote homosexualez, ez familia eredu ezberdinez. Guk diru laguntzetaz hitz egiten dugu, familientzako diru laguntzetaz, eta hain zuzen ere, hau, Gipuzkoako familia ugarien federaziotik sortu da. Bermeok udalak jarri du martxan, Eusko Jaurlaritzak ere bai, eta Getxoko udalak jarri lezakena izango balu. Txefok, nik ezakit, zuk zure etxean izan duzun inoiz familiarik, ezakit zer nolako familia izan duzun, baina eskertuta gongo zara zure familiarekiko, ez da? Familia, termino zabala da, eta ez da hor barruan gauzazko sartzen dira, hau da, oso gauza zabala da. Bestalde esan nahi dut, ez dudala nahi familiaren kontuan gehiago zehazterik, nik, gauza jakina zen, hau pleno horrentara ekarriko genuela, eta beti bezala, edo ia beti bezala, gu saiatuko gara, existitzen ez den aldea bilatzen, hau da, misteriotxua den zerbait bilatzen saiatzen ari zarete, hori da ikusten duguna, baina eta berriz pleno honetan, beraz, beti proposatzen ditugu gauzak, Getxoko hiritarren mesedetan, eta nahi ditugu familiak bildu, indarrak batu, nahi ditugu neurriak jarri jendeari laguntzeko, baina ikusten dugunez, beti esaten digute, ezin dizuegu aldeko botoa eman, ez delako bikote mota jakin bat aipatzen, edo ezin dut babesa eman, ez dakiz zergatik, eta beraz, beste alde batera begiratzen ari zarete, eta ez dugu ezer egiten, beti horrela gaude, hau gertatzen ari da beti osoko bilkuretan azken hilabeteetan. Getxoko jendearen alde egiten dena, den guztia, herri honetako jendearen alde egiten dugun guztia, arrazoi bategatik edo besteagatik, edo hau interpretatzen dudalako, edo hau nahi dudalako, ez da inoiz aurrera ateratzen, hori gertatzen ari zaigu. Bai, zuri, Txefolanda. Yo no me voy a suicidar con carácter retroactivo, soy de familia numerosa. Ni familia ugarikoa naiz. Eta ez ditut alderdi erligiotsuak aipatu familia zitzein dudanean. Hau da, badaude pertsonak bide administratibotik bikote gisa osatzen direnak, eta beste batzuk erabakitze dute ez egitea. Nik ez dut mespretsatu inor, alderantziz. Nik, hain zuzen ere esan dut, aukera guztiak direla errespetatzekoak. Eta berbada ez dut argi utzi. Baina nik ikusten dudanean mozioaren testua, itzaurrea, esaten dut, familia lana dela, eskuzabaltasuna, sakrifizioa, edozein motetako familia, nola ez? Bai, hori egia da. Guztiok, gure alderdi politikoa alde batera utzita, balioa eman behar dugu familiari. Hori da gizartearen muina. Baina zer nolako familia, hori da kontua. Nik aipatu dut, 2015-2012 dekretua. Badago dekretu bat, uztailekoa, familiaren politikan alorreko diru laguntza estandarrak arautzen dituena. Eta hor, 5. eta 6. artikuluan aipatzen dira antolakuntza edo familia eredu desberdinak. Eta hori ez da agertzen zuen mozioan. Berriz esaten dut, horregatik zaharkitua, tradizionala eta errespetagarria iruditzen zait. Eta horretxegatik esan dudana, nik ez nuen errespetua faltatu nahi, ez dut ezer asmatu, ez dut ezer txapeletik atera. Beraz, eta bestela barkatu jazue, ez zen nire asmoa. Esker, Ibon Rodríguez. Bai, arratsaldeon. Esandako gauza batzuek ez ditut aipatuko, familia renta estandarraren inguruko araudegia eginda dago, eta dagoeneko hor ez dago ezer berririk. Baina bai, aipatu nahi dut, mozioari dariogun kutsua. Hau da, mozioaren argudiategiaren 3. paragrafoan,
eskertzen da bereziki erderaz idatzita dagoelako eta erderaz irakurri behar dalako, aiten esfortzua eskertzen da. Famili eredu guzti horretan amak ahaztuta geratzen dira, eta beraz, aldez aurretik pentsa dezakegu eredu patriarkalaren jarraipena bilatzen duela mozio honek. Ez da aipatzen familia monoparentalak, ez dakigu bi emakumeek osatutako familia kontutan hartuko lirateken, bi gizonezkoak, edo munduan zehar dauden familia asko eta asko. Eta gero familiaren eguna eskatzen da, eta agian nobel litzateke pertsonen aldeko politikak egitea, eta familia eredu guztiak onartzea, eta hola, litzateke beharrezkoa familiaren eguna izango. Baina bukatzeko betikoa. Alderdi Popularrak azken aldi honetan mozioetan sartzen dau, guztiokin elkarlanerako joera daukala eta hori lortu nahi duela. Hori ala bada, nire galdera da, eta zergaitik orduan ez dugu mozio honen berri izaten gainontzeko talde politikoek plenora etorri aurretik. Zergaitik beti aurkitzen garen plenoan honekin, zergaitik ez gaituzue deitu bilera batetara, zergaitik ez dituzue egin proposamen bat honen inguruan lantzeko, hori da ulertzen ez duguena, edo bai ulertzen dugu barkatu. Bilatzen duzuena da titularra, beti bezala. Edo bestela egin dezakegu froga bat. Gu EH Bildukoek aurreko plenoan baietz eman genion Alderdi Popularreko bi mozioi onak zirelako pentsaten genuelako. Oain zuek daukazue gero aukera, gure mozio batzuei, ez guztiei, baietz emoteko, getxoko herritarrentzako onak direlako, egin zazue. Baina ez, beti izaten duzue gauza bat, eta gero, Madriletik etortzen dira agindua, betetzen dituzue, eta hori da agintzen duena. Beraz, gure mozioan ezetxa da, ezetxa mozioa Darion Kutsuagatik, ezetxa titularra bilatzen duelako, eta agian bere bozkatzelentzako titularra hartu delako, baina ez gure baietza. Eta familia ugarien kontzeptua eta familia renta estandarren kontzeptua ontzat ematen dugu, eta lantzeko prez gaude. Baina landu dezagun, behar den tokietan, eta ez beti, kamara, edo justo momentu honetan, oraindik egokiagoa den hitza bat, kamara edo titularraren bila. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Bai, Miguel Ibabe. Gracias, señor alcalde. Mila esker, alkate jauna. Ibon, lehengo hilean esan dakoa errepikatu dut. Guk ez gara ona etortzen kamararen eta titulararen bila. Jendeari on egin dizaioken zerbaiten bila gatoz. Ez daukagu mandaturik, Madriletik, ze ekimen hau, familia errenta estandarraren kontu hau Euskadin sortua da, familia ugarien federaziotik. Etxebiden eta Eusko Jaurlaritzako dekretu bauetan aplikatzen da, beste alor batzuetan ere, eta guk nahi genuen, getxoko udalak hori praktikan jartzea ere, ezta? Beraz ez gabiltza titularren bila. Eta familia definizio baten bila ere ez goaz. Dagoeneko zerbait familia errenta estandarra eta gure ustez baliagarria izan daiteke. Ez dut uste txefo zaharkitua denik emozio hau, ez da klasikoa edo alakorik. Dagoeneko Eusko Jaurlaritzan dagoen zerbait tera batu nahi luke getxoko udala. Beraz busketara. Pasatzen gara mozioaren alde. Alderdi Popularra, abstentzioak, jentzaleak, sozialistak eta Ciudadanos eta kontra, guk etxo eta EH Bildu, beraz bertan bera geratzen da mozioa. Eta urrengora pasatzen gara, 60. puntuan, PP Alderdiko Udaltaldeak aurkeztutako mozioa, Neguriko tren geltoki zaharraren eraikina. Iñaki Amero. Gracias, señor alcalde. Buenas tardes a todos y a todas. Moción del Grupo Municipal Popular sobre el edificio de la antigua estación
Neguriko tren geltoki zaharraren eraikinari buruzko mozioa. Getxon metroa jartzeaz geroztik, Neguriko tren geltokiaren eraikina ez da erabili. Gaur egun, aipatutako eraikina taberna delakoa salbu itxita dago, bere ate eta leioak adreioekin eta zementuarekin itxita daude. Bestalde, aipatutako eraikina Neguriko erdigunean dago, metroko geltokiaren sarbidean. Eskola autobus mordoaren geralekoa da, halaber, paseatzeko plaza txiki badago nagusientzat, umeak dituzten amentzat, eta eraberean inguruan biltzen diren gazten topagona ere izan ohi da. Udaleko talde popularreko kideok uste dugu aipatutako eraikina gaur egun erdi utzita dagoena oso erabilgarria izan daitekeela udalarentzat. Esate baterako gizarte kultura auzo bilera ikasketa etxe gisa erabil baitaiteke. Eraikin hori berreskuratu egin nahi genuke. Ziurrenik Getxoko biztanleak gai gara eraikinari erabileraren bat emateko. Hortaz udaletik higiezinaren erakunde jabeari aipatutako eraikina erabiltzen uzteko eskatu behar diogu. Horretarako inplikatutako erakundeek hitzarmen bat sinatzea proposatzen dugu, Getxotarrek higiezin hau erabili eta gozatuko dutela bermatzeko. Horrekin batera, herritarren parte hartzea proposatu nahi dugu, auzoko ekeurek proposa dezaten zein erabilera eman nahi dioten eraikinari. Getxoko udaleko talde popularreko kideok herritar askok proposatu dizkiguten eta guk bildu ditugun ideiak aurkeztu nahi ditugu. Ideia, xarma duen eraikin hori aisialdiko zentroa bilakatzea da, horrek higiezinaren bi solairuak mantentzea ahalbidetuko bailuke. Asmoa bere eraikuntza errespetatzea da, beti ere bere espazioak aprobetxatuz. Beko solairuan komun publikoak jarriko lirateke, baita erakurtzeko gune bat eta ordenagailuak ere. Lehenengo solairua ostera edo bilerak egiteko egun egisa erabili liteke. Hori da, gure bigarren iradokizuna, baina debatea irekin nahi dugu, eta herritarren zein gainerako udal taldeen proposamenak entzun. Guretzat beretan garrantzitsua dena eraikin hori berreskuratzea da. Horregatik guztiagatik Getxoko udal talde popularrak egiten du hurrengo erabaki proposamena. Lehenengoa, Getxoko udalak dagokion erakundeari Neguriko geltoki zaharraren eraikina udalari erabiltzen uzteko eskatzea. Bigarrena, parte hartze herritarra irekitzea gune horretako herritarren artean euren ustez udalak eman beharko lioken erabilera ezagutzeko. Eta hirugarrena, mozio hau udaleko hedabideetan jakinaraztea. Ikus dezakezuenez, proposamen bada, irekia uzten dugu, talde guztiek azter dezaten, eta, Getxotarra guztiek ere. Ideia batzuk ematen ditugu, ez dugu esaten ideia hoiek gauzatu behar direnik, zer egin egin nuken asaltzen dugu, baina kostu handirik gabe, bilera gela txiki batzuk, aisialdirako gela batzuk, eta, auzoko zonalde horiek pixkat hobetzen. Guk lan egiteko pres gaude, mai gainean jartzen duzuen guztiarekin, ez gaude itxita, eta proposamen horren gainean, hitz egiten az dezagun nahi genuke, ez da? Uste dut, zonalde horretako guztientzat, interesgarra izan daitekela batez ere gazteentzat. Zuri, Maite Arraitza. Arratsaldeon. Bizkaian trenbide eta aldiriko garraioen sareak Bilbo Plentzia, Lutxana Mungia eta Bilbo Galtzadak Lezama lineak ustiatu zituen. Egun 18 geltokietatik bakarrik 5 biziraun dute. Horien artean Neguriko geltokia. Gure jende artean sasoi batean isla den elementu bati buruz ari gara. Kultura ondasun bati buruz. Beraz, garrantzitsua deritzogu honen berreskuratzea eta mozioan aipatzen den bezala eraikuntza errespetatuz egitea. Eraikuntza desitxuratu lezakeen erreformak beti ere saiestuz. Bestalde, posten gara mozioan herri partaidetza proposatzea, baina gure ustez, auzokoen artean irekiko den prozesu parte hartzaile hori ez da soilik udalak euren nahi eta beharrak ezagutzeko izan behar. Prozesu parte hartzailea haratago joan behar du. Badakigu, hirigintza parte hartzaile kontzeptuak zer tranpa ezkutatzen dituen. Udalak menua antolatu eta herritarrek proiektu hau edo bestearen artean aukeratu. Eta gure ustez, herritarrek prozesu osoan parte hartu behar dute. Hau da, sukaldean sartu eta menua erabaki. Horregatik eta kontuan izan da, mozioaren helburu nagusiena prozesu parte hartzaile bat martxan ipintzea dela, Alderdi Popularrak eraikuntza horretarako egiten duen erabileraren iradokizuna soberan dagoela uste dugu. Hala ere,
funtsesko eskakizunarekin bat egiten dugunez, baiezko bozka emango diogu. Esker. Ike Prada. Eskerrik asko. Lo primero, anunciar que lehenik eta behin iragarri nahi dugu podemos votar en contra de esta moción de fondo positivo cuyo fin e intención nos agrada y funtsean positiboa irutze zaigula mozio hau, ezta? Baina, alde ere ezin dugu bozkatu ze, gure oinarrizko planteamentuekin ez dator bat, beraz, abstentziora joko dugu. Baina guk taldeak ere nahi luke eraikin hau berreskuratu eta balioan jarri. Izan ere elementu garrantzitsua da, ez bakarrik duen xarmagatik, arkitektura aldetik eta alderdi historikotik duen garrantziagatik ere. Getxoren historioak baditu zutabe batzuk oinarrian eta haietako bat gaur metroa eta lehen trenbidea zen horretan dago. Aski da historiaren errepasu labur bat egitea horretaz konturatzeko. Se pasó a un desarrollo urbano sustentado en jarduera ugari biltzen zituen enrailoiek eta gero hirigintza aldaketa handi bat etorri zen. Con las cuando entonces novedosos y de moda baños de mar, encontró en los arenales y marismas de Getxo. Garai batean itsas bainuak berriak eta garrantzitsuak ziren eta alderdi horretan ere garrantzi handia izan zuten trenbide hoiek. Gero prentziaraino luzatu ziren tranbide horiek. Getxoko historiaren alderdi hori aintzat hartuta, eta La Serena Santana eta gero Neguriako burgesia horrentzat izan zuen garrantziaz gainera, aintzat hartu behar da, Erromo auzoaren oinarriak ere hor kokatzen direla, ezta? Eta hor ere trenbide horrek garrantzi handia izan zuela. Geltoki hori da garai hartako jatorrizko elementu bakarra, bere hasieran San Ignaziokoa deritzona eta gero Negurikoa. Historiaren zati horik garrantzi handikoa da eta guk taldeak alderdi horretatik garrantzi handia ematen dio eraikin horri eta berreskuratzea garrantzitsua eta beharrezkoa dela uste dugu. Bestalde zuen akordio proposamen horretan herritarren parte hartze prozesu bat ezabaltzea eskatzen duzue, euren interesen berri izateko. Hor esan behar da badaudela bi arrazoi nagusi guk alde ez bozkatzeko naiz eta eraikin horren berreskuratzea beharrezkotzat jotzen dugu. Alde batetik eta errespetu guztiarekin zalantzak sortzen zaizkigu, ze horrelako prozesurik ez duzue proposatu beste kasu batzuetan, ez da nagusien etxean edo Romoko kulturetxean eta bar. Behar bada, lehen egiten zen bezala ez da galdetu, entzun eta gero ikusiko dugu modelo horrekin hartzen da kontu hau ere, ezta? Eta amaitzeko esan nahi dugu guk taldeak apustu irmo bat egiten dugula, gai honekin ikuspegi global bat hartzeko. Plan integral bat egin behar da ondare eta interes elementu hoien berreskuratzeko eta ez, aurretia zinolako plangintzarik gabe elementu isolatu batzuk berreskuratzearen alde, ezta? De los orígenes de este pueblo. Fuerte de la Galdea, de grandísimo valor y abandonado. Fuerte de la Galdea, adibidez, balio ikaragarria duen erekin bat, baina urte luzetan abandonatuta egonda. Orain, zorienez, iritsi zaio interesa jasotzeko Punta Begoña. Lehen hotel bat nahi genuen, eta orain berreskuratzeko plan milionario bat bideratuko da. Baina B plan bat besterik ez da, hotelarena aurrera ateratzalako. Nagusien etxearen kontu hori, lehengo sakristia hori. Hor ere hainbat aldaketa izan dira urteetan zehar, eta erabiltzaileen iritzia aintzat hartu gabe gainera. Portu Zaharra ere eta rehabilitazio integralerako zonalde modura, ez da? Y que más de 2 años después, e infinidad de anuncios convertidos en falsas promesas, hainbat promesa faltsuen ostean, etzaie oraindik erantzun garbirik eman
herritarren eskakizunei. Beraz, proposamen hau ez dagoenez plan global baten barruan, abstentzioa aukeratzen dugu. Eskerrik asko. Bueno, pues esta es una propuesta más, ¿no? Mila esker. Hau alderdi populararen proposamen bada eta gehitu behartzaio aurreko plenoetan egindako proposamenei. Adibidez, Lagaleago fuertearen berreskuratzea, onartua izan zena, geltokiaren plazarena ere hor geneukan, eta hor geltokiarena daukagu orain, ez da, neguriko geltokiarena. Beste kasu batzuetan, alkatesaren etxearen berreskuratzeaz ere hitz egin dugu, eta, dagoeneko hainbat osoko bilkuratan esendakoa errepikatzera gatoz. Gai hauek batzordeetan hitz egin beharko genuke. Getxoko zonalde batzuek arreta gehiago behar lukete, bai hirigintza zonaldeak, bai kanpokoak, adibidez, Bolue aldea. Hor, baliabide eta gehiago bideratu behar lirateke. Uste dugu egokia litzatekeela Getxoko leku eta zonalde emblematikoak berreskuratzeko plan bat egitea edo ona litzateke, baina behar bada ez da orain une egokia horrelako azpiegituretan inbertsioak egiteko, baina behar bada horrelako proposamanen bat onduko balitz, baloratuko genuke. Joseba Arregi. Bueno, volvéis a traer la puesta en valor, la rehabilitación de este edificio. Bai, eraikin honen berreskuratzea eta balioan jartzea dakarkizue berriz, baina guk gauza bera esan behar dugu berriz. Ez da udalarena, eta ez dugu uste, hala izango denik epe laburrean. Eta gainera, rehabilitazioak inbertsio handia eskatuko luke. Legegintzaldi hontan, gure kultura ondarearen berreskuratzean lan egiten jarraituko dugu. Adibidez, Bakeder edo sorginduaren kasuak bezalakoak. A propuesta del Grupo Popular, continuar con la puesta en valor del Fuerte La Galea. La Galea fuertearen edo udal kanposantuaren rehabilitazioarekin jarraituko dugu, eta horiek alderdi popularrak proposatuak dira, baina bestelako baliabiderik ez daukagu oraingoz. Eta gainera, araudiz muga estuak ditugu. Hoy, por ejemplo, no solo sino la moción siguiente traéis Urrengo mozioan beste eraikin bat ekartzen duzue, eta beste eraikin horrek ere rehabilitazioa eta balioan jartzea behar due. Alegia, giza eta diru baliabideak eskatzen dituen beste proiektu bat. Adibidez, San Martingoa. Guk, uste dugu benetan ez dela errealista baiezkoa edo aldeko botua ematea. Bai, ados egon gaitezke garrantzi horretan, baina ez da errealista. Oposizio talde batek egin behar duena da, gauzak doitzea, ez da? Baina osoko bilkura bakoitzan ezin duzu ekarri giza eta diru baliabideak eskatzen dituen proiektuak, ze, karo, bakoritzak ekar ditzake gauza asko, ez? Beharren zerrenda horretan daudenak, baina eskumenen arabera gauza batzuk egin daitezke eta besteak ez, ezta? Bai, eta beraz, ados nago beharrezkoa dela, baina baditugu aurretik errehabilitatu beharreko beste eraikin batzuk. Iñaki Gamero. Iñaki Gamero. El tono a todos, porque veo que por lo menos... Bai, tonua bintzat eskertu behar dizuet guztiei, baina, gustatzen zait ikustea nola egiten duzuen ies guk proposatzen, zerbait proposatzen dugunean. Bilduk bintzat ambiguetasunik gabe erantzun du.
contando con nuestro pequeño patrimonio municipal, gure udal ondare txiki hori baliatu behar dugu, garrantzitsua baita. Bai, alderdi popularrak jarraitu egingo du horrelako proposamenak ekartzen, dagoeneko badauzkagun eraikin hoiek berreskuratzeko proiektu horrelakoak, ezta? Joseba, oso deigarria egiten zait zure justifikazioa, alegia zure zergatiaren justifikazioa. Esaten duzu alderdi popularrak baliabideak eskatzen dituen birgaitzeak dakartzela, baina bai, hala da. Baina uste dut nagusien etxea edo Lagaleako fuertearen edo Negurin aisialigune bat jartzearen proiektuak edo adibez lehen Bakeder eraikinaren errehabilitazioak, uste dugu ona dela dirua bideratzea horretara eta horretan jarraituko dugu, baina oso deigarria egiten zaigu gu hemen esatea, gu hemen gastu proposamenak egitea errealistak ez direnak, baina gaurko zerrendan ikusi ditugun 44 eta 44 eta 45 puntuan ikusi ditugun puntoien aldean oso diru kantitate txikiak dakarte gure proposamenak, benetan harrigarria iruditzen zaigu. Guk eskatzen dugu xarma duen eraikin baten birgaitzea, Neguriko geltokizarra, ez dakit zenbateko kostua izango lukeen, ez daukagu hori xehetasunez argituko liguken zerbitzu teknikorik, baina seguru nago orain dela gutxi gastatu dugunaren 10 bat izango litzatekeela. Duela ordu erdi bat gastatu dugun horren 10 bat. Beraz, benetan ez dut ulertzen. Baina, gutxienez eskertu nahi dut, eraikin hauek balion jartzearen garrantziaz behintzat jabetzen ari garela. Eta guk taldeari gutxienez eskerrak eman nahi dizuet esesko botoa eman ez izana, baina zuen argudioak ez ditugu oso ondo ulertu. Oinarrizko planteamenduak ez datozelako bat. Ez algatoz bat zonalde horretan beharrezkoa dela aisialdi zentro bat izatea? Ez algatoz bat gaztek behar luketela zentro bat zonalde horretan? Horretan uste dut denak gatozela bat. Ez dakit, nire taldeak horrelako proposamenak ekarri nahi ditu, helburu konstruktibo batekin. 3 minutu gracias, señor alcalde. Bagitu ditu soberan dauzkazun 2 minutuak. Nahi baldin bauzu urrengo txanda agortu. Vale, luego continuo si es necesario. Muchas gracias, señor alcalde. Beste norbaitek? Bai, Joseba, Arregi. Bueno, yo de las cosas que has dicho, yo creo que el patrimonio municipal del Ayuntamiento de Getxo no es precisamente pequeño. Nik uste dut Getxoko udalaren ondarea, udal ondarea, ez da txikia, baina eraikin hau zehazki ez da udal ondarearena, beste erakunde baten ondare da. No creo que habéis apoyado las galerías de Punta Begoña, ¿no? Nik uste dut, Punta Begoñako galerien balion jartze hori, uste dut ez duzuela babestu. Bai, babestu duzue Getxo antzokia, 2010ko plenoan gainera. Beraz, hasita dagoen zerbait bukatu beharra dago. Eta, gobernatzearen arteak, lehentasunak ezartzearen artea da. Eta gure lehentasunak gure hauteskunde programatan daude. Eta hortik aurrera, irekita daude, akordioak egitera hori balin bada zuen lehentasuna jartza zuen baien gainean eta ikusiko dugu. Kike Prada. Eskerrik asko. Un poquito incidir, comentarle a Iñaki... Iñakiri, esan nahi nik... La propuesta con nuestra buena voluntad de recuperar nuestro patrimonio... Errespetuz. No ya municipal. Nosotros nos referimos a esto como un patrimonio histórico. Behar bada ez da udal ondarea, baina ondare historikoa bada. Una historia muy importante de este municipio. Ze udalerri honen historiaren zati garrantzitsu bat dago bilduta eraikin horretan. Parte hartzearen kontu hori, ez da izan gu baiezkoaren aldera jartzeko adinakoa, ez da? Y los que se consideren, por eso hemos hecho referencia
Badakigu zerrenda luze bat dagoela, hori babestu beharreko eraikinekin, ezta? Badakigu egiten ari direla zerbait edo egingo dela beste kasu batzuetan, baina uste dugu irizpide garbirik gabe egiten direla gauzak. Udal taldeari dagokionez, deigarria egiten zait, kasu honetan ez digu galdetzen zertan nahi dugun inbertitu, beste kasu batzuetan bai galdetzen digu, baina oraingoan ez. Udalak zertan inbertitu nahi duen oso argi daukagu, oso argi utzi dute duela minutu batzuk. Besterik gabe, guk taldeak, aurrekontuaren partida zehatzetan gauzatzen denean hori, ikusiko dugu zer egin, ezta? Eta, Alderdi Popularari, animatu egin nahi diegu horrelako proposamenak egiten, zergaitik ez? Iñaki Gamero, azkenengo txanda. Gracias, señor alcalde. Voy a ser breve. Mila esker alkate jauna, labur. Joseba, gu Punta Begoñaren alde gaude. Esa edificación. Lo que no estamos es a favor de ese dispendio. Eraikin hori berreskuratzearen alde gaude, baina 11 milioi xahutzearen alde ez. Getxo antzokiaren alde gaude, baina ez gaude 40 milioi euroko getxo antzoki baten alde. La kultur de Romo, pero no estamos a Erromoko favor kulturetxearen alde gaude, baina makroproiektuaren alde ez. Udal taldeari babesa ematearen alde gaude, udalerriarentzat, getxorentzat ona den orotan. Gure herritarroi erabilera bat erraztea baldin bada. Baina ezin dugu horretan, justifikazio horretan munduko diru guztia xautu. Horregatik proposatzen ditugu horrelakoak. Dagoeneko baditugun dotazioekin eta baliabideekin obra faraonikoetara jogabe, guretzat garrantzitsuak diren zerbitzuak eman ditzakegulako. Por supuesto que estamos a favor de muchas cosas del equipo de gobierno. Udal taldearen proiektu askoren alde gaude, baina gastu publikoa nolabait razionalizatu egin nahi genuke. Joseba Arregi, azkenengo txanda. Iñaki, no se puede estar a favor de las galerías Punta Begoña. Iñaki, ezin da Punta Begoña galerien alde egon eta EHUk, 74 ikerlarik, Eusko Jaurlaritzak eta diputazioak babesten duten proiektu baten kontra egon. Ezin da, hori ez duzue, ez da zeuek ere sinisten. Kulturetxeak eta getxo antzokiaren kontua, makroproiektua deitzen diezun arren, zuek babestu egin dituzue. Bosketara partzen gara, beraz, mozioaren alde, Alderdi Popularra, EH Bildu. Abstentzioak, beste guztiak, beraz, onetsita geratzen da mozioa, eta hurrengora partzen gara, 71. puntuan PP Alderdiko udal taldeak aurkeztutako mozioa, Algortan nagusientzako lokalen bat egokitzea. Raquel González. Buenas tardes a todos. Arratsaldeon guztioi. PPko udal taldeak aurkeztutako mozioa Algortan nagusientzako lokalen bat egokitzea. Getxon, bistakoa da nagusiek edo erretiratuak lokal batean biltzeko elkartzeko duten joera, lokala egoitza gisa erabiltzen delarik. Hori Getxoko Andramarin egiazta dezakegu Urduñako mendatearen kaleko nagusien etxean jarduera pilu egiten baitira. Izan ere, duela nahiko denbora gutxi berritu eta handitu zen jarduerak ideen beharrentzako egokia den espazioan gauzatu alizateko. Romo areetan ere nagusien beste etxe bat daukagu kideen kopurari dagokionez jendetsuena. Lokala zaharkitua geratu da eta horren bestez gobernu taldeak zentzuz jokatzea eta tokia birgaitzea espero dugu. Gaur egungo lekua mantendu alizateko eta makro eraikinera leku aldatu beharrez izateko. Eraikin hori egiteko zeukaten guztia erabili dute, bere azken helmuga argi izan barik ere. Orain Algorta auzoko nagusien etxari buruz hitz egiteko txanda izango litzateke, baina ezin da, ez dagoelako. Nagusien elkarte bat gobernu taldeak aixiari dagokionez, nagusien babesaren gainean adierazitako axolagabekeria arintzen saiatzen dabil. Elkarteak 700 kide ditu ja da, baina bere beharretara egokitutako udalegoitzarik gabe jarraitzen du. Ez dago osoko bilkura honi gogoratu beharrik ere saiatu garela gobernu taldeak Urgul kaleko lokalaren egoera desblokeatzen. Izan ere, lokala gaur egunera arte
nagusien etxe gisa erabili da, baina aintzat izanik gobernu taldeak behin eta berriz ezezko eman diola gai honetan esku hartzeko nahiari, beste konponbide batzuk bilatu ditugu aurrera egiteko. Hori dela eta beste gauza batzuen artean udalarena den San Martin kaldeko 17. eraikina, behargintzako lokal zaharra, beste zerbitzu batzuen artean Algortako nagusien etxe berri gisa erabiltzeko eskatzen dugu. Eraikin horretan inbertitzea herrian inbertitzean da. Algortan dago Getxoko biztanle dentsitaterik handiena. Hortaz, eraikin hori itxita eta utzita izatea ez da egokia gure ustetan. Eta askoz gutxiago ere, nabaria denean auzo horretan espazio falta handia dagoela. Horregatik guztiagatik udal talde popularrak honako hau aurkezten du. Erabaki proposamena. Lehenengoa, San Martin kaleko 17. dagoen udal eraikina konpontzeko eta egokitzeko ikerketa eta proposamena egitea, beste zerbitzuen artean. Algortako nagusien etxea bilakatzeko espazio nahikoa egongo bai litzateke. Bigarrena, mozio hau udaleko edabidetan jakinaraztea. Esker. Bai, Susana Andoyo. Gracias. Bueno, coincidimos con el Grupo Popular. Bat gatoz alderdi popularrarekin. Beharrezkoa da Algortan espazio gehiago jartzea nagusien aisialdirako. Baina gainera, herriko asoziazioen ehunaren beharrak ere erantzun bat behar du. Eta hemen ikusten dugun paralisiagatik, beste taldeok behartuta gaude proposamenak egitea. Dugun beharragatik, proposamena jaso dugu, baina nagusien ideiak ez ditugu entzun, eta Getxon dauden elkarten eritzia ez dugu entzun. Behargintzaren antzinako lokala ez da toki bakarra gure nagusien beharrak erantzuteko gaitasuna duena. Horregatik, guk uste dugu, erabaki hau hartu aurretik, beharrezkoa dela balioestea dauden aukera guztiak, eta elkarteen iritzia entzutea kokapenaren inguruan. Gainera ezin dugu ahaztu, proposatuta dagoen eraikinak egiturazko kalte handiak dituela. Horixe ezarri zen urtarrileko hirigintzako batzordean. Hor esan zen San Martingo antzinako behargintza eraikinak, arregi jaunak esan zigun, eraikinak ez zituela beharrezko baldintzak betetzen, eta behargintzako antzinako eraikinak zailtasunak aurkezten zituela eraikinaren egoeragatik. Horregatik, proposamen hau entzun ondoren, talde popularraren proposamenaren aurrean abstentzioa izango da gure jarrera. Horrek ez du esan nahi, guk eskuak zabalik ez ditugunik talde popularraren aurrean, izan ere, gobernu taldeak immobilismo hutsa erakusten du alor honetan, eta guk uste dugu nagusiek parte hartu behar dutela kokapena erabakitzeko prozesuan. Eta behar guztiak nola ase erabakitzeko prozesuan. Arantxa Gutierrez. Bueno, historio bat kontatuko dugu. Udal bulegoan, lanean, ari ginela, etorri zitzaizkigun Ajane, Algortako jubilatuen elkarteko ordezkaritza bat. Presidentea eta zuzendaritza batzordeko kideak ziren. Esan ziguten laster hauteskundeak izango zituztela eta presidentea zuen ez berriro bere burua aurkeztuko nahi zutela gurekin konpartitu hori eta agur esatea eta gure laguntza ere eskertzera etorri ziren. Guk ere eskertu genien bizita eta haiekin solasean ari ginela, esan ziguten ea zer egin alzen behargintza San Martin 17an dagoen edifizio horrekin, ez? Hori izango zela, behar bada leku on bat, haien edo jubilatu guztientzako lekua, ez? Pentsatzen zuten, eta hori eman zuten ideia moduan. Eta gu galdetu genien, ea zelan zijoazten hitzaldiak edo solasketak Urgul kalean dagoen zerari buruz, lokalari buruz. Eta esan ziguten zeuketela inolako berririk eta haiek sekitela ez egoela akordiorik. Dena agindu genien gu galdetuko genuela, hirigintza batzordean galdetuko genuela ea zelan zegoen edifizio hori eta horren berri emango geniela. Eta galdetu genuen, eta esan ziguten edifizio horrek behar zituela, arazo estrukturalak zituela eta hori erabiltzeko
obra handia egin beharko zela. Gu gainera aurretik esan genien ez genuela oso egokia ikusten eskalerak daudela eta beste pentsatzen genuen haientzako ezela lekurik onena. Hortik aste bete edo gutxiagotara ikusi genuen nola titular batean Alderdi Popularrak eskatzen zuela justu jubilatuek edo ajaneko pertsona hauek esandako ideia hori aurkezten zuten proposamen moduan, aurkeztu zuten titularra eta guzti mozio hau eta nola proposatzen zutela ajane eta ez bakarrik ajanekoak, noski, beste erabilpen batzuk ematea edifizio horri, ez? Kasualitatea? Seguro. Ziur gaude, kasualitatea zela, ziur. Titularra bilatzen, ziur ezetz, badakigu ez? Aldetik, Popularrak berea ez den ideia propia baliz bezala aurkeztu du, ez? Ez dugu gure ustez, hori da errespetu falta alkarte bati, kasu honetan ajan elkarteari, eta zentzu horretan galdetu nahi diogu Alderdi Popularrari. Herriko taldei zer berigunea daukan. Hau da, jarraituko du lapurtzen haien ideak eta aurkezten bereak balira bezala? Gero, Alderdi Popularrak ez du dagoeneko nahi jubilatuen etxean BBK-ko urgulko kalokaletan egotea duela hilabete batzuk eskatu zuen bezala, orain ja ez du nahi hori beste leku bat. Edo bi nagusien etxean editu algortan. Badaukagu bat Romon, beste bat Andramari eta behar bada nahi ditu algortan bi. Eta zen izango da Alderdi Popularraren urrengo okurrentzia? Zeintzuk izango diran beste erabilerak, ez? Etxe horretarako beste erabilerak. Dena den, hemen esan den bezala, oraindik udal edifizio asko ditugu betetzeko. Eta gainera konturatu gara infografia programa berri bat daukatela eta oso proposamen politak egiten dituztela eta hor ikusten ditugula komunikabidetan, ez? Beraz, ikusten dugu, badauzkagula, geratzen diran urrengo 3 urtetan, horrelako okurrentzia asko ekarriko dituztela, elkarte batzuen izenean, elkarteek ez dakitenean. Ze elkarteko ekin hitz eginda ez ekiten mozioa ekarriko zutela. Beraz, seriotasun apurtxo bat eskatu nahi diogu Alderdi Popularrari eta elkartekiko berigunea eta errespetoa. Eta elkarte batek eskatzen badia ekartzeko horrelako eskaera ekar dezaten, baina mesedez, ez apropiatzea besteen ideiak eta ekartzea hemen bereak balira bezala. Eskerrik asko. Zurim. Raquel González. Me quiero centrar en el arreglo del chalet San Martín. Bueno, San Martín chaletaren konponketa hitz egingo dut, baina Arantxa ez ezazu sufritu, bai? Bakarrak zaretezuek, elkartekin hitz egiten duzuen bakarrak, eta guk ez dugu horretaz hitz egiten, ez dugu alde guztietan zintzilikatzen, eta behar bada ez dakizu, baina gauzak ez dira horrela, eta behar bada elkartekin hitz egiten dugunean, berrikusi egiten ditugu lokalak, utxik daudenak, ikusteko benetan konpondu daitezken eta eskaini daitezken. Eta batzuetan behar bada, batzuk gustatu egite zaizkigu, eta gero erabakitzen dute pertsona horiek guk hau plenorak hartzea. Zuk ez duzu, hau ez da zure jabetza, iritzi horiek ez dira zureak, baina guk lan egiten dugu, eta beraz ez naiz ezertaz lotxatzen, kontrakoa. Onatorri zara, saiatzera, Alderdi Popularrak besteen ideietaz jabetzen dela esatera, baina hori ez da gertatzen dela, kontrakoa gertatzen da. Bestalde, guk jendeari iritzia galdetzen diogunean, batzuetan lauoi ez dizuegu galdetzen, baina hemen 82.000 biztanle ditugu, eta nagusientzako lokal bat bilatzen dugunean, pentsatu dugu nagusiek edukiko zituztela esan beharreko gauzak, eta behar bada Paularekin ez dut hitz egin, nagusiekin hitz egin dut, algortako nagusiekin hain zuzen ere, eta gainera, osoko bilkura honek argi eduki behar du, elkarte horretan dauden 700 helduetatik aparte beste askore badaudela, eta batzuk ez daude zuzen bidean. Aurreko osoko bilkuran,
etzen ala, baina hemen orain Ajaneko zuzendaritzak du arrazoi guztia, ikus dezagun, zentratu gaitezen. Lehen esaten zenuten bilduk bezala, etzela jaramonik egin behar Romoko nagusien etxeko direktiba horri. Eta orain ikusten dugu, Ajane elkarteko esanari entzuten zaiola, guk denei entzuten diegu. Goikoi, behekoi eta erdikoi. Eta gero hemen proposatzen dugu onena iruditzen zaiguna. Eraikinaz hitz egin nahi dut. Eraikin hori oso gaizki dago eta algorta erdi-erdian dago. Metro asko ditu eta gauza askotarako erabili daiteke batez ere auzo horretan. Eta niri asko gustatuko litzaidake nagusien etxe uda municipal bat egongo balitz. Gero, norbaitek hor lokal bat eskatzen badu, aurrera, udalaren lokal bat egongo da hor, eta guk eskaini egingo dugu, getxoko udalak eskainiko du. Ez dute nahi, independenteak izan nahi dutelako, osongi, baina herriak, hiriak, auzoak, nagusi etxe bat behar du, eta ez du zertan egon elkarte baten mende. Baina hori bai, nahiago baldin baduzue, eraikin hori ez erabiltzea, eta alderdi popularrekoak gaiztoa garela esatea, esan ordez, gobernu taldeak zer nolako kudeak eta txarra egiten duen esatea bakarrik, ba ongi da. Ahazten zaizuena da, hemen EAJ gobernatzen duela, baina hemen horrela ez gara inora iritsiko. Esker. Gracias. Beste norbaitek. ¿Alguien más? Arantxa Gutierrez. Arantxa Gutierrez. Guk ez dugu zalantza jartzen zuek biltzen zaretela elkarteekin, eta gu ere bai, eta hainbat elkarteekin, eta gazte, zaharrak, denetarekin, eta ekartzen ditugu haien ideiak, eta haien proposamenak, eta lantzen ditugu, baina justo honen inguruan egia esan aitortu behar duzue ez dela edifiziorik egokiena pertsona nagusiak egoteko. Behar bada konponketa batzuk eginda, eta gainera, arazo ez da haien ahotsa egiten duzuela, haien ideiak nolabait lapurtzen dituzuela eta zuenak balira aurkezten dituzuela. Arazoa da, urrengo batean etorriko zaretela berriro beste proposamen batekin gauza berean oinarrituta. Eta lehen hona zen BBK-ko urgule zera akordioa lortu behar zen eta esaten genion gobernu taldeari horren inguruan akordio bate bilatzeko eta orain esaten diogu beste leku batean. Eta urrengoa esango da, ez dakit, erostea olako etxe bat eta horretan sartzea. Eta urrengoan beste zerbait, eta bueno, oso ondo. Eta titularrak egiteko eta olako infografiak egiteko oso polita da. Baina, bueno, gainera gauza batzuk errepikatzen dira ere legislatura batetik bestera, ez? Edifizio berbera eskatzen duzue eta ziur gaude, zaudetela hor begiratzen edifizio guztiak eta begiratzen zertarako balio alduten, ez? Eta ekartzen duzue. Bale, pues zilegia da. Baina esaten duguna da, kasu honetan, zuek aipatzen duzuela elkarte baten nahia eta elkarte horrekin hitz egin barik. Eta begiratu barik ea hori benetan haiek behar duten tokia den ala ez. Besterik gabe. Raquel González. No sé si es que como no la he traducido no la has entendido. Ez dakit, itzuli ez delako ez duzun itzuli, ez duzun ulertu, nik ez dakit euskaraz, baina ea ulertzen nauzun. Guk nahi dugu eraikin bat udal nagusi etxe baterako. Ia eskatu dizut mozio irakur dezazun, baina Ajane hitza zuk zeuk ekarri duzu. Elkarte hori algortan dago eta eskerrak hor dagoela, eta arduratzen da nagusien aizialdiaz, baina talde popularrak eskatzen du lokal bat, udal nagusi lokal bat. Ez dago halakorik, eta gero nahi duten elkarteek eskatu dezatela anegotea. Eta gukekoek esaten duten bezala, lokal asko daude, noski baiet. Eta esaten zaigu, ideiak ekartzen jarraituko dugula, noski horretarako gaude, osoko bilkurara ideiak ekartzeko. Eta nahi dugu, baliabide horiek udalarenak izatea. Batzuek ez dakizue hori zer den, baina alderdi popularra hortik doa. Esaten zaigu, bai, beste lokal batzuk karko dizkiguzue, bai, eta ongi etorriak izango dira, zuek ere ala egiten baduzue. Berre esaten dizut, irakurri ezazu mozioa, ez du inolako zerikusirik Ajane elkartearekin. Eta hitz egin aurretik, hau da, besteen ideiekin, ideietaz jabetu garela esan aurretik, ikusi ezazu gure lana zein izan den.
Quique Prada. Eskerrik asko. La verdad que presenciando este debate eztabaida hau ikusita, de calificarlo como de surrealista. Ez dakit behar surrealista dela esango nuke. Oposizioko taldeak hemen gaude eta ematen du gure artean ari garera eztabaidan. Ez dakit esaten hemen arazo badago getxon eta udaleko taldeak ez du ezer esatenik. Talde honi galdetu nahi du gobernuari zer egiteko asmoa duzue nagusiei begira. Imaginatzen du zerbaitetan lanean arituko zaretela. Baina barbada une egokia dau adierazteko gobernuak zer nolako lan hildeak dituen, zer nolako irtenbidea proposatzen dituen. Eskerrik asko. Zuri. Bai, Teresa Escalante. Eskerrik asko, arratsaldeon. Bien, asistimos pleno tras pleno entzuten ditugu hainbat proposamen. Talde popularraren partxeak dira. Oso ikusgarriak dira edabideetara begira eta hala ere, finantzaketaren aldetik eta xehetasunaren aldetik Partidu Popularrak ez du ezer proposatzen. Orain arte bezala, Euskadiko Alderdi Sozialistaren aldetik, gauza bera defenditzen jarraituko dugu. Kontua ez da jubilatuen kokapena edo beir kokapena, guri etzaigu ala iruditzen. Kontua da, hain zuzen ere, Urgul kaleko eraikina egokitzea. Eta alde horretatik, udal taldeari esaten diogu BBK-ko eraikinari buelta bat eman diezaiola eta bere konpromisoa bete. Eta ikus dezala zer nolako prestazioak eskaini behar dituen. Eta gainera, lokalaren propietatea Getxoko udalari eman behar zaiola berriz ere. Bosketara bazten gara arduan. Mozioaren alde. Votos a favor de la moción. Alderdi Popularra. Mozioaren kontra. Jeltzaleok sozialistak EH Bildu estentzioak. Guk etxo eta Ciudadanos beraz bertan bera geratzen da mozioa. Bai, Elena Coria. Jeltzaleen boskaren azalpenak emateko. Bien, arratsaldeon berriro. Hemos votado en contra de esta moción por los siguientes motivos, brevemente. Beno, honegatik egin dugu kontrako bozka. EAJarekin dugun akordioaren arira, aipatu dugu zein izango den pertsona nagusientzako lokalaren kokapena duela 3 urte sortu zen proposamen hau Algortan, eta hain zuzen ere, zerbitzu sozialen, Getxoko udalaren zerbitzu sozialen alorreko babesa du. Juan Bautista Zabala kalean izango da Algortan. Hain zuzen ere, elkarte honi toki bat eskaini zitzaion lokal bat, aldi baterako, behin betiko lokal bat eduki arte. Gogoan izan gainera, diru laguntzak eman zaizkiela, hain zuzen ere, egiten dituzten jarduera guztiak garatzeko, eta oraindik ere kulturako gelak uste zaizkiela Zabalan adibidez. Bigarrenik, Alderdi Popularrak proposatzen duen eraikina ez da irisgarria, ez du igogailurik eta arazoak ditu. Esker, urrengo mozioa partzen gara, 72. puntuan guk udaltaldeak aurkeztuko mozioa osoko bilkuretarako eta gobernu batzarraren bileretarakoak eta laburpena udal web orrialdean argitaratzeko. Paula Miba, zurea hitza. Bai, eskerrik asko alketa jauna, arratsaldeon denoi. Guk Getxo presenta esta moción para la puesta a disposición de las y los getxotarras a través de la web municipal de los extractos de las actas del Pleno y de la Junta de Gobierno del Ayuntamiento de Getxo. Guk taldeak mozioa aurkezten du, eta gainerako taldeek ondo dakitenez, udaleko beharginok eskura ditugu Getxoko udaleko gobernu batzordeak zein osoko bilkurak eginiko akten laburpenak. Hala ere, informazio hori biztanleriarentzat publiko eta irekia izatea nahi dugu. Laburpen horiek urtearen arabera sailkatuta daudenak, udal gobernu organoek hilabete bakoitzen hartutako erabakiak eta erraz eta arinean bilatzea ahalbidetzen dute. Ondorioz, zalantza barik osoko bilkuraren zein gobernu batzordearen akten informazioa eskuragarriagoa zaigu. Laburpenak udal webgunean jartzearen gardentasunekintza esate baterako beste askoren artean gauzatzen dute, adibidez Bilboko udalak eta Barakaldoko udalak.
Akten laburpenak udal webgunean eskuragarri jarriz lortu nahi den helburua informazioa eskuratzea erraztea da. Izan ere, akten arabera bilaketak egin ordez, era zabalagoan eta errazagoan egin ahal izango dira urtearen arabera laburpenak ala osatu bai dira. Eta hau da, fitxategi bakarrean urte horretako hilabete bakoitzen hartuako erabakiak ikusi ahal izango dira. Proposamen honek ez du inolako gasturik eragiten, izan ere laburpenak idatzita eta eskuragarri daude jada zinegotzientzat. Horren bestez, Getxoko udaleko osoko bilkurari ondorengo erabaki proposamena helarazten diogu lehenengoa. Getxoko udaleko gobernu batzordeak zein osoko bilkurak eginiko aktean laburpenak udal webgunearen bitartez Getxotarren esku uztea. Bigarrena, urteko laburpenak osoko bilkuran eta gobernu batzordearen erabakiei agozken urtean bilduko dira. Hirugarrena, aztertzen ari garen erabakia udal sail eskudunei jakinaraztea gauzatu dezaten. Eskerrik asko. Zuri, Amaia Agirre. Arratsaldeon. Gardentasunari buruzko mozioni erantzun bat edo azalpen labur bat eman nahiko nuke. Jakingo duzuen bezala, Getxo estatuko udalerri gardenenen artean dago ITA, nazioarteko gardentasun adierazlaren arabera. Hala ere, gardentasuna eta partaidetzaren arloko helburuetako bat etengabe hobetzea da. Beraz, eskerrik asko zuen aportazioagatik. Jakina baita, arlo hau berria izateaz gain, erabat dinamikoa dela, behin eta berriro aldatzen doa pertsonak bai dira beraien protagonistak. Bestalde, aurreko astean, lehenik udaleko langileei, ondoren lehendakaritzako informazio batzordean politikariei, eta azkenik prentsaurrekoan udalerriko biztanleei gobernu irekiaren, hau da, partaidetzaren, gardentasunaren eta Open Dataren 2015 urteko memoria eta aurtengo ekintzen plana aurkeztu zitzaien. Gardentasunari dagokienez, bi helburu nagusi ditugu. Alde batetik, publizitatea aktiboa lantzea, hau da, ITA eta eudeleko adierazleek eskatzen duten informazioa, baino gehiago eskegitzea webgunean, hiritarrek eskuragarri izan dezaten. Bestetik, informazio hori bilatzen erraza eta ulargarria izatea. Zuen galderari erantzunez, hona hemen data konkretu batzuk. Hasteko dokumentu guztiak urtez eta hilabetez sailkatuak daude. Osoko bilkurai dagokienez, 2015 urtera arte, bertan aurkituko dituzute gai zerrenda, aktak eta audioa. Laburpena eskegitzeko prozesuan ari dira. 2016 urtetik aurrera, bertan zera daukazue gai zerrenda, akta, laburpena eta audioa. Eta gaurtik aurrera, bideo ere izango duzue. Gobernu batzordeak 2016 urte arte aktak bakarrik agertzen dira. Eta laburpenak ere eskegitzeko prozesuan daude. Bukatzeko, nahiko nuke aholku txiki bat eman permititzen balin badia zute. Eskertuko nizueke beste batean horrelako eskakizunak balin badituzue lehendakaritza informazio batzordean egitea. Nire ustetan hori baita tokirik egokiena eta hemen beste motatako gai batzuk ekartzeko. Eskerrik asko. Zuri, beste norbaitek? Eduardo Andrade. Andrade, micrófono más eso. Gracias, señor alcalde. Nosotros vamos a hacer una propuesta. Nik guk abstenitu egingo gara proposamen honen aurrean. Egia esan, gobernuko ekipoak parafernalia bat egin digu, prentsaurreko bat egongo dela esan digu, gardentasuna saldu digu, guretzat ez dago. Egia da, aktak hor zintzilikatuta daudela, jende aurrean, oroar, osoko bilkuretan, gobernu batzordeetan, egindako bileren aktak, eta guri iruditzen zaigu, giza baliabideak edo udal baliabideak gastatzea aktak egiten, eskemak, sintesiak egiten, berbada ez zaigu egokia iruditzen une honetan. Berbada, egiten bada ongi dago, baina guretzat ez da lehentasunezko kontua, eta horregatik abstentzioa bozkatuko dugu. Hola, amiga. Bai, eskerrik asko. Eduardo, no estamos hablando de querer... Eduardo, ez gara ari inolako laburpen berriak jartzea, zau da, eskura ditugu dagoeneko laburpen horiek, eta beraz, PDF-an jarri eta zintzili jartzea da. Beraz, ez da baliabide gehigarririk gastatu behar honetarako, iruditzen zaigu oso gauza erraza dela, dokumentuak egina daude. Beraz, hiritarrek eskura dituzte aktak, eta egia da,
aktak batez beste 50 orrialdekoak dira, beraz, gogora dezagun hori. Aktak oso luzeak dira, eta hor agertzen da zer nolako akordioak hartu diren. Beraz, bai, iruditzen zaigu, laburpenetan askoz errazagoa dela hori informazio hori eskuratzea. Iruditzen zaigu, hori gainera denbora gutxian egingarriagoa zela. Zuri, bai, Amaia Agirre, zure aditzen. Paula, ez dakitu lortu didazun ondo, baina 2016ko laburpenak estraktoak jarritak dituzu. Zentzu horretan, informaziorako. Vale, eskerrik asko. Beraz, bosketara pasatzen gara zuzenean, mozioaren alde. Jeltzalea sozialistak Getxo EH Bildu, Ciudadanos, abstentzioak, Alderdi Popularra, beraz, onetsita geratzen da, mozioa eta hurrengora pasatzen gara. 73. puntuan egin zuzen, guk udaltaldeak aurkeztuako mozioa. Europar Batasunaren eta Turkiaren elkarrekiko akordioaren gainetik iheslarien eskubideei buruzkoa. Susana Andoyo, zure da hitza. Gracias. El pasado martes 8 de marzo, las y los jefes de Estado... Joan den asteartean, martxoak 8, Europar Batasuneko gobernu buruak eta estatu buruak akordio hasiera batera heldu ziren Europar Batasunera heltzen diren migratzaile guztiak, baita asilo eskatzaile siriarrak zein bestelako nazionalitatekoak ere, Turkiara deportatzeko programa abian jartzeko. Hori guztia Turkiaren bidez. Trukean, Europar Batasuneko estatuek Turkian jada finkatuta dauden iheslarien kopuru baliokidea birkokatu beharko dute. Halaber, Turkiako estatuaren alde bestelako neurri ekonomiko eta politikoak ezarri beharko dituzte. Akordio hasierak eragin duen arbuioa, salaketa eta gaitzespena aho batezkoa izan da honako hauen aldetik. Gobernuz kanpoko erakundeak, Nazio Batuen erakundeko goi mandataria, abokatutzaren kontseilu nagusia eta zelanez herritarrak. Gure erakundera entzukizunak akordio hasierak eragindako arbuio salaketa zein gaitzespenarekin bat egitera eta horietara txikitzera behartzen gaitu. Ezin dugu onartu ez itzultzeko printzipio urratzea, Turkia munduko iheslarien esparru erraldoia bilakatzea eta talde kanporatzeak gauzatzea. Akordio hasierak izaera ez morala dauka eta legez kanpokoa da. Eraiki nahi dugun Europa oinarritzen duten balioak zapuzten ditu. Era berean, akordioa gauzatzekotan herritar askok berriz pentsatu beharko dute pertsonen duintasuna aitortzen ez duen eta nazioarteko eskubidea, Genevako konbentzioa naiz giza eskubideen adierazpena errespetatzen ez dituen proiektu baten parten izan nahi duten. Horren bestez, ondorengo erabaki proposamena helarazten dugu. Lehenengoa, Getxoko osoko bilkurak bere arbuioa, salaketa eta gaitzespena adierazten ditu Europar Batasunera heltzen diren migratzaile guztiak, baita asilo eskatzaile siriarrak zein bestelako nazionalitatekoak ere, Turkiara deportatzeko programa abian jartzeko akordio hasieraren aurka. Bigarrena, Getxoko osoko bilkurak Europar Batasunari zein estatukidei pertsonen duintasuna aitortzeko eta nazioarteko eskubidea Genevako konbentzioa naiz giza eskubideen adierazpena errespetatzeko eskatzen die. Hirugarrena, Getxoko osoko bilkurak Europar Batasunari zein estatukidei pertsonen duintasuna eta nazioarteko eskubidea Genevako konbentzioa naiz giza eskubideen adierazpena bere osotasunen betetzea bermatzen duten neurri egokiak hartzeko eta neurri horietan akordio hasiera baliogabetzea barne egonik eskatzen die. Aurre akordio bat da eta dagoeneko akordio bihurtu da. Akordio finko bat da joan den igandetik. Eta hala, asilo eskubidea erail egin da. Europa eta Turkiaren arteko akordioak eragina izango du errefuxiatuen ganean. Errefuxiatuak Europako poblazioaren 2% baino ez dira. Gu ez gara Europar sentitzen, halako gauza gertatzen direnean, halako erabakiak hartzen direnean, horren beste jende hiltzen uzten denean mugetan. Eskerrik asko. Zuri, Antxa Gutierrez. Bai, EH Bildutik nahi dugu aurkeztu emendakin bat. Una enmienda.
Barkatu ustut ere kazetarientzako ez dugula egin. Baina, irakurriko dugu, nahi dugula aldatu, hemen esan den bezala, gauzatu da, dagoeneko, astegun honetan gauzatu da, lotsagarria den neurri edo paktu hau, eta beraz, guk nahi dugu aldatu lehenengo paragrafoa eta laugarren bat ere gehitu. Eta lehenengoan esango genuke. Getxoko osoko bilkurak bere arbulloa, salaketa eta gaitzespena adierazten ditu Europar Batasunera heltzen diren migratzaile guztiak, baita asilo eskatzaile siriarrak zein bestelako nazionalitatekoak ere, Turkiara modu masiboan deportatzeko programa onartzen duen akordioa abian jarri izanagatik. Eta laugarrena izango zen. Getxoko udalak, hala eskatuko balute, ez du inolaz ere parte hartuko modu aktiboan zein pasiboan, Europar Batasuneko estatu eta gobernu buruek adostutako neurriak martxan jartzera bideratutako ekimenetan. Hortaz, ez du babes logistiko, politiko edo juridikorik emango protokolo hori betetzeko. Bai, dakizuenez, zuzenketa baten aurrean gadenez, mozio aurkeztu duen taldeak dauka hitza eta dauka eskumena eta gaitasuna onartzeko zuzenketa hau edo ez onartzeko. Onartua izango balitz, mozio aldatuko litzateke aldaketaren horren arabera, eta bestela geratuko litzateke aurkeztu den moduan. Beraz, Susana, zurea edo zuena da hitza, onartzeko ala ez onartzeko. Aceptamos la enmienda. Beraz, mozio horrela geratzen da. Bai, onartzen dugu emendakina. Aurkeztuko mozio zuzenketaren arabera. Idezkari jauna. Bai. Arantxa Gutierrez. Bai, esan dugun bezala, iragarpenik okerrenak egi bihurtu dira eta deportazio masiboen makineria martxan jarri da dagoeneko. Joan den asteburutik, Europar Batasuneko gobernu buruek martxoaren 8an sinatu zuten akordioa indarrean dago. Horri esker, edo horren erruz, Europar Batasunera heltzen diren migratzaile guztiak, bai asilo eskatzaile siriarrak zein bestelako nazionalitatekoak ere, Turkiara deportatuak izango dira. Ez dute denborari galdu. Deportazioak jada hasi dira eta horregatik asteburu hau gorriz markatu eta agertuko da hurbileko historiaren pasarte beltzen artean. Jada ikusi ahal izan ditugu greziar kanpamenduak ustera behartuak izan diren pertsonen lehen argazkiak. Sufrimendu eta atsekabe irudi horiek gu guztion lotza eragin beharko lukete zalantzari gabe. Gaur, Bruselan sufritu dugu pertsona hauek haien etxetik alde egitera behartzen duten violentzia bera. Haiek bilatu ez duten gerra batek kolpatzen ditu berdin bai batzuk eta besteak. Eta Europak ezin ditu begiak itxi batzuen sufrimenduaren aurrean eta bere mugetatik bota. Arazoa berea ez baliz bezala. Gaur, Europa kolpatua izan da. Azken urteetan Siria, Iran eta beste hainbat herri izaten ari diren moduan. Eta horren erantzule ez datoz itsasotik. Luzuzko hegazkinetan baizik. Beraz, ezin dugu erori islamofobian edo gaitzespen errezetan. Bruselan hildako eta zauritu zein zenitartuekoekin elkartasuna adierazten dugu. Baina aldi berean, benetako bake iraunkor baten alde lan egiten jarraituko dugu. Eta ez dugu onartzen Europa Batasunak Turkiarekin adostutako politika xenofoboa. Eskerrik. Koldo Iturbe. Bai, guk baiezko emango diogu zuen mozioari. Gure alderdiak bai ordezkaritza daukan foroetan eta bai bere jarrera argi azaldu du momentu honetan. Eta horrela esan du Europar Kontseiluan eztabaidatu den akordioa, nazioarteko eta Europako legeriaren kontrakoa dala, babesa eskatzeko eskubideari buruzko legeriaren kontrakoa da, eta oinarrizko eskubideen kartan jasotzen diren batasunaren baloaren kontra dago. Erakundeetako ordezkariei dagokigu
zintzotasun osoz jardutea herritar guztien oinarrizko eskubideen defentsarekiko. Bereziki, azken hilabeteetan, egoera larri eta bidegabea bizi duten errefusiatu eta migratzaileen eskubidei dagokienez. Europear Batasunari, herritargoaren ordezkariak garen aldetik, erakunde eta foro ezberdinetan dagokigu ezbehar humanitario honen aurrean sentitzen duguna eta kezkatzen gaituena adieraztea. Eskatu egiten dugu eta horrela egin dugu tokatu dan foroetan, estatu buruek eta Europear Batasunaren gobernu buruek Turkiako gobernuarekin adostu duten akordioa errefusatzea. Honen bidez, Europear Batasunera iristen diren migratzei guztiak Turkiara itzultzea bilatzen da, babes eske datozen Siriarrak eta beste nazioetako herritarrak ere barne. Akordioa errefusatzea eskatzen dugu oinarrizko eskubideen kartan jasotzen diren baloren kontrako izateaz gain, Europako eta nazioarteko zuzenbidearen kontrakoa delako. Aldi berean, Euskadin erakundeen arteko lan mailan eginiko lana balorean jarri nahi dugu, bertan gobernu maila ezberdinak beren jarduketa eta baliabideak koordinatzen ari diren pertsone errefusiatuei arreta integral eta iraunkorra emateak suposatzen duen erronka zorroztasun eta erantzunkizun osoz kudeatzeko. Eusko Jaurlaritzak ere, Europari buruzko adierazpen instituzionala egin zuen martxoaren 15ean, eta bertan aipaturiko 3 printzipio, 3 konpromiso hauek berreskuratzea eskatzen ditio Europar Batasunari. Elkartasun konpromisoa, alde batetik gerra batetik iesi, muturreko sufrimendu, behar eta larrialdi egoeran daudenei premiaz eta atzerapenik gabe laguntza emateko behar humano eta humanitarioa, ardura konpromisoa, Europaren funtsa pertsona guztien giza eskubideak eta duintasuna defendatzeko ardura onartzea da, ardura horrek dakarren konpromiso instituzionala, politikoa eta soziala onartzea. Eta legezkotasun konpromisoa, Europak nazioarteko zuzenbidea, bete beharra dauka, 1951ko Genevako konbentzioa, giza eskubideen adierazpenaren 14. artikuloa eta Europar Batasunaren oinarrizko eskubideen kartaren 18. artikuloa, Europak nahi bete beharreko arauak dira. Quería poner en valor también, si cabe, lo que ya llevamos haciendo durante tiempo en este ayuntamiento, además de mostrar nuestra postura y nuestra actitud ante esta decisión de la Unión Europea, y recordar que participamos activamente en el grupo de trabajo que se creó para atender esta situación interinstitucional, que trabajamos con entidades que trabajan la cooperación y la ayuda en lugares que sufren crisis humanitarias, que financiamos también las actuaciones que llevan las distintas organizaciones a través de subvenciones desde hace muchos años. Y que además el Ayuntamiento de Getxo no se queda solo en la declaración, sino además ni siquiera en la financiación de los proyectos, sino que además de acciones directas y de ayuda directa hacia las personas, en este caso que buscan refugio, trabajamos la sensibilidad social y también la concienciación de los vecinos y las vecinas. Nosotros teníamos pensado votar a favor de la moción tal como estaba redactada. Guk hasieran idatzita zegoen moduan, idatzita zegoen mozio horri baiezko botua ematen pentsatzen genuen, eta egia esan, islamofobia eta kontoiek behar bada begiezkoak izan daitezke, baina, onargarria iruditzen zaigu. Sino el fin de semana, el viernes o el sábado, ¿no? Ese acuerdo que suavizaba aparentemente la gravedad del anterior, que aunque para efectos viene a ser lo mismo, ¿no? Lehen akordio horren larritasuna pixka bat leundu egiten zela, ez da deportazio masibore. Danimarkan dirua bakarrik eskatzen diete, horrezko hortzako oraindik ez, behar bada iritsiko gara horra. Con el compañero, con el socio, lo que ha hecho Koldo, aparte de las iniciativas y declaraciones institucionales de Junta de Portavoces, etcétera, pues bueno, batzuetan egindako adierazpenen gainean, erakunde arteko mailan egiten dugun lana, uste dut guztiz bateragarriak direla, eta, ondo iruditzen zaigu, mozioa emendakila barne eta aldeko bota emango diogu. Beraz, busketzara, pasatzen gara. Santiago Sain. Bueno, nosotros nos gustaba
la moción original. Y bueno, tenemos que decir que esta situación de los refugiados no es algo nuevo, es algo que se lleva repitiendo a lo largo de la historia. De hecho, hace ya unos 400 años, el bardo Dabón ya dejaba constancia de, más conocido precisamente como William Shakespeare, dejaba constancia en el libro de Tomás Moro, hacía apología a reflexionar a los británicos, invitándoles a ponerse en el lugar de los refugiados y lo humano que sería no acogerles. Pues bien, desde Ciudadanos creemos que el acuerdo sobre refugiados entre la Unión Europea y Turquía no es ni legal ni moral. Hori ez da ez morala, ez legezkoa, eta gure jarrera erabat kontrakoa da. Uste dut Europar Batasuna ahultasun seinaleak ematen ari dela, eta bere arazoa hirugarren herrialde bati pasatzen ari zaila. Ez luke horrela behar. Europar plan bat behar dugu lortu dugun guztia babestuko duena, eta epe motzerako soluziotara ez nuke mugatu behar. Uste dugu soluzioak hiru zutabe nagusi dituela, eta guk ez dugu demagogiarek egin nahi, eta pentsatzen duguna esatea gustatzen zaigu. Mugen erantzuna, lehenengo zutabea litzateke kanpo muga horiek indartzea. Era berean, Turkian dauden kanpo horietan baldintzak hobetu behar dira. Eta beste mekanismo batzuk jarri behar dira gardentasuna eta ekitatea bermatzeko. Frontex eraldatu eta mugak zaintzeko baliabide benetakoa bihurtu behar dugu. Horrela, Europa seguruagoa izango litzateke eta berme hobea litzateke errefuxiatuek harrera duina izan dezaten. Errefuxiatuen bilaketa eta erreskate funtsa bat behar dugu itsasoan gertatzen diren tragediak saiesteko. Bigarren puntua litzateke legezkotasuna. Dublingo erregelamenduak ez du funtzionatzen, onartu beharra dago. Europako Kontseiluak beste asilo arau batzuk onartu behar ditu. Herrialde guztietan berdin aplikatuko direnak. Eta errefuxiatuak banatzeko derrigorrezko kuotak ezarri. Hirugarren puntua mafien kontrako borroka. Europak immigranteak esplotatzen dituzten mafian aurka egin behar luke. Gatazka egoeran dauden zonaldeak egonkortzeko lan egin eta asilo sistema bateratua aplikatu eta garapenerako lankidetza politikaren bitartez migrazioaren kausak hartatu. Baina guk emozionen alde bozkatuko dugu baita urrengoaren alde ere sozialistena. Mi esker. Mi esker, beste norbaitek. Raquel, eskatu zuitza. Bai. Bai, puntu honetan eta 68an Alderdi Popularrak abstentzioa emango du. Lehenik eta behin, espero genuen erretiratu egingo zirela, ze asteburu hontako gailurrean dena modu esanguratsuan aldatu da, ezta? Zeuek ere esan duzue. Batzorde mistoan deklarazio bat adostu zen, eta jarduneko presidenteak, Mariano Rajoyk azaldu zuen, 11 puntuan oinarritutako deklarazio hori, eta hainbat gauza lortu zituen. Eta behin hori lortu zenean Espainiako parlamentuan aurrena eta gero Europakoan, uste dut getxoko zinegotziek ezin dugula askorik ekarpen handirik egin. Beraz, bozketara pasatzen gara, bai, mozioaren alde. Jeltzaleak, sozialistak, getxo, Bildu, Ciudadanos. Abstentzioak, Alderdi Popular, Arasunetzi eta geratzen da mozioa, eta hurrengora pasatzen gara. 74. puntuan jarraitzen dugu guk udal taldeak orzako mozioekin, superportuaren erdialdeko kamingain berriaren eraikiera eta ingurumenaren kontrako eraginak. Kike Prada, zurea hitza. Eskerrik asko. Bueno, paso a exponer los motivos de
Mozionen arrazoiak azaltzera noa. Duela gutxi Bilboko portuko agintaritzak jakitera eman zuen erdiko kai muturra eraikitzeko obra lizitazioaren prozeduraren hasiera. Zierbenagunean dagoen kanpoaldeko portuan superpontua izenez ere ezaguna dena, egingo den obra horrek gure Abran itsasoaren gune zabal bat betetzea eragingo du. Ondorioz, itsasora 1000 metro kubiko material botako dira. Proiektu hau Punta Lucero gunean egineko area erauzketa deritzon proiektuari lotuta zegoen. Horren bitartez, itsasondotik 50 milioi metro kubiko jalkin erauzi nahi dira aipatutako erdiko kai muturraren proiektuan itsasoa betetzeko helburuarekin. Prentsaren bidez jakin dugu portuko agintaritzak Punta Luceroko hegalak egonkortzeko lanak egin nahi dituela, eta material hori kai mutur berri horretarako betetze berriak egiteko erabiliko duela. Dagoeneko jakina da proiektu horretarako aspalditik erabili izan direla hainbat dragatzetatik ateratako materialak, bai abra barnetik, bai itsasadar beratik ere. Hegalak egonkortzeko materialak erabiltzaren asmo berri eta jakina etzen jatorrizko proiektuan aztertu, eta ingurumenaren gaineko eraginaren azterlanetan baztertu egiten zen. Ingurua barberriak ikusita eta proiektu horiek gure ingurumenean dauzkaten eraginak ikusita, ondoko aurkezten diogu osoko bilkurari. Bat, Getxoko udalak Bilboko portuko agintaritzari dagoen informazio guztia eskatzea kai mutur berriko beterilanetarako erabileko diren beste material batzuk erabiltzeko modu berri honi buruz, eta bereziki Punta Luceroko hegalak egonkortzeko obra honetan egin behar dena. Bi, jarduteko modu honek Punta Luceroko area erauzketan izan lezaken eraginari eta haren dimentsioari buruzko informazioa eskatzea. Hiru, portuko agintaritzari galdetzea Punta Luceroko area erauzketako proiektua mantentzen duen, eta hala bada, ura egiteko zein epe aurreikusten diren. Mila esker. Zuri, beste norbaitek, bai, Txeforanda. Arrastión, Ferreiro. La declaración de impacto ambiental del proyecto, del relleno, 50 millones de metros cúbicos... Ingurumenaren gaineko eraginaren azterlanetan, 2013an, irigintza batzordeak eta osoko bilkurak eta izan ziren, eta agintaritzari informazio eskea iritsi zitzaion, eta erantzuna jaso genuen. Eta guk, ez dugu garai hartan onartutako proiektuaren gainean aldaketa ofizialik egon denik. Baina, prentsan agertu den informazioaren ondoren, agintaritzara jo dugu galdetzeko ia, ze ondorio izan litzakeen lan horiek, eta Punta Luceroko kontu horrek, badirudi, konpentsazio bat izango duela, itsasondotik gutxiago atera beharko da, edo ez da, baina oso ondo iruditzen zaigu informazio hori eskatzea, eta alik eta azkarren egingo dugu, beraz, baiezko botoa emango dugu. Eduardo Andrade. Nosotros vamos a votar que no, porque... Guk ezezkoa emango diogu. Ez dugu harremanik ikusten 2012-2013, 2013-tik gizartearen mugimenduak eta polemika handiak egon ziren, baina gero orain hau ekartzea egunkarietan albiste bat atera dalako, ez dut uste gure udalerriari eragin handirik egin dezaiokenik, beraz ez diogu zentzurik ikusten honi. Baina orain, udal talde zarete, eta guk beti nahi izan dugu informazioa, eta zuzenean jo izan dugu agintaritzara, eta oso harrera ona egin digute beti. Eta, proiektua bentsitasun guztiak eman izan dizkigute. Udalak haiengana jotzea baino, zuzenean joko nuke haiengana, eta zuek udal talde modura egiten badin baduzue, hartuko zaituzte eta informazioa emango dizute. Alkatea egitea, berdin zaitze gero niri kontatu beharko dit, nahiago dut lehen eskutik informatu beraz, mozioaren helburua, ez dugu eskatoz bat, hobeto da zuzenean jotzeara eta informazioa eskuratzean. Mila esker. Zuri, Arantxa Gutierrez. Ondo dago informazioa eskatzea, eta eskertuko dugu informazio hori heltzen nenean. Aurrekoetan eskatu dugu informazioa horren inguruan, eta informazioa ekarrita besterik gabe gero Getxoko udalak ez du beste zerarik egin, naiz eta jakin badakigu zuzenean joko duela gure kostaldean eta gure eta
gure kostaldeko fauna eta bizitzan. Zuek esaten duzue prentzan agertutako albistea, baina ez da bakarrik prentzan. Badago publikatuta dagoeneko pliegoak eta hor esaten da, aurre ikusten da lehen fasea 2019an bukatuko dela, hori kamingainena eta 374.000 metro karratuko azalera hartuko diola itsasoari, eta, esaten du, kaia bukatzen denean 6.000 metro karratu azalera izango duela. Eta zifra horiek, nolabait beldurtzekoak dira, ez? Aurreko batean gogoratzen dut, nik aurreko legealdian egon nintzenean, hemen alarmistatzat jo gintuztela olako zerbait ekarri genuenean, ez? Hemen esaten denean gure kostaldea zaindu behar dela, gure paisaia zaindu behar dugula, gure itxasertzea eta holan, batean daukagu hemen aurretik eta hori independentekin nondik hartzen den errelleno edo hori betetzeko erabiliko den area edo harria erabiliko den, hori ere grabea da, eta badakigu astik bere garaian esan zuela, horrek eraginak izan zituela gure faunan zuzenean, eta batzar nagusietan 2010an horren kontra josen gehiengoz, horretaz aparte, jakite horrelako obrak egiten ari dela, itxasoari irabaztea lekua, printzipioz, ikusita gero, ikusi beharko dugu ETB-en badaudela, gure kostaldean sartzen direla, olatuak eta, ez dut alarmista izan nahi, gero esango idazue bai, alarmista naizela. Eta hori gutxi balitz, jartzen da, hori kai muturra horri, osorik aprobetsatuko da, eta aukera emango du proiektu pribatu berria finkatzeko, eta trafiko berriak hartzeko eskarari erantzuteko. Hau da, berriro ere, zelako hori oso lotuta dago, eta hori ere beldurtzekoa da, nolabait sistema produktibo zehatz batekin. Eta hori da, ekartzea merkantziak urrunetik, gero gurean eragina daukatela, eta gero esaten dugu oso merke datozela hortik, eta gainera horrek, ez dakit, alde batetik esaten dugu gurea babestu behar dugula, baina beste aldetik bagaude horrelako azpiegiturak, makroazpiegiturak bultzatzen, ekartzeko kanpotik olako gauzak. Beraz, olako albisteen aurrean, behar bada ez dago momentu honetan, ez dago jendea, ez da mugitzen, behar bada 2013an aurre ikusi zen arrisku hori eta jendea mugitzen zen. Baina horrek ez du esan nahi, jendean mugitzea behar bada ezagutzen ez delako, ez? Hori ondo egongo da, ez bakarrik informazioa izatea zer harriak edo ze area eta ze nondik hartuko den hori guztiaren inguruan, baizik eta ze eredua bultzatzen den eta ze eragina izango duen gure kostaldean. Eta aprobetza dezagun, orain, tailerrak eta egiten ari gerela gure itsas paisaiari buruz, ere azaltzeko zer gertatuko den, edo zer gertatuko litzateken, horrelako itsasoari horrelako lekuak enduta, eta itsasoak benetan berea berreskuratzen saiatzen denean. Eskerrik asko. Esker, beste norbaitek? Kike Prada? Eskerrik asko. La verdad que no esperaba preocuparme hoy aquí con este tema. Ez nuen espero gaur gai honekin kezkatzea, baina egia esan oso kezkatuta nago Alderdi Popularraren jarrera dela eta gai honen aurrean. Gure ustez ingurumenari eragin larriak esor diezazkion arazonen aurrean. Ez dugu guk esaten, azterlanek eurek esaten dute. 2010-2011, 2011an hasi ziren izapide hauek, eta, esatuko sustapen eta ingurumen saiak aurka zeuden. El gobierno español, que casualmente es el Partido Popular. Estamos hablando de un proyecto
proiektu honek azterlanetan eragin larriak izango ditu itsaso ondoan eta faunan eta batez ere gure kostaldean eta gure hondartzetan. Abraren kanpoaldean dauden hondartzak kaltetuak izango liteke Ereaga, besteak beste. Eta modu esanguratsuan gainera hondartzen egonkortasuna ez legoke arriskuan, baina aisialdiko erabilerak bai. Beraz, gerra ditekena da, arkaitze lerro bat izatea eta are guztia horratzean pilatuta. Al menos 8 millones de toneladas de sedimentos jalkin tona kontaminatu sor daitezke sistema negargarri honen bidez eta hor merkurioa, kadmioa, nikela minbizia sortzen duten PCB hoiek hor danak pilatuko lirateke eta gure kostaldeko 100 kilometro karratuetan zabalduko dira. Eta Alderdi Popularra ez daka eskatzen kontu honekin, benetan kezkagarria. Baina posten gara, EH Bilduk behintzat kezka baduela gai honen inguruan, eta eskerrak eman edizkiogu txefori ere bere interesaren gatik. Eta izan ere gure mozioak informazioa eskatzea beste helbururik ez du. Gai honen inguruan, ikusten dugu Getxoko Alderdi Popularrak, gainetik pasatzen ari dela, ezta? Baina Espainiako ingurumen ministerioak egindako aligazioak irakurtzera gonbita egiten diot, sustapen ministerioari, izan ere oso alarmistak dira, izan ere ingurumen ministerioaren jarrera oso kontrakoa zen. Batez ere, hortik altxatuko den merkurio horren gatik, oso kezkagarria. Eta oso kezkagarria oro bat Alderdi Popularraren jarrera. Eta nik, gonbita ingo nieke, azter ditzatela pixkat sakonago ondorio hauek, eta alda dezatela euren jarrera. Mi esker. Andrade. Gracias, alcalde. Vamos, Mi esker, alkate jauna. Nik argi esan dut. Gu, agintaritzari informazio eskatzearen kontra gaude, baina udalak egin dezala, ez da? Zergatik osoko bilkurak, dei egin alkateari informazio hori eskatzeko, egintzazuzuk zer horrek eta lehenago bukatuko dugu, ez da? Zuek osoko bilkurara ekarri nahi izan duzue Punta Luzeroren gai honik 2012an onartu zen tragatu baten gaia. Eta garai hartan bai izan ziren manifestazioak eta konzentrazio popularrak, baina azkena 2012ko urtarrilean izan zen. Eta gai honetan lan egiten zuten erakundeen webguneak ere itxita daude duela 2 urtetik ona. Ez da mugimendurik izan azken urteetan erakunde hauen artean. Ez da sare sozialetan ere, beraz, zertara dator hau orain, ez da? Eta guk ez dugu zereginik kontu honetan. Hemen, superportuarekin lotutako proiektu bada, ez da? Informazioa eskatu dezakegu, baina Bilboko portuaren garapenean alderdi politiko guztiak daude sartuta. Eta orain, ez du zentzurik esateak guri ez gaitulak eskatzen dragatu honen gai hau 2012koa da. Nik zalantzarik banu, zuzenean, hasierak txare deituko nioke telefonoz, eta berak esplikatuko dizu. Ez duzu zertan alkateari eskatu hori egiteko? Zertarako etorri behar da gero alkatea guri informazioa ematera? Beraz, guk, uste dugu mozioak ez daukala zentzu handirik, horregatik ezezko boska emango dugu. Bai, Kike Prada.
En fin, Eduardo, cuanto más hablas, más los tropeas. Eduardo, zenbat eta gehiago hitz egin, orduan eta okerrago uzten duzu. Bai, jakina, 2012ko proiektua da, baina egiteke dago. Eta berriz diot, ze eragin izan dezaken aztertzera joan zaitezen gombita egiten dizut. Benetan eragin kaltegarria izango du gurean. Ikusten dut, hala ere, ez dakizula ezer gaiari buruz, eta urrengoan ikusiko dugu elkar, guk informazioa eskatuko dugu, ikusiko dugu, Getxorentzako mehatxu den hau nola dagoen, ze dudarik gabe udalerri kaltetuena izango da, eta ikusiko dugu. Bitartean, espero dut, daturen bat bilduko duzula gai honen gainean. Gainentzakoak ez du zentzurik. Bosketara partzen gara, mozioaren alde, sozialistak, jeltzaleak, gu Getxo, EH Bildu, Ciudadanos, abstentzioak, kontra, Alderdi Popularra, onetzita. Mozioa eta hurrengora pasatzen gara. 75. puntuan EH Bilduko udal taldeak osoko mozioa, doako lanorduen poltsen aurka. Ibon Rodríguez, zurea da hitza. Bai, alkate jauna. Getxoko udalak eta bere elkarte autonomoek egiten dituzten kontratazio oinarri batzuetan doako lanordu poltsak eskaintzeko eskaria egiten zaie lehian parte hartzen duten enpresei. Hobakuntza bezala aurrek ikusten da aukera hau, eta horren truke puntu batzuk lortzen dituzte enpresek. Horrelako klauzulak edo eskariak langileen eskubideen kontrakoak direla iruditzen zaigu. Bestalde, udalak autoengainatzeko erabiltzen den zerbait dela iruditzen zaigu. Holako eskaintza egiteko enpresak zer egin ohi dute? Prezioa kalkulatzerakoan lanordu guztia kontutan hartu, naiz eta horietariko batzuk gero doako gisa aurkeztu. Egin dezaketen beste gauza bat ere langileei doako lanorduak eskatzea da. Kontratazio edo azpikontratazioaren katean langileak dira azken katebegi prozesuan egin daitezkeen akatz edo gehiegikeria guztia pairatzen dituztenak. Langileen eskubideen kontrako eskaintza da. Udalari dagokio bere herritarren eskubideak bermatzea eta horrelako eskarietan langileen eskubideak urratzeko aukerak zabaltzen dira. Gizarteari oso eredu txarra emanez. Lanak lanzaria, soldata eskatzen du. Ezerezean truke lana eskatzen duena, esklabutza bultzatzen ari da. Lan merkatuaren prekarizazioa eta langileen esplotazioa ahalbidetzen du. Are gehiago, bultzatzen du. Jakina da kudeaketa zuzenaren aldekoa garela, eta ez dugula uste zerbitzuen edo udalak egin behar dituen lanen privatizazioa merkeago eta eragingarriagoa denik. Argi baitago langileen eskubideen eta lan baldintzen kalterako dela. Egoera okerragoan dago kontrata bateko langilea udal langilea baino. Eta ez hori bakarrik esan bezala, ez dugu uste merkeagoa denik udalarentzat. Kudeaketa zuzena, aberazgarriagoa da gizartearentzat, eta banaketa justuago batekin, onurak ez doaz bakar batzuen eskuetara. Zoritxarrez, udal gobernu talde honek kudeaketa pribatuaren aldeko autu nabari egin du. Baina hori pairatzeaz gain, ezin dugu onartu langileen kontrako baldintzak bultzatzen ibiltzea. Beraz, osoko bilkura honi, honako akordioa honetzi dezala proposatzen diogu. Bat, osoko bilkurak adosten du udal kontratu baldintzetan edo esleipen oinarrietan ez dira sekula doako lanordu poltsak eskatuko. Bi, udalak baldintza hori kontuan izango duten kontratuen berrikuspena egingo du langileen eskubideak urratzen ez direla ziurtatzeko eta beharrezkoa baliz kontratua ekonomikoki eguneratzeko. Akordio hau alkateak eta kontratazio zinegotziak betearaziko dute. Eskerrik asko. Bai, zuri. Beste norbaitek? Bai, Iñaki Morrotu. Sí, desde Guk Getxo tenemos una enmienda transaccional a esta moción. Guk Getxon zeharkako zuzenketa bat daukagu. Bai, mira esker. Itzultzaileentzako edo interpretetzako badaukazu testua idatzita, bai. Esker.
irakurtzearekin diogu orduan, bai. La motivación presentada para atender a su finalidad de proteger el derecho de los trabajadores. Bueno, arrazoiketa. Helburua langileen eskubideak babestea da. Eta horretarako alde batetik ayuntamentua konpromiso hartu behar du doako lan orduen poltsa ez erabiltzeko eta bestetik ezezko eman behar dio halako alderdiak barne hartzen dituzten kontratuak luzatzeari. Beraz, eta kontratu horiek lizitatu behar dira halako poltsak eskatu gabe. Bigarren puntuak esaten du. Udalak saiestu egingo du alduen neurrian doako orduen poltsak erabiltzea. Eta halaber, ez du luzatuko halako poltsak sartzen dituzten kontratuak. Bai, onartzen dugu. Onartuta beraz, bigarren puntua horrela geratuko litzateke, aurkezako zuzenketaren arabera jarraitzen dugu eztabaidarekin orduan. Bai, beste norbaitek. Álvaro González. Arratsaldeon. La educación pública apareció hace unos años. Duela gutxi ezagutu genuen hobekuntza ebaluagarrien irudiak eta azken urteotan asko aldatu da. Esleipendunaren proposamena da eta gaur egun kontratazio organoek balioetsi eta puntuatzen dituzte hobekuntza horiek. Berme epe luzeagoak izan daitezke, mantentze epe luzeagoak, ordutegi zabalagoak, epe luzeagoak, hasieran eskatzen diren pertsonen dedikazio handiagoa. Kontua da, nolabait ere hobekuntza horiekin kontratatzaileari ordu gehiago eskaintzen zaizkiola, baina horrek ez du kosterik kontratatzailearentzako, baina bai enpresarentzako. Esleipendun enpresetako langileek ematen dituzte, ordu horiek, zerbitzu horiek, eta gainera kontratu administrazio baten babespean esleitutako kontratu baten barruan gertatzen dira. Era guztietako hobekuntzak erabiltzen direnean, eta kontratuari lotuta daudenean, ezin dira bestelako hobekuntzak sartu, eta honela, lizitatzaileak balio esten du hasierako pleguetan sartzen diren hobekuntzak, eta hobekuntzak gero eskaintzen diren hobekuntzak. Horrek, zerbitzu horiek eskaintzen dituen enpresa onuraren kontra egiten du. Gainera, horrek behartzen du kontratua hobeto aztertzera, eta horren bestez, eskaintzen arteko lehia handiagoa bihurtzen da, eta sektorean gainera, enpresako songi ezagutzen dira elkar, eta horregatik, zehaztu dezakete gutxi gora bera lehiakideen prezioa zein izan daitekeen. Hobekuntzak sartzeko aukera ematen denean, eta gainera horrek kontratazio organoak eman behar ditu, kontratatuek eskaintza kompetitiboak eskaini behar dituzte, eta gainera uko egin behar diete baja arriskutsuei. Kontratazio organoan dago, kontratazio organoa behartuta dago lizitatzaileei hobekuntzak interesgarri egitera. Hau da, erakargarri eta proportzionatuak izan behar dira. Eta ez da desitxuratu behar kontratuak jasotzen duen jarduera eskaintzeko baldintzak. Puntuazioarekin konpromisoa eduki behar da prezioa bakarrik aintzat ezartzeko. Hobekuntzak izan daitezke, mantentze aldiak areagotzea, epeak areagotzea, besteak beste, eta horien helburua da prezioa hartzea, oda eskaintza ekonomikoa hartzea irizpide bakar gisa. Eta horrela, gainera, kontratazio kasu batzuetan, gertatu daiteke hori gertatzea, baina horretara behartuta eintzat ez gaude. Udal teknikari guztiak, eta haiek alkatzen dituztenek, hau da, batzordeek, gobernu autonometako lehendakariek eta bar, nolabait oreka aurkitu behar dute kontratuak erakargarriak izan daitezen, eta azkenik, gobernu talde honek jarrera argia agertu du jarduera pribatuaren alde.
eta zerbitzu horien kudeaketa pribatuaren alde. Haiek bermatzen dute kolaborazio publiko pribatua eta kontratatutako enpresek zerbitzu eraginkorragoak eman ditzaten. Hori ezarri behar dugu, irizpide hori ezarri behar dugu administrazioko erozein jarduerat. Teresa Escalante. Eskerrik asko. Bueno, nuestro voto para esta moción en concreto mozio honetarako kontra bozkatuko dugu. Iruditzen zaigu planteamendua okerra dela. Hau da, salatu nahi da oker Getxoko udola eta esan nahi da zeharka bada ere kontratazioan irregulartasunak sustatzen direla. Iruditzen zaigu udal talde batzuetan susmoa altxatzeko politika hori okerra dela. Une oro saiatzen dira horretan. Hala ere, ados gaude mozioko atal jakin batzuekin. Adibidez, privatizazioa edo zerbitzuen privatizazioak ez du beti eraginkortasun gehiago ekartzen. Eta, hori bai, ez du horren banaketa ekitatiboa ekartzen. Eta ez dugu ahaztu behar, arau esparru jakin baten barruan mugitzen garela, Rajoyen gobernuari esker nolabait esateko, eta hor, ateak irekitzen zaizkio esplotazioari eta laneko prekarietateari. Guk horren aurrean, alderdi sozialistan konpromiso hartu dugu premiazko neurria jartzeko, langile galdu dituzten eskubideak berriz ere martxan jartzeko, eta berriz ere laneko eta gizarte segurantzako ikuskaritza plan bat martxan jartzeko. Eskubide galdera horien aurka egiteko. Beste norbaitek. ¿Alguien más? Iván Rodríguez. Bai, arratsaldeon. Bueno, lehenengo egal laburrago izango dela PSOE-ri erantzuteko edo PSE-ri erantzuteko barkatu. Guk ez dugu esan inolako irregulartasunik ematen denik, Hori izan daiteke legala, baina legalki horrek igortzen duen irudia oso latza da, oso lotsagarria da. Eta legala den guztia ez da etikoa. Hori da esaten duguna. Ero, marko normatiboaz eta erreforma laboralez eta PSE horren inguruan egiten duenaz, ez badugu hitz egiten, ze bakoitza dakan historia eta historia soluzia da. Eta kontratazio zinegotziari erantzunez, nire ustez, zure diskurtsoa ez da ino mantentzen. Batetik, guk ez dugu obariak aipatu. Aipatu dugu obaria zehatz bat. Beste obari guztiak aipatu daitezke, baina obari zehatz bat aipatu dugu. Eta legeak, PPek egindako legeak, edo PSek babestutako legeak beste kasu batzuetan, ematen dituen aukerak izatea, ez du udalari aukera horiek erabiltzea behartzen. Hori udalaren aukera da. Eta udalaren aukera da lan ordu doakoak eskatzea, eta hori obari bezala jartzea. Esaten duzu, ez duzuela nahi, hau subasta bat izatea. Esango diazu. Aber zeinek eskatzen duen doako ordu gehien, edo behintzat topean jarritakoa hori da puntu gehien lortuko dela atal horretatik. Hori ez bada subasta bat, ikusiko dugu. Esaten duzu ez duzuela nahi, prezioa bakarrik irizpidea izatea. Eta zer dira lan ordu doakoak. Ez bada prezioa lurretik botatzea. Esaten duzue, kolaborazion publiko-pribada deitzen diozuen horri, askotan izaten da, diru publikoa esku pribatu gutxietara bideratzea. Baina gauzak argi daude. Azken finean, ikusi behar da, lanaren truke soldata ematen dela. Eta kontratua dagoenean, lanaren truke ordaindu egiten da. Zerbitzuaren truke ordaindu egiten da. Eta pertsonek, langilek egiten duten lana ordaindu egin behar da. Eta enpresek egiten duten lana ordaindu egin behar da. Hori izan barko lizateke printzipio bat. Eta printzipio mugiezin horretatik abiatu gaitezke agian gizarte hobe bat egitera. Baina ez udal batek baloratzen duenean, enpresa batek ematen dion doako lana. Hori, naizta legala izan, esaten duguna, eskatzen duguna, da ez jartzea. Eta hori, obari bezala, nahi duzuen bezala, saldu ezakezue, baina ez da hori. Trampa bat besterik ez da. Zue jakin badakizue, beti, nola edo ala, horren ordaina egiten duena langilea dela. Eskerrik asko. Iñaki Amorortu. Eskerrik asko. En opinión de Guk, la simple denominación de mejora Guken iridiz, hobekuntza tekniko izendatzea lan orduak oparitzeari, iruditzen zaigu gutxienez,
harrigarria, edo, aserretzekoa da. Gu, nola ez, honelako hobekuntza teknikoen kontra gaude, horrek prekarietatea bultzatzen duen ez eta legezkoa izan. Eta aipagarria da, duela gutxi, garbitasun kontratua nola esleitu zen, udal egoitzarako. Proposamena onartu zen, hain zuzen ere, EAJ eta PS Euskadiko Ezkerraren aldeko botoekin. Hor, onartu zen, enpresetako bat prozesutik kanpo uztea, askoz ere prezio baxuagoa eskaini zuelako, eta doako ordu gehien eskaini zituen enpresari eskaini zitzaion, esleitu zitzaion kontratua, 750 ordu baino gehiago eskaini zituen. Nahi zuzen ere, egin behar duguna da, aipatu dudan bezalako kontraesanak saiestu behar ditugu. Gure emendakina oso erraza eta argia iruditzen zaigu, guk animatzen ditugu beste talde politiko guztiak, hori onartzera guken babesa izango dute. Solo por una cuestión. Uste dut mozioan ere esan dudala. Doako orduak, zuk esaten duzun modua, edo kosturik gabeko orduak, dira, ezartzen diren hobekuntza guztiak. Oda, poltsetatik hasita, ordutegia zabaltzeraino, edo mantentze ordu gehiago, edo berme handiagoak. Azken batean, lan hori guztiak pertsonak egiten dituzte, eta pertsonak sartzen dituzte orduak. Beraz, iruditzen zaigu, hobekuntza nahi baditugu, edo lan orduen poltsak denak dira. Zerbitzu kontratuetan, obra kontratuetan edo hornidura kontratuetan. Eskerrik asko. Rodríguez. Zehazterren eta, bueltak eman ditzakezu eta hori ez da horrela. Hori ez da horrela. Zu kontratu batean eskatzen baldin baduzu ordutegi zabalketa bat, enpresak hori kontutan hartuko du eta bere ordutan hori eskainiko du, bere lan prezio ordutan. Eta enpresak eskaini baldin badu beste superficie handiago bat garbitu behar duela esate baterako kontratua berrikusten dira. Baina oso desberdina da udalak ontzat ematzea eta horrengatik puntuak ematea doako lan orduengatik eta horrela azaltzea. Horretaz ari gara. Udalak doako lan orduak eskatzea benetan lotsagarria da eta ematen duen gizarte eredua guztiz lotsagarria da eta prekarietatearen aldekoa ez, bultzatzaile sutsua. Eskerrik asko. Bosketara partzen gara, beraz, mozioaren alde, EH Bildu eta gu getxo, mozioaren kontra, jeltzaleak, sozialistak, alderdi popularra eta Ciudadanos. Beraz, bertan bera geratzen da mozioa eta urrengoa partzen gara, 76. puntuan, EH Bilduko udaltaldeak aurzuako mozioa, algortatik hanka kolektibakiko elkartasuna. Oier, Iturralde. Zerrik asko. 2015ko urriaren 10ean, algortatik hanka kolektiboak manifestazioa dituzuen gure herrian dagoen Guardia Zibilaren kuarteletxaren aurka. Getxostar gehienen nahiek bat egiten zuten deialdiarekin. Izan ere, ezin ulertu jarraitzen dugu gaur egun herri erdian indar armatu Espainiarrak egotea, eta gainera bertako etxe asko eta asko utxik egotea. Baina gatozen arira. Aipatutako manifestazioan, Guardia Zibilaren kuartela aurrean egin zuten geldiunea, eta aurrez aurre esan zieten Guardia Zibilei hemen ez ditugula ez nahi, ez behar. Ez ditugula maite, herri honetan, Getxon zein Euskal Herrian, beldurra, sufrimendua, mehatxuak, tortura, besterik ez dutela eregin. Hilabeteak igaro eta manifestazio hura deitu zuten gazteek izuna jaso dute etxean. Antza denez, Guardia Zibilak grabatu zituen, eta ertzaintzaren laguntza lotsagarriarekin, ez dakigu mozallege lotsagarri eta antidemokratikoaren aplikazioan, edo zuzenean urkijokerien edo inposaketen eraginez, izuna esarri diete. Gertara horren aurrean, Getxoko osoko bilkurak zera adierazten du. Garai berri hauetan, getxostar gehienok Guardia Zibila gure herritik kanpo ikusi nahi dugu. Ez dugu kuartelik gurean nahi. Nahi edatu horren isla da osoko bilkura honen erabakia, eta nahi edatu horren isla izan zen algortatik hanka kolektiboak egin zuen manifestazioa. Jarritako isunak adierazpen askatasunaren kontrako eraso onartezina dira. Arrazoia ez daukanak inposaketa bilatzen du, eta bide hori bilatu du oraingoan Espainiar estatuak. Udal osoko bilkurak elkartasun osoa adierazi nahi die, isuna jaso dituzten gazteei. Udal osoko bilkurak adierazpen askatasunaren defentsan, isuna jaso duten gazteei,
aholkularitza eta laguntza juridikoa emango dizkie haiek hala eskatzen badute. Mozal legea bezala ezagutzen dena antidemokratikotzat jotzen du osoko bilkura honek, eta beraz, bertan bera ustea eskatzen dugu. Eusko Jaurlaritzako herrizengo sailari eta ertzaintzari eskatzen diogu, horrelako zigor lotsagarrietan parte ez hartzea eta alden neurrian lege antidemokratikoen inposizioetan ez laguntzea. Eta azkenik, alkateak akordio honen berri emango dio gutunaren bitartez estatuko gobernu ordezkaritzari, Eusko Jaurlaritzari, ertzaintzari, estatuko gobernuari eta guardia zibilari. Zoritxarrez, ez bakarrik etxon, baita Euskal Herri osoan ere, asko izan dira herri honek guardia zibilaren eskuetatik jasaniz behar izan dituen erasoak, esan bezala, fisikoak, psikologikoak, kasu honetan, izunbidezkoak. Halakorik, gertatuko ez litzatekeen konponbide erraza litzateke, hemen kuartelik ez egotea. Gure esku legoke hori aldarrikatzea, eta hori izan zen zuzen ere, algortatik hanka kolektikoak egin zuena, urriaren 10ean, ara joan eta hemendik ospa egiteko eskatzera joan zirenean. Erantzuna badakigu zein izan den, izuna. Euskal Herria Bilduren nahia argia da. Hemendik joabtea eskatzen ari gara, eta aurrerantzean ere horretan jarretuko dugu, eta ez hori bakarrik, baizik eta lan horretan diharduten kolektibo guztiei gure babes osoa adierazten. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Iñaki Morrotu. Eskerrik asko. Desde guk compartimos que la ley Mordaza Guken ados gaude, mozalegea inkonstituzionala da. Babestu behar diren gure ondasunak, babestu ordez mugimendu sozialen zapalkuntza bultzatzen dute. Batez ere, lege horretan aurkitzen direlako etxaia zigortzeko zuzenbidearen elementuak. Hau da, hiritarren segurtasuna kaltetu aurretik zigorrak ezartzen dira. Prozesuko bermeak erlatibizatuz horretarako. Hala eta guztiz ere, Bilduren mozioan paiztapin batzuk aurkitu ditugu, ez ditugunak oso argi edo haiek bezain argi, eta horregatik abstenitu egingo gara. ¿Alguien más? Santiago Sainz. Eskerrik asko, alkate joana. Guk kontra bozkatuko dugu, oso argi esaten dut. Nik tristea iruditzen zait olako mozioak ikustea, are gehiago Guardia Zibilak ezin badu hemen egon, bere burua babesteko. Guardia Zibila beharrezkoa da, eta mesede handia egiten die Getxotarrei, eta Espainiarrei, eta Espainiari. Guardia Zibilak bere horregatik zin egin du Getxotar guztiak eta Espainiar guztiak babestuko dituela. Espainolak sentitu zeinez, hori berdin zaie. Nahi dutena da beren egitekoarekin betetzea eta bere ohorearekin betetzea. Duela egun batzuk berri bat ikusi genuen, esaten zen Guardia Zibilak Nafarroan salbatu zituela etako preso izandako batzuk, eta gora Guardia Zibila esan zuen haietako batek bila agertu zirenean. Horregatik kontrabotatzen dut. Eskerrik asko. Raquel González, zurea da hitza. Yo me voy a centrar un poco bueno. En ayudar un poco a Ibon, ¿no? Nik Iboni lagunduko diot. Iruditzen zait horre, sufritzen ari dela. Urrian, kolektiboak baimena askatu zuen manifestazio egiteko San Nikolasetik hasi eta Teiaetxe plazaraino. San Nikolasen hasi ziren Getxo antzakira, Teiaetxe plazaraino, metroa dagoen lekuraino. Imaginatzen dut, jakingo zenuela, horixe esan zen batzordean. Eta galdetu zitzaigunean, konfirmatu genuen. Guardia Zibilaren kuartela Bilamoten dago, hau da manifestazioa amaitzen zen lekutik 500 metrotara. Eta horren bestez, hor, baimenei jaramonik ez zitzaien egin. Hau da, ibilbide baterako baimena eskatu zen, eta gero, beti egiten duzuen bezala, nahi izan zenuten egin zenuten. Baina arauak hausten direnean horrek ondorioak ditu. Adibidez, kasu honetan multak iritsi dira, isunak, horrek aurreztu egin aurrezteko aukera izan zuten. Hemen inor ez doa
zuen adierazpen askatasunaren kontra. Hemen lege bat dugu, guztientzat berdina dena, eta hori bete egin behar da bildukoa izan zenez. Horretarako, kuartelaren ateraino joateko baimena eskatu behar izan zenuten. Eta hori ez da zuengan ohikoa. Baina hori egin izan bazenute, orain ez genuen hemen inongo isunik edukiko. Demokrazia horrelakoa da. Baimena ematen da, askatasunez gauzak adierazteko, baina beti legearen arabera. Berriz esango dut, ez dago inor zuen betiko pankarten aurka, zuen abesti monotonoen aurka. Gauzak egin behar diren bezala egiten ikasi behar duzue. Baina hori ez duzue egiten, bestela mozio gabe eta publizitate gabe gelditze zarete. Bai, Teresa Escalante. Mi esker. Bien, nosotros está claro que rechazamos por... Bueno, argi dago guk baztertu egiten dugula, hiritarren segurtasuneko legea, ez da konstituzionala eta rekurritu egingo dugu gainera. Eta bereziki, ez zaizkigu gustatzen prezeptu jakin batzuk segurtasuneko indarrak, segurtasun indarrei, erabakitzeko eta zapalkuntzarako aukera gehiago ematen zaizkie, eta berme juridikoak kaltetzen dira, eta horiek lehen etxi beharko liratezke zuzenbide estatuetan. Hori esan ondoren, herrialde honetan esan behar da eskubideak urratu direla sistematikoki, giza eskubiderik oinarrizkoenak, bizitzarako edo askatasunerako eskubideak. Eta aipatu duzuen garai horretan benetan lotsagarria izan zen EH Bilduk horren inguruan eduki zuen isiltasuna. Esker. Oie, Iturralde. Eskerrik asko. Bueno, aipatzera noa banan-banan. Lehendabizi, galdetu nahi nioke guk alderdiari zeintzu diren onargarri edo ulertu ez dituzten aipamen horiek, abstentzioaren bozka hori justifikatu dezaketenak. Bigarrenik, Santiago hori, zure iritzia hori da, argi dago ez dela gurea. Hirugarrenik, Raquel González alderdi popularreko andereñoari, galdetu nahi nioke, ea nondik atera duen izuna manifestazioaren ibilbideagatik izan zela. Ez baita horrela. Argi eta garbi geratu da, izuna ez dela horregatik. Izuna, jastu diren izun horiek, izan direla Mozal legearen ondorio bat. Mozal legearen ondorio bat, hain zuzen ere, ara joan ziren auzotarrak, ara joan eta beraien iritzia botatzeagatik. Ez manifestatzeagatik, ez ibilbidez kanpo manifestatzeagatik, baizik eta iritzia plazaratzeagatik. Beraz, ez dezagun gauzak nahasi. Eta bide batez erantzungo diot, berak aipatu bai baitu, ara joan ez balira ez leitzatekela isunik egongo, bai, baina ezke ara joateko beharrek izan ez balute, are gutxiago gloriatekela. Hau da, bada ezaera zar bat, euskaraz, txakurra egik amorrua amaiturik dioena. Nolabait ezateko, ara joan behar izan ez balira, isunik ez legoke. Bai, hori da. Besterik ez. Bosketara partzen gara beraz, mozioaren alde, EH Bildu, abstentzioak, jeltzaleak eta guk etxo eta kontra, sozialistak, popularrak eta Ciudadanos. Beraz, bertan behar geratzen da, mozioa hurrengora partzen gara, 76. puntuan EH Bilduko udaltaldeak aurkeztuko mozioa, apirilaren 9ko manifestaldiari atxikimendua. Arantxa Gutierrez. Etengabekoa da emakumeok pairatzen dugun indarkeria. Modu eta forma askotarikoa. Nahikoa da begiak ireki eta inguruari zein komunikabideen albiste izo egitearekin konturatzeko emakumeen aurkako erasoek etenik ez dutela. Indarkeria matxistak forma lasgarriana hartzen du ordea emakumearen erailketa gauzatzen denean. Aurten, eta urteak 3 hilabete betez dituela, emakume bat eraila izan da Euskal Herrian. 14 estatuan. 2015 berriz Euskal Herrian 6 emakume erail zituen indarkeria matxistak. 60 estatuan. Jakin badakigu patriarkatua, dominazioa eta hierarkia oinarri dituen egitura dela. Esklabo eta jabearen logikan oinarrituta.
eta dominazioak irauteko beti darabil indarkeria implizituki. Sexu bereizketa eta hortik eratortzen diren botere harremanak dira egituraren sostengu. Emakumeon aurkako indarkeriak ez du mugarik. Egiturazkoa da. Adierazteko forma eta esparru mota asko ditu. Eta makineria sozial, politiko, kultural, juridiko, ekonomiko eta ideologiko osoan dago presente. Hortaz, erailketa ez da indarkeria matxistaren modu bakarra. Indarkeriak bestelako formak hartu ohi baititu. Irainak, gutxiespenak, ukitu sexualak, hizkuntza matxista. Emakumeok egunero indarkeria matxista modu batean zein bestean pairatzen dugu. Bada, ezin ditugu ahaztu gure herrian gertatutakoak. Besteak beste, iazko udako jaietan gertatutakoak gogora ekarri behar ditugu. Erromon izandako eraso matxistak edo Portuzarreko jaietan izandako eraso sexualak. Ezin ditugu ahaztu ere, prentzan maiz azaltzen diren emakumei emandako tratu txarren albisteak. Getxo sarri ere eskenatoki dutela. Azkenik, ezin ditugu ahazturaren zingirara utzi fadurako emakumen aldageletan topatutako kamarak. Izan ere, gertakari hori guztiak indarkeria matxistaren adierazgarri eta zantzu argiak dira. Guztiak. Zalantza izpiri gabe, erraz antzeman daiteke gaur egungo jendarteak indarkeria matxistaz zipristindurik darraiela, eta horren adibide getxo ere badela. Jomugan emakumeo gaudela. Aitzitik, gero eta ugariagoak dira mugimendu feministek batik bat antolatuta eraso horiei guztiei ematen dieten erantzuna. Kontzientziazio kanpainak, agerraldiak, manifestaldiak. Baina indarkeria mota ezberdinera zuen salaketak jendartearen babesa izateaz gain, ezinbestekoa da erakundeen babes eta eragite konpromiso osoa ere izatea. Horren aritik, eta indarkeria matxista mota guztiak arbuiatzeko asmoz, apirilaren 9an Euskal Herriko mugimendu feministak manifestazio nazionala antolatu du Gasteizen. Horregatik, Getxoko udalbatzari honakoa hau adieraztea eskatzen diogu. Emakumeek 21. mendean pairatzen jarraitzen duten indarkeria salatzea. Bizitza pribatuan zein publikoan emakumeen aurka zuzentzen den indarkeria forma guztiei aurre egin behar zaie eta ezabatu egin behar dira. Indarkerian aurka egiteko konpromisoen erakusgarri Euskal Herriko mugimendu feministak apirilaren 9an Gasteizen egingo duen manifestaldiari atxikimendua adierazten dio. Esker, desde Norbaitek. Muchas gracias. ¿Alguien más desea intervenir? Bai, Susana de Cos. Buenas tardes. Arratsaldeon. Vamos a partir del hecho. Bueno, había puntu... Bai, mikrofona, bai. Había puntu hartuko dugu edozein bortxa, salagarria dela. Edozein gatazka elkarrizketa bidez konpondu behar litzateke. Bortxa fisikoa denean eta bere burua babesteko gai ez den norbaiten gainean egiten denean lotxagarria da. Eta erailketa gertatzen bada beldurgarria. Baina orain badirudi Bilduk ekarri duen emozio hau manifestu feminista batetik hartua dela, esklabuak eta horrelako aipamerak dituelako, ezta? Alderdi popularrean uste dugu bere burua defendatzeko gai ez den gainean egindako edozein bortxari arreta jarri behar zaiola eta lana egin behar dela bai etxeetan, bai eskolatan. Erru guztia ez diogu beti aita estatuari bota behar. Ez dugu ulertzen, getxo, tratutxarrekin lotutako albisteetan hain maiz agertzea. Eta ez gaude, ez dugu uste getxoko emakumeak, inoren ikuspegian daudenik.
noren ikuspegian. Uste dugu, guk edozein bortxa uko egiten diogu eta salatu egiten dugu, baina Bilduren mozioaren alde ez dugu bozkatuko. Zezuek, mugimendu feminista batean oinarritzen zaretea eta hor emakume asko ez gara islatuta ikusten. Susana Andoyo. El movimiento feminista de Euskal Herria ha convocado una manifestación nacional. Euskal Herriko mugimendu feministak manifestazio bat deitu du apirilaren 9-irako, ezta? Zuen bortxak erantzuna izango dute. Helburua da bortxa sexistak salatzea eta hausnarketa bultzatzea bortxa sexistak dituen hainbat adierazpiden gainean. Hainbat kultura, ideologia politiko eta jatorriko emakumeak gehitu egingo zaizkio manifestazio honi. Eta esan beharra dago bortxa hoiek ez direla soilik fisikoak. Guk getxon EH Bilduren mozioaren alde egingo dugu eta apirilaren 9 Gasteizera joteko deia gonbita egiten dizuegu guztioi. Arantxa Gutierrez. Oso harro esaten dugu feminista garela. Oso harro. Eta hau, feminismotik idatzitako mozioa dela. Badakizue, feminismoa da emakumeok eta gizonok berdina garela, pertsona garela esaten duen ideologia erradikal hori, berdina garela. Eta nik ez dakit getxon beste lekuetan, baino gehiagotan sufritzen dugun indarkeria ez duen sufritzen. Baina ziur, hemen, inkluso areto honetan, behin baino gehiagotan, sufritzen dugula violentzia, hizkuntzaren violentzia, behin baino gehiagotan. Mikroviolentziak kontra ere manifestatuko gara apirilaren 9 Gasteizen. Eta Susana Andoiok esan duen moduan, hor egongo gara emakume ezberdinak, leku ezberdinetatik etorrita. Eta guztiok bakarrik esango dugu hori, ez violentziari, ez violentzia matxista horri. Lehen, hasi gara gaur, martxoaren 8an, hemen adostu den adierazpen instituzional baten inguruan hitz egiten. Eta hor, adostuasunez egin zen adierazpen hori. Momentu horretan, EH Bilduk ez zuen apoiatu adierazpen hori gutxi iruditzen zitzaiolako. Iruditzen zitzaion bakarrik zela brindis bat, ez? Brindis al sol esaten dena. Eta berakuk harago joan behar dugulakoan gaude. Eta hemen, udalerri honetan barkatu, hemen, emakumeok leku ezberdinetatik, jatorri ezberdinetakoak, ideologia ezberdinetakoak, esan dugu, ez dugula alako gizarte, alako jendarte matxistarik nahi, eta aldatu nahi dugula. Eta hemendik asko joango gara manifestazio horretara. Gonbidatuta zaudete guztiak joatera. Eta ona etorri gara eskatzera beste arlotan eredugarri den udaletxe honetara etorri gara ere aitzekimendua eskatzera. Ikustea, hemen egiten ari dela, bozeramale batzorde horretan alkate jaunari komentatu nion bezala, hemen mugitzen ari den, berdintasunaren inguruan mugitzen ari den, egiten ari dena, askoz gehiago da adierazpen horretan islatzen dena baino. Eta eskatzen duguna da atzekimendua. Horretara, udal moduan esan dezagun ezetz violentzia matxista guztiei eta nolabait manifestazio horretara joateko deia zabal dezan. Eskerrik asko. Santiago Sainz. Santiago Sainz. Gracias, señora alcalde. Nosotros vamos a apoyar esta moción y nos guk vamos a tomar mozio como un honen pronunciamiento político, un pronunciamiento alde político egingo dugu a eta favor pronuntzamendu politiko gisa hartuko dugu, ezta? Egingo dugu. Gizonen eta emakumeen arteko berdintasunaren alde gaude eta genero bortxaren kontra eta gero LTBI
LGTBI kolektiboaren defentsan, gero aurkeztuko dugun mozioaren arabera ere. Hortik gure pronuntziamentua hemen ematen duguna eta zuen aurrean zabaltzen dugu. Mila esker. Beraz, pasatzen gara, mozioaren alde, EH Bildu, Getxo, Sozialistak eta Ciudadanos, abstentzioak, jeltzaleak kontra, Alderdi Popularra, beraz, onetsita geratzen da mozioa. Eta horrengora pasatzen gara, 70 parkatu, bai, keltzei guren, boska saltzeko, baeko zutxanda. Arratsaldeon berriro, si quiero hacer simplemente una explicación de voto. Bai, nire botuaren azalpena egin nahi nuke. Jakitun gara berdintasun eza dagoela emakumeen eta gizonen artean, eta horren ondorio zuzena dela emakumeen kontrako bortxa. Eta zero tolerantzia daukagula adierazten nahi dugu jokabide hoien aurrean. Mozioaren azalpenaren atalen lehen puntuan esaten denarekin ados gaude. 21. mendean emakumeek jasaten duten violentzia salatzen dugu, eta alor publikoan eta pribatuan egiten den violentziaren kontra gaude. Baina abstenitu egin gara erakunde gisa ez gaudelako ados deialde horrekin, eta modu horretan hainbat mobilizazio deialdiekiko udalak daukan jarrerarekin koherentziaz jokatu nahi dugu. Guk uste dugu Getxoztar bakoitzak erabaki behar duela deialdi horri atxikimentua erakutsi edo ez. Pasatzen gara, 78. puntuan, PS udaldeko PS Euskadiko Ezkerrako udal talde politikoak aurkeztutako mozioa Europar Batasunak eta Turkiak elkarrekin sinatutako akordioa. Teresa Escalante, zurea da hitza. Bien. El pasado martes 8 de marzo, Martxoaren 8an Europako Batasuneko Estatu eta Gobernu buruek akordio hasiera bat lortu zuten Turkiarekin. Herrialde horretatik Europar Batasunera iristen diren migratzaile guztiak, asiloa eskatzen duten siriarrak eta beste nazionalitatekoek barne, Turkiara deportatzeko programa bat abiatzeko. Horren trukean Batasuneko Estatuek Turkian finkatuta dauden siriar errefuxiatuen konpuru bera birkokatuko dituzte, eta Turkiar Estatuaren aldeko beste neurri ekonomiko eta politiko batzuk hartuko dituzte. Getxoko sozialistok uste dugu itun hori berresten baldin bada, Europar Batasunak ez dituela errespetatuko nazioarteko asilo eskubideari buruzko hitzarmenak, eta gainera Europar Batasunaren suntsipena ekarriko lukeela. Euskal Sozialistok ez dugu Europa hori onartzen. Uste dugu ezin dela interes akordio bat egin Turkiarekin errefuxiatuen eta migratzaileen eskubideen truke onartezina deritzogu. PSOen uste dugu Europar Batasuneko Estatu eta Gobernu buruek Bigarren Mundu Gerratik bizi duen krisirik larrienaren aurrean aurre akordio inmoral bat sinatu dutela, eta gainera akordioaren legezkotasuna ez dago oso argi. Komunikabideetan jasotako informazioak berresten baldin badira, akordio honek asilo eskubidea eta giza eskubideei buruzko hainbat nazioarteko hitzarmen urratzen ditu argi eta garbi. PSOek bat egiten du gobernuz kanpoko erakundeen eskaerekin, Nazio Batuen erakundearen errefuxiatuentzako goi komisarioarekin eta giza eskubideen aldeko aktivistekin, Europar Batasunak eta Turkiak itzulketa masiboak egiteko egin duten aurre akordioaren salaketan, gaitzazpenean eta atzera egiteko exigentzian. Gainera, errefuxiatuen krisiari premia azaldu behartzaiola adierazten dugu, giza eskubideak defendatuz, pasabide humanitarioak sortuz, errefuxiatuak errespetuz eta elkartasunez hartuz, eta Europar Batasuneko kideen artean asiloa eskainiz. Horregatik guztiagatik, PSE alderdiko udaltaldeak honako hau aurkeztuko dio udalaren osoko bilkurari. Getxoko udaleko osoko bilkura gaitzetsi egiten du Europar Batasuneko Estatu eta Gobernu buruek Turkiarekin lortutako akordioa. Europar Batasunera iristen diren migratzaile guztiak asiloa eskatzen duten siriarrak eta beste nazionalitate batzuetakoak barne, Turkiara itzultzea barnean hartzen duena. Getxoko udaleko osoko bilkurak Europar Batasunari eta estatukidei exigitzen die erantzun humanitarioa ematea premiaz, errefuxiatuek bizi duten egoera larria dela eta beti ere nazioarteko asilo eskubidea eta giza eskubideak errespetatuz. Ildo horretan, Europar Batasuneko gobernuari eta estatukidei eskatzen die nazioarteko asilo eskubidea eta Europar Batasunak sinatutako giza eskubidei buruzko nazioarteko hitzarmenak errespetatzen ez dituzten akordio, itun, hitzarmen edo ekintza proposamen guztiak
kentzeko. Getxoko udaleko osoko bilkurak pasaje seguru adierazpenarekin bat egiten du. Europa osoko gizarte erakunde sindikatu eta alderdi politiko askok sinatua. Zentzu horretan, Europar Batasunari eta bere estatukidei eskatzen die pasabide humanitarioen sorrera agindu dezatela eta errespetuarekin pertsona horien asiloa ahalbidetu dezatela Europar Batasuneko 28 estatukideen artean. Pixka bat mozioaren testua desfasatuta gelituko zen eta, esan behartzan, matxoaren 15ean, egin zen gailur hortan, Espainiak eskatuta hainbat aldaketa onartu ziren. Ez dugu ahaztu behar, alderdi sozialistak egindako testu batekin joan baitzen, eta parlamentuko talde guztiek ados hauts batez onartua eta Europako Parlamentuak onartua. Hor, saiestu egingo zen, deportazio masiboak egitea, eta ACNURrek fiskalizatutako asilo eskaerak banakakoak egitea. Hori dena, asilo eskatzaileei dagokien legeen errespetuaren barnean. Mi esker. Bai, barkatu. Eusko Alderdi Jeltzaleak guke mozion egin duen eta esan duenaren inguruan eta hori berori berretziz argumentario hori berdina erabiliko du kasu honetan, baina aurkeztu nahi dio Alderdi Sozialistari zerkako emendakin bat 3. puntuari dagokionez. Bai, itzutzeia prest. 3. puntuari dagokionez, hau da egiten digun zergako zuzenketa Alderdi Sozialistari, Getxoko udalak, ondorengo eskatzen die Euskadiko instituzio arteko mailan ezagita dauden administrazioei, pertsona refusiatuak laguntzeko bitarteko guztiak jar ditezen, modu koordinatuan lan egiten jarrai dezatela. Horretarako, beharrezkoa da gaur egun dauden oztopo eta traba guztiak desagertzea, eta laguntzaren kudeak eta erantzunkizunez eta zorroztasunez egitea iraunkorra eta osoa izan dadin. Beraien 3. puntua honengaitik aldatzea. Bai, Alderdi Sozialistei dagokio ezetza edo baietza matzea mai gainean jarretako zuzenketari, beraz, Teresa Escalante, zure da hitza. Consideramos que nuestra respuesta debe ser unánime y, por tanto, aceptamos el punto 3 de la transaccional. Bai, onartzen dugu 3. puntu hori. Onartuta orduan, horrela geratzen da mozioa eta jarraitzen dugu eztabaidarekin. Beste norbaitek? Bosketara pastzen gara orduan. Mozioaren alde, Jeltzalea Sozialistak, Guketxo, EH Bildu, Ciudadanos, abstentzioak Alderdi Popularraren aldetik, beraz, honetzita mozioa eta urrengora partzen gara, inork ez baldin badu itxaskatzen, orain, ez, 79. puntuan, Ciudadanos udaltaldeak aurkeztutako mozioa, LGTBI erkidegoaren babesa. Santiago Zain. Eskerrik asko alkategiena. Bueno, paso a dar lectura de nuestra moción. Mozioa irakurtzera noa. Para la protección del colectivo LGTBI. Exposición de motivos. Zioen azalpena. 2010ean Ban Ki-moonek honako hau esan zuen lesbianen, gaien, bisexualen, transgeneroen eta intersexualen berdintasunari buruzko hitzaldi historikoan. Kontzientziadun gizon eta emakume gisa bereizkeria gaitzesten dugu orokorrean, bereziki sexu orientazioan eta genero identitatean oinarritzen dena, giza eskubideen eta jarrera kulturalen artean tentsioak daudenean, eskubideak gailendu behar dira.
Giza eskubideen batzordearen 2011-17/19 ebazpenak giza eskubidei, sexu orientazioari eta genero identitateari buruzkoak formalki gaitzesten du munduko edozein tokitan gertatzen den sexu orientazioaren edo genero identitatearen ondoriozko edozein indarkeria edo diskriminazio ekintza. Espainian gure konstituzioaren lehenengo tituluaren eta 14. artikuluan honako hau xedatzen da. Espainiarrak legearen arabera berdinak dira eta ezin da inolako bereizkeriarik egin jaiotza, arraza, sexu, erlijio, iritzi naiz bestelako inguruabar edo egoera pertsonal zein sozialak aintzat hartuta. 9.2 artikuluak honako hau dio. Botere publikoi dagokie inguruabar zehatzak sustatzea gizabanakoaren eta berak osatzen dituen taldeen askatasuna eta berdintasuna benetakoak eta eragingarriak izan daitezen. Oztopoak kentzea, horiek haien osotasuna eragotzi edo zailtzen badute, eta herritar guztien parte hartzea erraztea, bai bizitza politikoan, baita ekonomia, kultura eta gizarte bizitzan ere. Estatu mailan LGTB gaztei buruz egin den azken ikerketak 2012koak islatzen du kolektiboa osatzen duten 25 urtetik beherakoen 47%ak indarkeria psikiko eta edo fisiko motaren bat jasan izan duela. Horrez gain, Injuberen txosten batek ziurtatzen duenaren arabera, Espainiako gazten 80%ak aitortzen du homosexualen ganako eta transexualen ganako hitzezko erasoen testigu izan dela. 40% aldiz bazterkeria egoeraren testigu izan da. Eta 20% indarkeria fisikoaren testigu. Are gehiago, barne arazoetako ministerioaren azken datuen arabera, erasotzaile gehienak 30 urtetik beherakoak dira. Hortaz, hezkuntza funtsezko oinarria dela uste dugu, gehiago landu behar dena. Mozio honen bidez, gure babesa adierazi nahi diegu diskriminazio irrazional horren biktimei eta jasandako erasoak salatzera animatu nahi ditugu. Halaber, giza eskubideen defentsarekin konprometituta dauden federazio eta elkarteei gure konpromisoa azaldu nahi diegu. Honako hauek dira erabaki proposamenak. Lehenengoa. Getxoko udalak Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza, hizkuntza politika eta kultura sailari eskatuko dio hezkuntza arloan genero identitatearen eta sexu orientazioaren ondoriozko eskola jazarpenari buruzko protokolo espezifiko bat garatu dezala, errealitate horiek jorratzen dituena. Bigarrena, protokoloaren proposamena Euskadiko Eskola Kontseiluari helaraziko zaio, proposamena landu, zuzendu eta aberastu dezaten. Ondoren, protokoloa Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza, hizkuntza politika eta kultura sailari bidaliko zaio. Hirugarrena eta azkena, protokolori udalerriko hezkuntza zentroei bidaliko zaio, beharrezkotzat jotzen dituzten neurriak arditzaten genero identitatearen eta sexu orientazioaren ondoriozko eskola jazarpeneko kasuetan eta bizikidetza planak osatu ditzaten. Helburua, genero identitatearen eta sexu orientazioaren ondoriozko diskriminazioa prebenitzea da, eta horrela, gure gazten askatasuna eta eskubideak babestea. Bien. Baina hasiko naiz defentsarekin, Bai, 5 minutu luze dituzu egiteko. Vale. Ahora empezando con comentarios en las aulas. Pongámonos un poco en situación. Egoeran jar gaitezen. Si no os aceptan, ¿qué? Buscad a alguien que os acepte. Ez baiz ez duzte onartzen zer, bila ezazue onartuko zaituzten norbait. Que no tengáis confianza con esa persona. Esto lo decía una chica de 17 años, de primero de bachiller. Kontua da ez esatea pertsona horrekin konfiantza izan arte. Hori, 17 urteko neska baten hitzak dira. Alegia, etzarete biktimak bila ezazue onartuko zaituzten norbait. Hitz beldurgarriak dira, pertsona hain gazteak esandakoak. Ezinbestekoa da gure inguruneko arazoei aurre egitea. Lotsa, erruduntasun eta oinarririk gabeko usteen aurka egin behar da hezkuntzan. Eta gazteen garapenaren aurka
politika joango den edo zeren kontra, izan ere gure seme alabak, lagunak dira. Ez gaitezen isilik iratu, ez gaitezen konplize bihurtu. Ez daitezen bakarrik egon. Behar bat esango didazue, kontu hauek ez direla getxokoak. Nik ez dut uste, izan ere udalerri honetan milaka gazte bizi dira eskolara joaten direnak. Iaz, apirilean, eraso homofobo bat izan zan, eta, gazte batek hainbat eraso jasan behar izan zituen, bere bikotekidari musu ematen ari zalako, hemen getxo gertatu zen hori. Eta horregatik, iruditzen zait, egokia dela osoko bilkura honetara ekartzea. Bortxa hori erreala da, kaleetan bizitzen ari gara, eta txostenek hori diote goraka doa. Eta horregatik, emozio hau aurrera ateratzen balin bada, ez da Ciudadanos taldearen, herritarren taldearen arrakasta beti izango, baizik eta udal honena eta bera bosatzen duten alderdi politiko guztiona. Parte baituzue. Mozio hontan. Demokratatzat, bere burua demokratatzat jotzen duen edozein alderdi politikok guztion eskubideak eta askatasunak babestu behar lituzke. Horrek gizartea askoz ere askeagoa eta toleranteagoa egiten baitu. Eta hori edozein koloreren, edozein ideologiaren, edozein silaren gainetik egon behar luke. Mila esker. Zuri. Kode Iturbe. Como no podía ser de otra manera, compartimos totalmente la preocupación. Bai, erabat bat egiten dugu kezka honekin eta Ciudadanos taldearen bozeramaileak aurkezten digunarekin. Baina nik neuk irudipena nuen, horrelako politikak garatzen ari direla erkidego autonomoan. Eta azterketa bat egin dut eta legebiltzarreko jendeari galdera egin ondoren hala adierazi didate. Eta alor horretan esan dezakegu oso aurrerakoiak izan garela eta aurrea hartu diegula Espainiako estatuak garatu dituen politikei. Eta guk gurdiari tiraka aritu garela eta jendeak gehitu egin zaigula. Batez ere, alor horretan lanean ari ziren kolektiboen eskutik egin baitugu lan hori, ez da? Eta haien adostasunarekin lortu da besteak beste historikoki las áreas de empleo y de acción social del gobierno vasco. Mila da bederatzian izatezko bikote baten lehenengo erregistroa sortzen da gazen. Eskondu gabeko bikoten loturak agertuko dira, eta sexu berekoen artekoak ere eta halaber lotura hien hausketak edo zer dela arrazoia aipatzen duen testuarekin. 2002 urtean, Eusko Jaurlaritzak berdindu sortu zuen. Sexu eta genero aniztasunerako informazio eta arreta zerbitzua, lesbianei, gaiei, transexualei eta bisexualei eta haien inguruari zuzendua. Informazio eta arreta eskaintzen dizkie hezkuntza komunitateari, gizarte eragilei eta profesionalei, hedabidei eta gizarteari oroar, homofobia desagerrarazteko helburuz. Gaur egun, aldarte, errespetuz, gehitu eta guztiok elkartekin aritzen da elkarlanean. 2003 urtean, Euskadin izatezko bikoteak arautzen dituen legea onartu zen. 2/2003 legea, baietzaren 7koa. Sexu bereko bikotei adoptatzeko eskubidea eman zidiena eta izatezko bikoten erregistro autonomikoa ezarri zuena. Haren arabera, debekatuta dago familia ereduagatik edo eta sexu orientazioagatik diskriminatzea. 2005 urtean, Euskadin emakumeen eta gizonen berdintasunerako legea onartu zen, 4/2005 legea, otsailaren 18koa, eta haren printzipio orokorren artean tratu berdintasuna ezarri zen. Bermatuta geratzen zelarik, berizkeria egoerak eragin ditzakeen beste ingurua batzuk ere tartean direla eta berizkeria anizkoitza jasaten duten emakumeek naiz emakume taldeek benetan baliatzen dituztela beren oinarrizko eskubideak. Ingurua barro, konako hauek izan ditezke, arraza, kolorea, jatorri etnikoa, hizkuntza, religioa, politikari, edo bestelako gehi buruzko iritziak. Gutxiengo nazional baten kide izatea, ondarea, jaioterria, ezintasuna, adina, sexu joera, edo beste edozein baldintza edo ingurua bar pertsonal edo sozial. 2009ko urtarrian,
Guretzatako ospitalea genero unitatea sortu zen. Osakidetzaren zerbitzu zerrendaren barruan, disiplina anitzeko psikiatras, psikologos, endokrinos eta kirurgialari plastikos osatutako taldea da. 2010 urtean, Eusko Legebiltzarrak legezbesteko proposamena onartu zuen transexualitatea gaixotasun mental gisa despatologizatzearen alde. 2011 urtean, lehenengo lanerako plana onartu egiten da, plan hau hemen dagoena, 2011-2013 urte tarteetan garatuko dana, Eusko Jaurlaritzaren laguntza eta suspendapenarekin, Euskadiko gaien, lesbianen, transen eta bisexualen eskubideak egokiro defendatzeko abiarazi behar diren lehen ekintzak adostu zituenak. 2012 urtean, Eusko Legebiltzarrak pertsona transexualak genero identitateagaitik ez baztertzeari eta hien eskubideak etortzeari buruzko legea onartu zuen. 14/2012 legea ekainaren 28koa. 2013an, lehen aldiz jaso zen Euskal Hezkuntza Sistemarako genero indarkeriaren prebentzioan. Hau zuzenean lotura dauka zuk epatzen duzun hemen protokoloarekin. Hezkuntza sistema hezkidetza eta genero indarkeriaren prebentzioa lantzeko gida plana izenekoaren eskutik. Bai helburu estrategikoetan, bai ekintzetan eta adierazleetan, aniztasun afektibo sexualaren eta familiarraren sustapena jaso zen. Era berean, planaren helburutzat zehaztu zen emakumeen aurkako indarkeria prebenitzea, hautematea eta ari aurre egitea. Baita jatorria, sexismoa duen beste edozer indarkeria ere. Hainbat ekintza, linea eta jasotzen duen dokumentua. 2014 urtean, era berean, sarearen sorrera, Espainiar Estatuaren lesbiana, gay, transexual eta bisexual kolektiboa barruan hartu zuen, tratu berdintasunaren eta diskriminazioarik ezaren lehenengo sarea. Eta 2015 urtean, dekretu bat honetzi du Eusko Jaurlaritzak, 214/2015 dekretua, abenduaren 22koa, sexua berrezartzeko prozesuak iraun artean pertsona transexualek izango duten dokumentazio administratibo egokiari buruz. Guzti hau, aitzindari izanik eta egindako elkarlana balorean jarriz guk abstentzioa emango diogu zuk aipatutako mozio honi eta espero dugu edo uste dugu zu dakartzazun mozio honek ez daukala elkarteen atxikimendua eta guk aipatutako ekintza guztiak gure Jaurlaritzak emandako paso guztiak badaukatela. Mi esker, beste norbaitek, Susana Dekos. Bueno, parece que el protocolo que nos... Badirudi, protokolo hau ekarri digula, hemen gaur Ciudadanos taldeak, LGTBI eta bisexualen kolektiboaren eskubideak babesteko, hau xebera aurkeztu zuen, Fuenlabradan, San Sebastián de los Reyesen, Boadilla de Monten, eta beste udalen batean edo beste. Eta joan den osoko biltzuran ere, esan genuen, gure alderdiak egokitzat jotzen duela, udalerriko bertako hiritarrei eragina sortzen dien kontu eta hitz egitea. Ciudadanoseko zinegotziak izan ere, oso altu jarri du maila izan ere, Nazio Batuen Erakundeko idazkari nagusiaren hitzak aipatu ditu. Lehen ere, esaten zen, alderdi popularren iritziz bizitzarako eskubidea beste guztien gainetik dagoela, eta horregatik edozein arrazoirengatik edozein eratako indarkeriak edo arazoak saihestu behar direla. Era guztietako bazterketa beraz diskriminazioa saihestu behar da. Baina, Ciudadanoseko zinegotziak aipatu duen kontuan ez dut gehiago sakonduko, eta udalak hainbat erakunde aipatu ditu, besteak beste Eusko Jaurlaritzako hainbat sail, eta protokolo bat aurkeztu da beste leku batzuetan, eta beraz guk animatuko dugu kontsulta dezan, hain zuzen ere, berdinen arteko indarkeriaren inguruan ikasgeletarako gida bat aurkeztu zen Eusko EAen, beharrezkotza jozelako, eta gero 2008 urtean dekretu bat sortu zen, 2008, hain zuzen ere ikasleen eskubidei buruzkoa,
EAEko ikastetxetako ikasleei buruzkoa. Ez dut irakurriko eta ez dut laburtuko, 56 orrialde inguru dira, baina esango dizut gida eskuragarri dagoela Hezkuntza Saileko web orrian, eta beraz hori esan da, esango dizuet ez dugula babestuko Ciudadanosen mozioa. ¿Alguien más? Eskerrik asko. Abundando en lo que ha comentado el concejal del Partido Nacionalista Vasco. EAJko zinegotziak esan duenaren hildotik eta hezkuntzaren alorrean sartuta, aipatu behar da estatuko lehen ekimena, hain zuzen ere alor honetan, Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Saila jarri zuela martxan, hain zuzen ere 2012 urtean. Eta hezkidetzarako eta genero indarkeriaren aurkako prebentziorako gida bat da, hain zuzen ere. Plan hori hezkuntza sistemara bideratuta dago, nahitaezko hezkuntzarako, batxilergorako eta bigarren hezkuntzarako, 2013-tik 2017-erako indarraldia du. Eginkizun bat du, hain zuzen ere, hezkidetza landuko duen eskola sistema bat bultzatu nahi du, persona guztiak integratuko dituena, eta estereotipoak baztertuko dituena. Hain zuzen ere, sustatu nahi du genero indarkeria eta sexista ez den lanketa akademiko bat bultzatu nahi du. Eta tarteko sartzen ditu hezkuntza komunitateko eragile guztiak. Hezkidetzaren inguruan irakaslegoa formatzen edo trebatzen du, bestalde aipatzen du beharrezkoa dela eskola mistoa eraldatu eta eskola preventibo bat sortzea, genero indarkerian alorrean, eta prebentzio proiektu integralak bultzatu dituen bat zentrotan, erreferentziarako balio dezaketenak, bestalde hezkidetzako arduradunak izendatu ditu, ikastetxeetan, eta saileko zerbitzu estrategiko bakoitzean, hain zuzen ere. Eta horrekin guztiarekin batera, sistema bat ezarri da, segimendurako eta ebaluaziorako. Gure ekimena ambiziotsuagoa dela iruditzen zaigu, Ciudadanosek aurkeztutakoa baino, eta iruditzen zaigu, beraz, eskola dela funtsezko tokia gizartea eraldatzeko. Baina ez dugula astu behar, gizarteko beste eragile batzuen papera edo eginkizuna. Eta Euskadiko Alderdi Sozialistak martxan jarri zituen ekimenak gora zine ditugu. Oie ditu, Urralde. Bai, berrazo. Bai, gero, lehenengo amaitzen dugu, bozeramalen ronda honekin, eta gero hartzen duzu berrizitza. Guztien iritzia entzun behar dugulako lehen. Bai, oier, zurea ditza. Lehenik eta behin gure harridura adierazien egin genuke, ez genituen Susanak zituen datu horiek, atzerriko hainbat herri aipatu ditu, bertan halako mozioak aurkeztu izan direnak. Ez genekien, eta horregatik gure harridura, nork eta alderdi ultraeskuindar bateko zinegotziak halako mozioa ona ekartzeagatik. Harridura eta aldi berean posa baita ere, bat egiten dugulako mozio honekin. Bat egiten dugu, naiz eta Koldok aipatu izan dituen hainbat eta hainbat lan egin izan direla, inkluso Estatu Espainiaratik baino aurreratuagoak goazela, baina datuek erakusten dute ez dela nahikoa. Ez dela nahikoa, lan hori ere ez dela nahikoa. Aurreratuagoaz, askoz ere lan handiagoa egiten da, baina ez da nahikoa. Horregatik, bat egiten dugu mozionekin, bat egiten dugu esaten denean eskoletan lan handiagoa egin behar dela zentzu honetan, arlo honetan. Ez dugu uste, guk erez, Koldoak aipatu den bezala, kolektibokin hitz egin denik hau plazaratu denean, baina hala ere uste dugu mozio hau babesteko moduko mozio bat dela, eta asko gara, bide batez esan dezaket, asko gara irakasleak bai arreto honetan eta bai etxetik ikusten egongo direnak, irakasleak gure haragietan ikusi izan dugunak, erasoak, halako moduko erasoak ikusi izan ditugunak. Ikusi ditugu eraso horiek eta errealitate hori ezagutzen dugulako iruditzen zaigu ez dela nahikoa egiten, ez dela datuek adierazten dutena baino lan nahikoa egiten, eta horregatik lan gehiago egin behar da zentzu honetan, bai transexualen alde, bai homosexualen alde, transgeneroen alde, ideologia eta sexuazke ideologia horren alde. Eta amaitzeko luzatu nioke galdera bat Susana Deko Sandereari esan baitu nolabait
herrikoak ez diren gaiak, ez direla udal bat zonetarako erre behar, nire galdera da, Alderdi Popularrari, ez ote dagoen transexualik getxon, ez ote dago homosexualik getxon, ez ote dago homosexualik erasorik jasanduenik getxon. Ez dakit, zeu zer erantzuteko daukaten, besterik ez, eskerrik asko. Bai, beste norbaitek, bai, orain bai, Santiago, zurea daitza. Santiago zain. Eskerrik asko, alkate jauna. Bueno, tras haber oído la ronda de todos los portavoces, empezaré por... Entzun dut, txanda oso hau, eta beraz, Koldorekin hasiko naiz. Bai, egia da, Euskadin asko egin dela. Eta gainera oso aurreratuta egon da, beste toki batzuen aldean, Espainiako beste tokietako araudiaren aldean. Baina, beste behin ere, legedia errepikatu duzu, helduentzako egindako legedia hitz egin didazu, eta mozio honetan hitz egiten dugu eskolako aurretaz, adingabeko pertsonetaz. Eta beraz, alde horretatik, iruditzen zait gure legedia autonomikoak hutsune handiak dituela, eta aipatu duzu legedia, beraz nik ere aipatuko dut, eta egia esan, 3/2015 legea, lege horretan aipatzen da sexu nortasuna, baina ez da agertzen genero orientazioa, baina 1/1986 legean, bai aipatzen da, Espainiako lege bat da, eta behar bada aurreratuagoa da, adingabekoen babeserako lege bat da, eta behar bada kopiatu egin beharko genuke Espainian egiten diren gauzak. 2012an, onartu dugu, uste dut aipatu duzula, 14/2012 legea, transexualitate legea, duela gutxi Espainian, Madrilgo Asambladan, onartu da transexualtasun legea, munduko aurreratuena, behar bada, ordua da Espainian egiten denari begiratzeko. Hortik, aparte, gainera, protokolo bat aipatu duzu. Eta okerrezpanago, ikasgeletan genero indarkeriaren aurka lan egiteko protokoloa da. Baina aniztasun afektibo sexuala eta generokoa ez da aipatzen, eta argitalpen honetan, Ministerioaren arabera, Euskal Autonomia Erkidegoan ez dago protokolorik kolektibo horretarako. Beraz, ez dakit hori galdetu diozu, baina iturrietara jo beharko duzenuke. Eta zehazkiago, adingabekoen babeserako legeetara jo beharko zenuke, iruditzen zaigu atzeratuta daudela alderdi horretatik. Eta alderdi popularrari erantzuteko, protokolo hori onartu da zenbait udaletan, Madrilgo komunitatean, baina egia da, protokolo hori ez dela horren zabala eta ez dituela hartzen LGTBI kolektibo osoa, eta honek bai, asko zera aurreratuagoa da. Eta gainera, 2001-2008 dekretuari buruz esan behar da, ez duela ongi ezagutzen irakasleen eta familien alorra. Jendeak ez du ezagutzen alor hori, eta ez du aipatzen nola konpondu pertsona horien arazoa eta familia horien arazoa. Gure hezkuntza sisteman, familiak testu inguru on baten aurkitzen dira, edo aurkitu behar dira, eta ez dute eduki behar beldurrik beren semeengatik, hori da kontua. Eta hori ez da ikusten islatuta EAEko hezkuntza sisteman, ez da Espainian ere ez. Horregatik nahi dugu protokolo hau behar den instantzietara eramatea, han aberastu dadin, eta martxan jar dadin, eta horregatik gaur egungo egoeratik jauzi bat egin dezagun. 2 minutu dituzu hirugarrenean zabiltza, nahi baldin baduzu hurrengo txanda da azkenengo txanda izango litzateke, jarraitzen duzu. Bai. Hemos trabajado este protocolo con diferentes asociaciones. Protokolo hau hainbat elkarterekin batera landu dugu.
Fuenla, Entiente, Fundación Triángulo, Fundación Daniela, eta beste hainbat eta hainbat elkarterekin. Ez duzue esan beharrik ez dugula lanik egin. Zalantza badituzue galdetu guri. Oso garrantzitsua izango litzateke akordio batera iritsi nahi badugu. Adibidez, garrantzitsua izango litzateke ez gauza bat esatea ez badakigu benetan zertaz ari garen. Esan nahi nuke, gainera, badugula legedia, askoz ere aurreratuagoa, baina ez dugu jakin arazoak konpontzen. Eta Galileo Galileik esan zuen moduan, hala ere mugitzen da. Eskerrik asko. Koldo Iturbe. Bueno, no solo he hablado de leyes. Ez dituk legea bakarrik aipatu. Gogorazten dizut legez aparte beste gauza batzuetaz ere hitz egin dudala. Zehazkiago, zuk azaldu duzunaz protokoloan aipatzen duzu hezkidetzarako plan zuzendari bat, hezkuntza sistemarako, eta hori sartuta dago hezkuntza sisteman bertan. Hor, ekintzak garatzen ari dira, zuk zure mozioan azaldu duzun norabide horretan, urte askota, azken urte hauetan. Eta gogorazi nahi dizut, nire lehen hitzaldian esan dudana. Kasu honetan, uste dut oso garrantzitsua dela elkartekin lan egitea. Zuzen ere, eremu horretan lanean dihardutenekin. Aipatu ditudan neurri guztiak adostu eta partekatu egin dira elkarteekin, Euskadiko elkarteekin. Neurri guztiak. Eta neurri guztiek dute elkarteen kolaborazioa eta oniritzia. Azkenik, balioa eman nahi diot, zuzen ere, gaur egun hezkuntza sisteman dagoen gauza bati, berdin du eskolari, ongi ezagutzen duzu, aholkularitzako zerbitzu espezifiko bat da, diskriminazio arazoa dituzten eskoleretarako, edo sexu anistasuna landu nahi duten eskoletarako. Eta ongi dakizun moduan, proiektu horrek arrakasta izan du, irakaslei ematen dien trebakuntzari dagokionez, eta erantzuna eskaini du arazoen aurrean, baina nola ez? Egia da, oier esaten nion bezala, ez ditu behar bada arazo guztiak konpondu, eta asko geldituko da, seguru nago, oraindik ere egiteko. Bosketara partzen gara, beraz, mozioaren alde, Ciudadanos Guk EH Bildu, abstentzioak, Jeltzaleak eta sozialistak, eta kontra Alderdi Popularra. Beraz, honetxita geratzen da mozioa, eta galde eskeekin amaituko genuke osoko bilkura, baldin badaude, hoxe bakizue da momentua, Ibon Rodríguez, zurea daitzen. Bai, alkate jauna, lehenengo esan barri zuet, igual, pizka luzatu naitekela kontestualizatzen, baina nire ustez beharrezkoa da. Azken hilabete hauetan Getxo Kirolaken teknikari baten kontratazio prozesua abian da. Guretzako kontratazio prozesu hori ez da bat ere egokian egin, eta oso susmagarria iruditzen zaigu. Prozesu horretan ez dira gure ustez bete gutxieneko hizkuntz eskakizunak, baina prozesuak erakusten dituen alde ilunez aparte edo gure ustez alde ilunek direnez aparte, prozesuaren fiskalizazioan Getxo Kirolakeko presidenteak izan duen jarrera eta jokabidea gure ustez guztiz salagarria dira. EH Bilduren ustez estatutuek esaten dutenaren kontra behin eta berriro urratu ditu gure eskubideak eta eraberean gure lana oztopatu. Zinegotziok garen heinean egin behar batzuk ditugu eta eskubide batzuk eta Getxo Kirolakeko presidenteak guztiak ukatu dizkigu. Presidentea eta gure arteko desadostasunak argitzeko asmoarekin, hainbat txosten juridiko eskatu izan ditugu Getxo Kirolakeko arteskari kontseiluan. Eta orain arte, beti jaso izan ditugu bi erantzun edo hobezan da erantzun bat bi fazetan. Lehenengo erantzunean presidenteak eskatuko zituela esaten zigun, eta bigarren erantzun batean esaten zigun idazkariari txostenak eskatzeko ahalmen zeukan bakarra alkateari zela, beraz alkateari eskatu bar genizkiola txosten horiek. Azken aurreko batzordean arinago juntzan, eta agindu zigun eskuntz profilaren egokitasunari buruzko txostena eskatuko zuela Euskara zerbitzuetara, baina azken batzordean bere hitzea zuen bete eta esan zigun etzeukala Getxo Kirolakek olako txostenik eskatzeko behar legalik eta beraz ez zuela eskatuko.
Beraz, gu presidentearen aginduari jarraituz, alkateari, zuri, eskatu dizugu zehazki lau txosten. Guzti horiek udal honetako idazkariari edo euskara zerbitzuari eskatzeko eskakizuna eginez. Eta gaur jaso dugu azken orduan zure erantzuna. Eta zure erantzunan esaten diguzu, Getxo Kirolakek nortasun juridiko propioa duenez, bertan eskatu behar ditugula txostena. Beraz, hor sartu gara, holako boroil batean. Getxo Kirolaken esaten digute alkatari eskatzeko, eta alkateak esaten digute Getxo Kirolak eskatzeko. Beraz, nola argituko dugu hau, eta nork eskatu behar ditu txostena. Kontua da Getxo Kirolaken esaten digutela, esan bezala, txostenak alkatari eskatzeko. Eta ezin dugu ahaztu, zu, alkatea izateaz aparte, edo, hobe esan da, alkatea zarelako, Getxo Kirolakeko berezko presidentea zarela. Beraz, galdera zehaztearren, gu jakin nahi dugu lehenengo, nor babesten ditugu gure lana egiteko, kontseilu artezkariko kide bezala izan behar ditugun eskubideak, eta zinegotzion lana ari naz. Nola egin gure fiskalizazio lana presidenteak bere hitza inpostatzen duenean, inolako kontroli gabe, eta estatutuen inguruko desadostasuna dauzenean, ez dakigunean, nork argitzen dizkigun desadostasun horiek. Zer dauka da gobernua kontratazio prozesu honetan eskutatzeko hain jokabide zolagarria izateko. Udal idazkariari gure eskubideak eta eskumenak argitzeko txostena eskatu diezaiokegu guk, ala zure bitartez. Eta zure bitartez bada, nola egin behar da? Egin behar dugu Getxo Kirolakeko artezkari kontseiluan, hori dagoeneko egina dago eta aktietan jasota dago, edo egin behar dugu erregistro bitartez. Eta hori dagoeneko ere egina dago, eta nebaldin baduzu, hemen dauzkat, erregistro zenbaki guztiak. Eta azken galdera eta agian garrantzitsuena, zure erantzuna aldatu eta bidea emango diezu eginiko lau eskabidei, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Bueno, askotan horrelako galderak egiteko erakoan eta testu inguru hori azaltzeko momentuan batek azkarra baldin bada iten du edo aplikatzen du oso sistema aproposa, ezta? Nolabait aurrekari batzuk oinarri bezala jarri eta aurrekari oinarri horien arabera gero ja galderak zuzenean bideratu. Baina nik gaztera esaten den moduan nik nigo la mayor, ezta? Zuk aipatzen duzu, ez aipatu, afirmatu egiten duzu estatutuak vulneratu indirela, afirmatu egiten duzu ukatu dizkizuetela ez dakizen bat, esaten duzu argita garbi presidentea bere hitza inposatzen duela, nik ez dut hori onartuko, hori da zure iritzia, hori da zure ikuspuntua, hori da zure eta horren iritsi eta ikuspuntuaren arabera formulatzen dituzu galderak. Beraz, nik ukatzen baldin badut aurrekari guzti horik, eta ukatzu egiten dut, zen nik uste dut presidentea ez duela estatutuen kontra ju, ez dut presidentea erantzunak eman dituela, hobe daitezkela, hobetu daitezkela, areagotu daitezkela, hori beti. Baina nik argi daukadana da, azken batean Getxo Kirolak, Getxoko udalaren erakunde autonomo badela. Nortasun juridikoa dela, daukala, eta nortasun juridiko eta autonomia horren arabera, baditula bere organoak, baditula bere asesoria juridikoak, baditula ere horren inguruan sortzen diren eztabaida galderak eskakizunak erantzuteko gaitasuna eta zilegitasuna eta bete beharra ere. Orduan, nik esaten dizuena da planteatu galdera guzti hauek Getxo Kirolaken. Ez baldin bazaudete Getxo Kirolaken eman dizueten erantzunarekin konforme, aztertu dezakegu berriz, eta ez baldin badugu akordio batetara llegatzen erantzun horren arira, badaude beste sistema batzu, egiteak eta bar, hori da azken batean sistema administratiboa. Beraz, nik esaten dizuena da, bideratu berriz Getxo Kirolakera, eta aztertuko da berriz zuen eskakizunak. Baina nik uste dut ez nik garbi daukat, ez doala erakunde autonomo baten gainetik jungo, azken batean autonomoa delako. Eta beraz, berriz esaten dizut, planteatu o bideratu, nahi baduzu hitzein dezakegu presidentearekin, eta aztertu berriz. Baina ez dut uste egokia denik, salto hori ematea eta Getxo Kirolatik kanpo jutea, azken batean, Getxo Kirolak
dendokiakin moduan, bada Euskalako bere organoak, eta bere aholkularitza juridikoa, eta bere gaitasuna erantzuteko azken batean. Ez bazaudete konforme emandako erantzunekin, zilegia, errespetagarria da, baina nik ez ditut onartuko aurretik azaldutako planteamendu guzti horiek, ez nator bat horiekin, baina bai esaten dizut, pres nagola, eta ziur nago ere presidentea pres dagola, beraztertzeko eta erantzuna emateko. Galdera zehazteko eta zehaztasun batzuk emateko. Zuk esaten diguzu, egin behar dugun zerbait, egina dagoena. Dagoeneko galdera horiek planteatu ditugu Getxo Kirolaken. Dagoeneko Getxo Kirolaken presidenteak esan digu zein den bere iritzia, eta esan digu nolabaiteko txostena eskatu beharrean zuri eskatu behar dizugula. Eta nire galdera da, zu ez zaude ados, hemen jartzen ditugun, ez dela egin urraketa, ez dela egin estatutuak bete egin direla, nik onartzen dut, guk onartzen dugu, hori dela zeuen jarrera, hori dela presidentaren ikuspuntua eta hori dela zeuen ikuspuntua. Baina argi dagoena ikuspuntu horren inguruko iritsi desberdina daudela, gure ustez hori ez da bete. Nork argitu behar du hori? Hori argitu behar dute udaletxeko idazkaritza zerbitzuek, ze aurretik badago aurreko legealdian, udal honetako idazkariak eginiko txosten batean, eta horretan adibidez aipatzen da, eta zehazten da, Getxo Kirolaken zehazki, Getxo Kirolaken, edo udal erakunde autonomoetan, gauzak zelan egin behar diran, eta horren interpretazioa. Beraz, galdera da, nork emango digu horren interpretazioa, zuk esaten diguzu, egin hau, ez hori egin dugu. Eta hori egin dugunean esan diguzue, joan zaitezte alkataren bila, eta alkatari eskatu hori. Etorri gara alkataren bila, eta esaten diguzue, joan zaitezte hasieraren bila, eta zenbat buelta bamarritugu. Zenbat, nork emango du horri erantzuna. Galdera bakarra da, osea, hainbat zalantza dauzkagu. Idazkariak erantzun ditzake zalantzoiek, bai, ala ez. Galdera erraza da. Ez, galdera ez da ina erraza. Bai, ala ez, idazkariak idazkariak. Lehenik eta behin, eta berriz esaten dut, ez natorrelako bat zuk egindako aurreko azalpenekin. Eta bestaldetik, eskatu dozu alkatearen iritzia. Alkateak badauka gaitasuna, zure eskakizuna idazkariari bideratzeko eta txostena eskatzeko. Badauka gaitasuna, egin dezake. Baina nire iritzia da, Getxo Kirolaken hartu behar direla erabakiak eta erantzunaz hori buruz. Egin baldin bada, eginda dago. Nahi baldin badozue berriz aztertzea nik eskua zabaltzen dizuet. Baina nik uste dut Getxo Kirolak entitate autonoma den heinean erantzuna eman behar duena eta bere erabakiak hartu behar dituela. Hori da nire iritzia eta nire iritziaren arabera hartzen ematen dizuet erantzuna. Beraz, ni prest nago Getxo Kirolako presidentearekin hitz egiteko eta berriz aztertzeko nola erantzun daiteken zuek maigainan jarritako galderei edo eskakizunei. Baina ez nagona prest da Getxo Kirolatik ateratzeko gaia eta idazkariari bideratzeko. Ez duelako hori egokia ikusten. Hori da nire iritzia eta beraz, hortan arituko gara. Agian iritzi hori ez diguzue guri eman behar, baizik eta Getxo Kirolako presidentea, ze bera izan da, bide hori eman diguna. Gu orain arte, honen inguruko zalantza guztiak Getxo Kirolako kontseiluan planteatu ditugu. Guztiak, eta hortik ez dira atera. Eta hortik atera badira, izan da, Getxo Kirolakeko presidente efektiboak hala esan digulako. Beraz, zeuen artean argitu gauzak. Eta ezaiguzue nondik bideratu dezakegu bidea gure eskubideak bermatzeko. Hori da, eskatzen duguna? Argitu zaitezte zuen artean? Argituta dago. Erantzuna gaur goizean bideratu izan da. Gaur goizean idatzit esan dizuet zein den nire iritzia argituta dago. Dago zalantzarik. Horrek esan nahi du, eskatzen baldin badugu Getxo Kirolaken emango zegula txosten horiek. Horrek esan nahi du Getxo Kirolak hartu behar duela bere gain erantzunkizuna gai hori aurre egiteko. Ez dago beltarik. Erantzuna emanda dago. Beste galderarik edo? Bueno, amaitu txatematzen dugu osoko bilkura. Bai, 5 minutuko tartea egiten dugu eta berriz ematen diogu osokidea hitza. Esker. Esan, Pablo.
5 minutu pasatu. Bai, bera egon da osoko bilkura osoan itxoiten eta... Bai, 5 minutu aipatu ditut eta pasauta dira eta hitza hartu nahi duen osokea egon da osoko bilkura itxoiten eta nahiko itxoin du eta nek eskertzen diote azken batean bera diagokio. Ya han pasado los 5 minutos, un vecino quiere tomar la palabra, suya es la palabra, lo único que le pido es 2 cuestiones, una que se identifique con nombres y apellidos, o si viene a título particular o en eta eskatzen dizut mesedez izena bizanak esatea. Y segundo, eta gero zeure izenean edo elkarteren baten izenean otezatu zen. Eta argitu nahi dizut alkateari bakarrik daukazula zuzentzea, ze alderdi politikoek ez daukate erantzuteko modurik. Orduan, nahi izan ezkero, beraiek zerbait esan, itzordu bat eskatu beharko zenuke, ziur nago emango dizutela. Eta eskerrak eman nahi dizkizut osoko bilkura guztia itxaron duzulako. No hay problema. Uno se expresa... Bai, Sarriko Basoren arazoari buruz. Hitz egin nahi dut. Hemen osoko bilkuran hitz egin duzue, bai, lehengo etxeez eta herriaren historia babesteaz. Etxeak 114 urte ditu, Sarriko Basoko Algortako auzoan dagoen triperen etxea esaten zitzaion hori. Eta beste kontu bat ere izan duzue izpide lekuak birgaitu, berreskuratu, nagusientzako, honentzako eta besteentzako. Han 4 solairutako etxe bat dago, 2 bajo, bursal bat ere, neguriko geltokia baino zarragoa da. Eta nik, soluzio bat eskatu nahi nizuek, ez dakite arazo politikoa den, edo, herriak ez nauen angustoko, edo zerbait baute dagon hor, zintut arantzorik kendu, gainetik. Etxeari soluzio bat eman nahi nioke. Ondoko, jendeak reklamazioak egiten dizkit, ondoko etxeetan gauza gertatu dira, gauza asko daude. Bai, ni hor, eustenari naiz, niri itzaitzi xola, baina, familiaz eta ere hitz egin duzue, eta nik ere nahi nuke nire familia baldintza gutxi gora duinetan zaintzea. Es que han pasado los 5 minutos que... Segundo, no me ha dicho el nombre y apellido. Bigarrenik ez duzu zure izena bizenak ez dizkio zu. Aitor Antsoriaga. Aitor, eskerrik asko primero por la paciencia y segundo yo te respondo eskerrik asko pazientziagatik eta azkar erantzungo dizut. Gobernu gisa oso interesatuta gaude zonalde hori garatzeko, Algordaren erdigunean dagoelako eta estrategikoa delako. Badakizu izapidetze administratiboan dagoen proposamen bat egon dela eta hirigintza batzordean ere aurkeztu izan zela proposamen hori eta zain dagoela osoko bilkura hontan nahikoa babes eskuratzeko aurrera inalizateko. Y yo como a mí como alcalde me preocupa también. Bai, aspaldikoa da kontua eta ni hemen aipatu duzu ez da familia baldintzak eta izatea nire etxean paretak beltz daude ezetasunagatik ezin dut gehiago egoerak ikusi egin behar dira. Hor nagoen bakarra naiz ni. Eta sentitzen dut, baina ni handiak ez naute aterako. Ahora te doy mi opinión sobre lo que estáis aquí, ¿no? Orain, iritzia emango dizuet. Herriak jende bat aukeratu du, arazoi irtenbidea emateko, eta hori egin behar da orduan. Herriaren arazoi irtenbidea eman, eta gero bakoitzak euroa bana dezala. Aldo emezela, nahi du emezela. Nik arazo bat bizitzen ari naiz. Tortze zait bizilagun bat, eta esaten dit hau eta bestea.
erratoiak beti egon izan dira, eta bai, jendeak kexa jartzen ditu, urtero kexatzen da, eta nik, irtenbide bat eskatzen dut. De acuerdo. Recogemos, estoy seguro que todos recogemos la reflexión. Uste dut hausnarketa jasotzen dugula denok, eta saiatuko gorela irtenbide bat bilatzen. Mila esker. Mila esker, denoi.